Bueno, orain bai, hasiko gara. Bueno, egunon, gaur aurrekontuen osoko bilkura daukagu. Gogoratu behar dugu Karolinarengan Paula Amieba zinegotziak bozka delegatua duela. Eta EH Bildun aldetik iruz jake abia joan da, bale. Hemen daukagu. Ederto. Bale, behar bada, atea itxi dezakegu osoko bilkurako atea, mesedez. Bale, ederto. Bueno, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Gaur aurrekontuen bilkura, esaten genuen bezala. Puntu bakarra dugu, 180. puntua. 2022 urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. 2022 urterarako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onestea. Sartua dauden erakundeetako bakoitzaren aurrekontuaren xehetasunak azalduta. Gero agertzen dira aurrekontuen laburpena. Bigarrena, erabaki hau jende aurrean jartzea Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriz 15 eguneko epean erabaki hau ematen denetik kontatzen hasita. Epe horretan interesdunek espedientea aztertu eta reklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Egunon, alkate Andrea, eskerrik asko. Datorren urterako aurrekontu orokorra aztertuko dugu gaur, gero eskatuko dugu. Zoritxarrez, pandemia garaia ez da pasatu eta oraindik gure lana eta gure aleginak pandemiaren kontra borrokatzeko biratua izan bar dira, egon bar dira. Zorionez, txerteoek bere lana betetzen dute. Hori esan da, aurrekontuari ekingo dio. 118.347.957.938. Hori da, Getxoko Udal aurrekontu orokorraren zifra 2022ko eta egungo ekitaldiarekiko 9,3%ko igoera egonda. Sahiestezina da aipatzea pandemia eta bere osasun eta sozioekonomikoak diren ondorioak. Hala, kontuan hartu behar da, kutsadura maila oso handia esaten ari da, eta batez ere kontuan hartu behar dugu hori gabonak hasiko direlako. Hala eta guztiz ere, egia da eta egiaztatu egin da, txertoek bere eginkizuna betetzen dutela, eta osasunarengan birusak duen eragina murrizten ari dela. Beraz, esan bezala gure esfortzuak egingo ditugu pandemiaren ondorio negatiboak murrizteko. Hori esan da, egia da, 2021ean zehar, ekonomia hasi egin dela indarrez gainera, eta horrela jarraituko duela aurreikusi dela 2022ko. Hala, 2022ko aurreikuspenak egin dira zerga bilketari dagokionez eta ematen du positiboak eta hobeak izango direla 2022arekin alderatuta. Udal gobernu honek jarraitzen du legegintzaldi plana egikaritzen eta hiru agenden oreka bilatzen du. Soziala, ingurumenekoa eta ekonomikoa. Alkate Andreak esaten duen bezala, pertsona da gure proiektuaren erdigunea, baita gure kudeaketarena ere. Hala, aurrekontu honek nahi du lortu Getxo kohesionatutako udalerria izatea, bai sozialki, bai solidarioki. Ekintzailea izango da Getxo, berritzailea, sortzailea, dinamikoa. Gainera, horrela Getxo konprometituta egongo da ingurumenarekin eta klima aldaketaren aurkako borrokarekin. 2022 urtean, proiektu batzuetan egingo dugu aurrera. Hala, Getxoko apoan egingo dugu aurrera. Eta hori, integratutako jasangarritasunean oinarrituta egongo da. Hau da, orekatua izango da 4 ardatz desberdinetan. Gizarte mailan, ingurumen mailan, maila ekonomikoan eta fisikoan. Gainera, mugikortasun jasangarriaren alde egingo dugu eta zerbitzu berria abiaraziko dugu. Tao Express barne hartuta. Hala, etxebizitza plan berria egingo dugu eta konponbide desberdinak eskainiko ditugu eta gainera etxebizitza ondare publikoa handiagotuko dugu.
Gizarte zerbitzuak bultzatuko dira eta hori egingo da arrakastaz aurre egiteko zahartzearen erronkei, familia aldaketei, berdintasunari eta dibertsitatearen gizarteratze eraginkorrari. Gainera, herritarrei arreta emateko leihatila bakarra bultzatuko da eta estrategia berria bultzatuko da hondakinak kudeatzeko. Hauek dira Getxoko 2022ko aurrekontu orokorraren printzipioak eta mugarri nagusiak. Hauek dira magnitude nagusien zehetasunak. Udala, 89,9 milioi euro. Getxo Kirolak, 9,37 milioi euro. Kulturetxea, 9,04 milioi euro. Udal egoitza, 6,19 milioi euro. Musika eskola, 3,02 milioi euro. Punta Begoña Fundazioa, 430.000 euro. Eta Kirol Portua, 396.000 euro. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eta orain osotariko emendakinak ditugu, beraz beraien debatera pasatuko gara. Hasiko da Elkarrekin Podemos. 10 minutu dituzu. Uribe Basbeia, zeurea hitza. Eskerrik asko. Barkatu, creo que tengo que cambiar esto. Me hace un ruido. Vale, disculpas. Barkatu. Bueno, nosotros hemos presentado una enmienda a la Guk totalidad. osoko emendakina aurkeztu dugu eta gaur aurrekontuen aurka bozkatuko dugu. Ez dut uste agortuko ditudanik 10 minutuak, besteak ere erabiliko ditudalako. Hala ere, gustatuko litzaiguke esatea aurrekontuak testuinguru desberdinan daudela aurrekoarekin alderatuta. Hala, ematen zuen normaltasun berrian geundela eta edukiera murrizketak eta jardueren murrizketak ez ziren berberak alderatuta 2020ko egoerarekin. Izan ere, ospitaleratzeak asko handitu ziren eta 2020an ez genukan txertorik horren aurka egiteko. Horregatik, espero genuen aurrekontuak handizaleagoak izatea eta neurri gehiago aurreikustea gure udalerria kohesionatzeko. Atseginagoa izan dadin Getxo eta hurrengo urteetarako erronkei aurre egiteko. Horrez gain, espero genuen zuzenean kudeatzea arazo nagusiak, Getxoko arazo nagusiak, etxebizitza, gazteria, auzoen arteko desberdintasuna, saltokien itxiera, mugikortasuna, ingurumenaren babesa eta autoen okupazio altua, besteak beste. Gainera, ematen du ez direla gai pandemiaren ondorioak gainditzeko. Hala eta guztiz ere, aurrekontu hauek bai hartzen dituzte barne neurri interesgarri batzuk eta horien inguruan lan egin daiteke, baina guretzat kontserbadoreak dira eta erdibidean geratzen dira eta gobernantza eredu batean oinarritzen dira. Guk partekatzen ez duguna. Egia da gure lehentasunak eta tresnak eta konponbideak desberdinak direla naiz eta arazoak partekatzen ditugun. Hala, guk uste dugu tresnak eta konponbideak desberdinak izan beharko liratekeela. Bai, gaur esango digute gure emendakin partzialak udal gobernuak hartzen dituela barne, baina horrek soilik islatzen du oso kontserbadoreak direla eta erantzun horiek ematen dituztela tresna zehatz batzuekin eta guretzat tresna horiek partzeak besterik ez dituzte jartzen. Gainera, kezkagarria da aurrekontuen inguruan negoziatzen hasi ginenean ospitaleratzeak eta kutsadurak oso txikiak zirelako egungo egoerarekin alderatuta. Egia da ziurgabetasuna zegoela, baina horrez gain ez dagoenez kreditu globala bezalako partidarik, egia da kreditu gehigarrien bidezko aldaketak egin behar izango direla olatu berriari aurre egiteko. Izan ere bere datuak oso kezkagarriak dira momentu honetan. Hori horrela ez izatea nahi dugu, baina aipatu behar dugu eta espero genuen ikasiko genuela gure ikasbideetatik eta aurreikuspen maila handiagoa izango zela eta neurriak aplikatuko zirela pandemiari aurre egiteko eta auzokideen bizitza errazteko fase berri honetan. Egia da, lehenengo Getxoekin ezek
lan egiteko modu bat esarri zuela eta hori errepikatzea nahiko genukeela eta elkarrekin getxotik prest egongo gara horretan lan egiteko eta erantzuleak garenez negoziatu nahi dugu eta eztabaidatu nahi dugu eta horregatik aitortu nahi dugu hurbil egon garela eta ia akordio batera heldu garela. Egia da ereduak eta lehentasunak desberdinak direla, baina gauza batzuetan ados gaudela eta uste dugu horietan oinarrituta aurrera egin dezakegula eta aurka bozkatuko dugun arren puntu horiek nabarmendu nahi ditugu. Ulertzen genuelako elkar. Hala, gardentasuna bultzatzeko eta hori defendatzen dugunez, esan beharra dago, puntu batzuetan iaia heldu ginela akordio batera udal gobernuarekin eta uste du garrantzitsua dela hori esatea. Adibidez, iaia akordio bat lortu genuen hezkuntza publikoari dagokionez. Adibidez, Romon aurre eskola berria eskatzen da eta horretan ados egon ginen iaia. Adibidez, getxobusa heldu behar da eta horren inguruan hitz egin dugu. Adibidez, Nikolas Parkina ireki behar da eta Santa Eugenia kaleko aldameneko kalea atondu behar da, abandonatuta sentitzen direlako. Hala, uste dugu parte hartzea eta gobernantza bertu behar direlako eta adibidez, kultura mahai bat sortu behar da edo haurtzaro eta nerabezaro mahai bat sortu behar da eta bai, badaude txakurrak solte edukitzeko espazioak, baina horren inguruan eztabaidatu behar dugu eta aukerak egon daitezke getxoko epa hobetzeko, ludopatiaren aurka egin behar dugu, eta pas eta bizikidetza kontuak hobetu behar dira, eta beste gai batzuetan ados egon gintezkeen ingurumenaren aldeko laguntza, cohousing, neurri batzuk esarri behar zirela adostu genuen ingurumenari eta klima aldaketari aurre egiteko, adibidez gasolioaren erabilera murriztuz, eta bai, uste dugu konpromiso bat helduko dela, eta utzik dauden etxebizitzak mugiarazteko akordio batera heldu ginen iaia. Egia da, neurri batzuetan ez gaudela ados nola kudeatu diren, baina espazio bat sortu da elkarketarako eta negoziaziorako, eta ez da sortuko negoziazio prozesu honetan, baina beste momentu batzuetan gerta daiteke, buru daiteke eta gure taldetik prest egongo gara hori lantzeko, baina bestalde gobernutik ez daude ados edo ez dute uste beharrezkoa denik bestelako gauza batzuk kudeatzea eta guk horiek defendatzen ditugu. Adibidez, haientzat ez da beharrezkoa dezentralizatzea herritarrei arreta emateko zerbitzuak, denek izan ditzaten zerbitzuak bere egoitzetatik hurbil. Hori oso lagungarri esango litzateke adibidez adinekoentzat. Gainera, eraitziko dute nagusien etxea Romon eta ez dute bestelako prozesurik planteatzen bestelako plataformekin eta adinekoen kolektiboekin definitzeko nola izango litzateke belaunaldi arteko zentro hori. Gainera, ez dira handizaleak etxebizitzaren eremuan eta saltokiak suspertzeko eremuan. Hala, saltoki asko izten dira etengabe gure udalerrian eta guk uste dugu neurri handiagoak behar direla, ez dute neurri eraginkorrik proposatzen LGTBI-fobiaren eremuan. Eta bai, badaude gai garrantzitsu asko, horiek bezalakoak eta bullyinga bezalakoak, eta uste dute ez dutela haiek kudeatu behar. Haientzat ez da beharrezkoa etxebizitza eta energia trantsiziorako bulego bat. Aitzitik, guk uste dugu beharrezkoak izango liratekeela aurrezpen handitzeko, baliabideak hobetzeko, alokairu konponbideak emateko, eta horrelako gauzak saiesteko. Horrez gain, erantzun bat eman ziguten batzordean. Hala, aipatu genuen negoziazio prozesua gure ustez parte hartzaileagoak izan liratekeela. Hau da, aurretiazko faseak egon litezke, legeak batzuk esartzen ditu, baina bestelako batzuk egon litezke aurrekontuei dagokienez eta horietan kontuan har litezke oposizioaren proposamenak eta gainera hori ez da zaila mozio asko eta proposamen asko egin ditugulako beti gai guztien inguruan. Hala eta guztiz ere, horren aurrean gizarte kohesioko zinegotziak esan zuen informazio hori eman algeniola gobernuari eta hortaz ematen du ez zela beharrezkoa gobernuak hori sustatzea eta guk ere aukera genuela hurbiltzeko eta nik proposamen hori kontuan hartuko dut eta ziurazki aipatutako hori jarraituko dugula. Hau da, atea jotzera joango garela. Hala, ondorio gisa lehenengo parte horretan noski, esan beharra daukat egia dela negoziazioa tonu honean egin zela eta esan beharra daukagu noski. Hala, aukera izan dugu gai batzuetan hurbiltzeko nahiz eta ez dugun akordiorik lortu. Hala eta guztiz ere, uste dugu badagoela aukera bat gehiengo absolutua izan arren batera lan egiteko gai batzuetan eta arazo batzuen inguruan adostasunak ditugulako eta herritarren bizitza hobetu aldugulako izan ere, esfortzuak uztartzen baditugu ziurazki emaitza hobeak izango ditugu. Momentuz mahai gainean dagoena ez da nahikoa izan koalizioko alderdi politikoek aurrekontuak edo gure proposamenak onartzeko. Mila esker. Partido Popularrak, Andrade jauna.
Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi. De nuevo nos encontramos Berriro ante el ere, trámite de aprobación de los aurrekontuak presupuestos de onartzeko izapidean gaude. el trámite, Eta horrela esan behar da, izapide bat delako udal honetan. Izapide hutsa. Izapide honetan, zuek ez duzue disimulatzen. Gehiengo absolutua duzue eta beste edozein gauza bezala kudeatuko duzue eta ez dituzue aztertuko oposizioaren ideiak. Eta izapide bat da, esan bezala, islatzen delako, hau da, zuentzat izapide hutsa dira aurrekontuak. Izapide honetan, hau da, aurrekontuetan ez dugu ezer berririk ikusten, ez dugu laguntzarik ikusten, ez dugu aurrerapenik ikusten, besterik gabe zenbatekoak igotzen dituzue eta ahalik eta azkarren pasa nahi duzue goiz hau. Eta ez dituzue aztertzen oposizioaren proposamenak naiz eta herritarrentzat onuragarriak izan daitezkeen. Hala, arrazoia daukagu eta errealitateak arrazoia ematen digu Alderdi Popularreko kideoi. Adibidez, Sin subir los impuestos se puede subir la recaudación. zergak igo gabe bilketa areagotu daiteke eta diru-sarreren kapituluan ikus dezakegu adibidez igotzen direla zuek esaten duzuen bezala diru-sarrerak udalean eta dinamismoa handitu da eta hori ikusten da aurrekontuetan. Kasu honetan ikusten dugu bilketa igotzen dela okupazioari dagokionez, edukiontzien kokapena adibidez 100 baino gehiago, eta oro har, zeharkako zergen ondoriozko bilketa handitzen da 155 baino gehiago, eta tasen kasuan 106 baino gehiago. Hala, Alderdi Popularrak proposamenak egiten ditu eta Madrilen erreferenteak gara, eta egiaztatu egin da Alderdi Popularrak gobernatzen dituen autonomia erkidegoetan aberastasuna sortzen ari dela. Beraz, kontuan hartu zer nolako errezetak ditugun eremu ekonomikoan. Ez da beharrezkoa gure herritarrei OHZ igotzea 1,4. Hori igo duzue zuek izan ere, 1,2 igo zen OHZ eta horrez gain horri gehitu behar zaio katastro balioak igoko direla Bizkaiko Foru Aldundiak hori erabaki duelako eta hori sarriko delako abenduaren 30ean. Benetan, hala argia oso garestia da, gasolioa eta petrolioa oso garestiak dira, eta zergak areagotzen ari zarete, eta zuek Frankenstein gobernua zarete Madrilen, eta kontuan hartuta egoera hori nolakoa den, zergak igoko dizkiezue herritarrei, eta horrez gain, Getxoko herritarrek 50.000 euro ordaindu beharko dituzte TAO sistemaren truke, eta hori ordaindu beharko dute, TAO sistema ordaindu beharko dute, gune batzuetan naiz eta lehen ez zuten ordaindu behar, eta horrela, esan dezakegu, gure herritarrentzat oso zaila izango dela bizitzako gauzako ordaintzea. Hala, 80.000 herritar genituen 2011an. Eta horrek esan nahi zuen, 1.200 euro ordaintzen zuela herritar bakoitzak orain, 77.000 gara, eta 118 milioi euroko aurrekontua daukagu. Eta horrek esan nahi du, herritar bakoitzak 1.500 euro ordaintzen dituela. Hau da, orain dela 10 urte baino 130 gehiago. Eta hori guztia zertarako badirua edukitzeko. Eta soberakinak pilatzeko urtez urte gero aurrekontura sartzen duzue, urtero, eta horrela etengabe egiten duzu 2020an likidatutako azkenengo aurrekontua noski, soberakina oso handia izan zen eta joan den egunean ikusi genuen 2021eko irailera arte aurrekontuaren 160 baino ez duzuela gastatu. Beraz ikusiko dugu zer gertatuko den 2021eko soberakinari dagokionez. Ematen du oso zaila dela zuentzat aurrekontua gastatzea. Mesedez, diru publikoa zergak ordaintzen dituzten pertsonena da. Eta ez bazarete gai, prometitutakoa edo itxemandakoa gastatzeko itzuli herritarrei. Zuen poltsikoan izan nahi duzue dirua eta esfortzua egin beharko zenukete ordaintzen ez dutenenak kobratzeko eta diru hori itzultzeko. Hala, titularra baino ez duzue bilatzen. Hala, zuek esaten duzuen bezala Getxoko aurrekonturik handiena da, eta gauza bera esan zenuten joan den urtean, 2021eko aurrekontuak aurkezterako, baina prentza edo komunikabide batzuek erosten dute ideia hori. Hala, ez duzue ezer esaterik, ez duzue ilusiorik, motivaziorik saltzen. Hala, aurrekontuei esteroideak kentzen badizkiegu, hau da, bai, lursaiak salduko dira, eta mailegu bat eskatu da, 6 milioi euroren truke, hori gabe aurrekontua ez litzateke areagotuko. Eta zuek aipatzen dituzue partida asko, baina
9 milioi eurotan geratuko lirateke aurrekontuak eta horiek ez dira gastatu esan bezala irailerako aurrekontuen 35% besterik ez egoen gastatuta, baina zer hitz ematen duzue diru gehiago bidegorriak egiteko, Uriarte jaunak esan bezala, eta bai, bidegorri bat sortuko da Sugatzarten eta batzuek beste bat jarri nahi dute sarriko bason emendakinen bidez, bidegorriak oso ondo daude, bai, noski, baina hori baino lehen, jarri baino lehen, jakin behar da non bizi garen eta nolakoak diren gure herritarrak. Esan bezala, Getxo sartutako udalerri bat da, eta 77.000 herritar horietatik 47 baino gehiagok, 55 urte baino gehiago ditu, eta batez besteko adina 1,5 igo da. Hala, zuek txirrindula edo bizikleta indartu nahi duzue, baina sistemak esaten du batez besteko erabiltzaileak 18 eta 45 urteko erabiltzaileak direla. Hau da, txirrindula erabiltzen dute 18 eta 45 urteko herritarrek, eta esan bezala biztanle asko 50 urte baino gehiago dituzte, eta non bizi gara udalerri honetan, soilik 6 hilabetez batez besteko temperatura 15 gradu baino gehiagokoa da, eta hortik behera bizikleta zibiltzea zaila da. Eta gainera, 130 egunez urtean batez beste euria egiten du. Eta horrek esan nahi du askotan egiten duela euria. Aurten are gehiago, eta euria dagoenean jendeak ez du bizikleta erabiltzen. Bai, txirrindularik gutxi daude gure udalerrian eta gutxi ateratzen dira euria dagoenean eta hotz itxela egiten duenean. Hala eta guztiz ere zuek indartu nahi duzue bizikleta eta zuek ere ez duzue erabiltzen eta esarete eredugarriak. Hala gero eta auto gehiago ikusten ditut nire alkate anderearentzat erreserbatuta daudena, baina ez daude bizikletarentzako plazak erreserbatuta gure alkate anderearentzat, eta adibidez udaletxe honen inguruan ez dago plazarik erreserbatuta bizikletarentzat. Eta ez daukagu araudiarik horren inguruan, zuek ez duzue hori idatzi nahi. Horrela gatazkak saiestuko genituzke herritarren artean, eta horiek egunero gertatzen dira. Adibidez, ez duzue bidegorrien inguruko heziketa planik bultzatu nahi txirrindula ondo erabiltzeko. Gobernuko taldekidei esan nahi diet txirrindulariek ez dutela bidegorria erabiltzen, errepidea erabiltzen dute. 30 kilometro orduko errepide bat daukagu, baina ez dakit zergatik gastatu nahi duzuen hainbeste diru bidegorrietan oso gutxi erabiltzen direlako, baina egiten badituzue, egin mesedez irizpideak aplikatuz. Batzuk ez daude konektatuta, adibidez, Makaldeta etorbidean. Badaude tarte asko, Getxo 1tik adibidez eta Faduraraino, non ikusten dugun gurutzagune itzela dagoela. Hala zuek obra batzuk egin dituzue eta hala ere bidegorriak ez daude ondo konektatuta. Hala bai, alokairurako bizikletak bai, baina elektrikoak. Funtzionatu behar dute bizikletek eta gainera barik izendunen bidez erabili beharko genituzke. Adibidez, Erretatzu poligonoa bidegorri bat egin nahi da, baina hori egiten bada partzela asko kenduko dira autoentzako gune industrial batean, eta aparkalekuekin jarraituz, bai, partzela kenduko dituzue bertan, baina azterlanik esaten dute aparkaleku gehiago behar direla areetan, eta ez da azterlanik egin behar, Podemosetik esaten duten bezala, inkestetan eta egunero ikustezakegu beharrezkoa dela, algortan beharrezkoa zen, eta adostasuna lortu genuenez gobernu taldearekin, lortu genuen aparkaleku bat egitea algortako erdigunean, eta guk esaten genuen kokapenean egin da, eta areetan guk ere kokapen bat daukagu, kokapen horretan egin da, baina zergatik? Errealitateak diru sarrerek arrazoia ematen digutelako, eta arrazoia daukagu gure proposamenetan, eta eskatzen dizuet mesedez aplikatzeko gure ideiak. Beraz bai, areetako aparkalekua arrakastatsua izango da, eta arrakastatsua izango da Getxo Antzokiako aparkalekua irekitzen denean guk, aparkaleku bat proposatu genuen irekitzeko, ez itxita egoteko. Hala eta guztiz ere, ezuek ondoratu nahi dituzue herritarrak, baita saltokiak ere, izan ere, areetan, egun partzelak kenduko dituzue aparkalekuak, kenduko dituzue mesedeetan bidegorria egingo duzuelako Sugatzarten, gainera, oinezkoentzako kalea izango da kale nagusia, eta obrak egiten dituzue Geltoki plazan. Bide batez, 28 proiektu zeuden, profesionalek egindakoak, eta bai, horiek aurkeztu ziren eta horietan lurperatutako aparkaleku bat sartzen zen, 400 plaza baino gehiagorekin Geltoki plazaren azpian, eta berriki ikusi genuen posible zela aparkalekuak egitea lurpean, baina gobernu taldeari ez zaio gustatzen. Hala, Uriarte jaunak esan bezala, beste puntu bat etxe bizitza da, beti bezala, etxe bizitza plan bat aurkezten duzu eta txiste bat izan behar du, ez da txiste ona. Ez hori ze, txiste horren atzean bai, etxe bizitza plan berria egingo duzuela esaten duzue, baina pertsona askok etxe bizitza bilatzen dute eta ez dute aurkitzen. Bai, ados, gero jarraituko dut etxe bizitzarekin. Eskerrik asko.
Bueno, Diaz Anderea, zeure txanda. Mi esker, alkate Andrea, egunon denori. Bueno, este presupuesto es más alto que nunca. Aurrekontu hau handiagoa da diru sarreretan. Suspertu delako ekonomia, Alderdi Popularreko kideak agian ez zuen Barrio Sesamo ikusten, baina hala da. Joan den urtean, altuenak ziren aurrekontuak ordura arte eta orain altuenak dira orain arte. Hala, ekonomiaren susperraldiak aukera emango digu inbertsioak egiteko eta saiei aurrekontua igotzeko. Horrela, ekintza batzuk finkatuko ditugu eta horiek egin dira Getxo Ekinez programaren barruan. Horrela, aukera izango dugu suspertzeko eta denok aukera izan dezagun krisialditik ateratzeko. Hala, aurrekontuaren gako nagusietako bat da jasangarritasunarena. Hala, inbertsio asko egongo dira hirigintza eraldaketan, eta horrela Getxon mugikortasuna are jasangarriagoa izango da. Jarduketak egiten jarraituko dugu azpiegiturak mantentzeko, energia jasangarritasuna bultzatzeko eta baliabideak ondo erabiltzeko, adibidez, ura ondo erabiltzeko. Adibidez, bide publikoan inbertsioak egingo dira, azpiegiturak mantentzeko, argiteria, estolderia hobetzeko edo ur hornidura hobetzeko eta horretarako 5 milioi euroko inbertsioa egingo da. Ez da soilik inbertitu behar eraikuntza proiektu handitan. Izan ere, oso garrantzitsua da ikusten ez diren eremuetan inbertitzea. Naiz eta ez diren ikusten oso garrantzitsuak dira kalitatezko udalerria eraikitzeko, hobeto kudeatzeko hondakinak eta energia jasangarritasuna bultzatzeko. Horrez gain, garrantzitsua da konpostaje plantan inbertitzea. Horrela, hondakinen tratamendua hobetuko da volumena murriztuz eta kudeaketa gastua murriztuz. Hala, aurrekontu honek proposamen eta pustu irmoa jasotzen du mugikortasun jasangarriaren alde. Bidegorrien sarea finkatuko dugu horretarako eta bai, Alderdi Popularrari gustatzen zaio auto garestietan joatea, baina inbertituko dugu tago gune berrietan. Gainera, nabarmen hobetuko da espazio publikoa. Adibidez, diseinu berria eta berdea egingo da geltoki plazan areetan eta horrela gure herritarrek horretaz gozatuko dute. Aurrentzako parke bat estaliko da eta hobekuntzak egingo dira adibidez kostaldeko pasealekuetan. Eta proiektu horiek proposatu dituzte herritarrek aurrekontu parte hartzaileen bidez. Hala, bigarren ardatza jasangarritasun sozialarena da. Horregatik, elkarlanean jarraituko dugu hirugarren sektorearekin eta elkarteekin. Izan ere hori oso baliotsua da gure udalerrian. Hala, horretarako partida handia dago laugarren kapituluan eta horrela aukera izango dugu proiektuak garatzeko eta proiektu horiek indartuko dute erkidego lana gizarte kohesiorako elementu giltzarri gisa. Pertsona erdigunean jarriko dugu eta hori da gure lehendabiziko helburu bat. Horregatik itun bat sinatu dugu eta koalizio gobernua eusten duen ituna horretan oinarritzen da eta hori egin dugu etengabe pandemian zehar eta aurrekontu hauetan finkatzen da modu desberdinetan. Hala, gai asko daude, adibidez modernizatuko dira ekipoak eta sistema informatikoak eta horrela herritarrei ematen diegun arreta hobetuko da. Hala, aurrekontu parte hartzaileak egin dira gizarte eremuan eta herritarrek eskatu dute aurrekontu handiagoa kontzientzia feminista handitzeko, berdintasun efektiboa lortzeko, berdintasun erreala lortzeko gizonezkoen eta emakumezkoen artean eta gainera susperraldi kulturala eskatzen da. Gainera, fase parte hartzailea eta egikaritzapena aurre ikusten dira. Adibidez, emakumeen etxea egingo da eta argia ikusiko du Benturillena espazioan adibidez. Hala, gizonezkoen eta emakumezkoen arteko berdintasun plana egingo dugu, 5. izango da, eta errefuxiatuen eta migratzaileen plana egingo dugu, eta finkatu egingo da harrera emateko, migratzaile harrera emateko bulegoa. Bereziki garrantzitsua da gure adinikoei harreta ematea, sarte aktiboa indartzea, eta negabeko bakardade egoerak identifikatzea, zaintzaileak babestea, eustea, erkidego zaintzak sustatzea, proiektuak garatzea, menpekotasunen prebentzioan eta hori are garrantzitsuagoa da pandemia garai honetan. Pandemia asko luzatzen ari da eta horrek angustia itzela eragiten die herritarren sektore askori. Horregatik lehenengo aldiz lan egingo dugu tokiko plan batean eta horrek aukera emango digu politika publiko berriak garatzeko. Horrela aukera izango dugu pandemiaren ondorioak arintzeko osasun mentalaren eremuan eta gure eskumenen eremuan eta hori guztia egingo dugu prebentzioaren bidez, hau da menpekotasunak prebenituz. Debemos destacar las importantes Arda sozial horretan kontutan izan behar ditugu inbertsio handiak 1.000.000 eurotik gorakoak udal egoitzan.
mendekotasun egoeran dauden adinekoi laguntzeko egindako lanaren erakusgarri. Gainera, pertsona erdigunean duen arreta eskainiko dugu. Gazteak dira oraina eta etorkizuna. Horregatik aurrekontu hauen bitartez lanean jarraituko dugu haien sormen gaitasuna sustatzen jarraitzeko. Hainbat proiekturen bitartez, era berean emantzipaziorako laguntzak izapidetzen jarraituko dugu, bizi proiektuak gara ditzaten alokairuaren bitartez. Horri lotuta, iraunkortasun soziala, kirolaren, aisiaren, kulturaren bitartez lantzen da. Hoien kudeaketaren bitartez eskaintza ona sortu behar dugu gizagarapenerako baldintzagokiak egon daitezen. Arro gaude gainera getxon apustu egin dugulako nazioarteko lankidetzaren alde. Tokiko arlotik mundu mailako arazoentzarako konponbideak proposatu behar ditugu. Lankidetzako inbertsioa aldetik lan handia egiten dugu eta gainera gure garapeneko JKek egiten dituzte proiektuak potentea dira. Konpromiso hori indartu behar dugu eta mantendu ere bai. Hezkuntza arloan, legegintzaldi hasieratik egin bezala ikusten dugu aurrekontuan jasoten direla mantenimentu proiektu guztiak. Hezkuntza zentroek eskatutakoak. Aurten, eskoletan, 750.000 euro inguru inbertituko ditugu zentzu horretan eta familientzako diru laguntzak ematen jarraituko dugu eskola materiala ordain dezaten. Etxebizitza arloan jarraituko dugu Eusko Jaurlaritzarekin batera, babes publikoko alokairuzko etxebizitza sustatzen. Hala, tokiko ondareari 3.700.000 euroko subsidioa emango diogu eta horri gehitu behar diogu 3 milioi euroko inbertsioa belaunaldi arteko zentroan, Next Generation, Europar funtsen bitartez finantzatuko dena. Aurrekontu hauen bitartez, APOaren hasierako onespena sustatuko dugu, izan ere tresna hori gure herria diseinatzeko egina dago, nahi dugun herria diseinatzeko eta ezinbestekoa da etxebizitza plana garatzen hasteko. Hori jasota dagoelarik gobernu akordioan. Arlo ekonomikoan, Algortak urgun eraikineko obrak sustatzen ari gara, gure adinekoentzako gainera, sormen ekintzailetzaren aldeko lokalak izango ditugu bertan, kirolportuko espazioekin batera. Gainera, zerbitzu pertsonalak sustatzen jarraituko dugu oroar, gure aurrekontua oso landuta dago, udalarlo guztietatik landu da, etorkizunera begirako aurrekontua da, desberdinen arteko akordio oinarri duena, koalizio osatzen dugun bi alderdien adostasunaren oinarri, ibilbide horria izango dugu, eta guk gehiengo absolutua izan arren, alderdi guztiekin negoziatzen saiatu gara. Borondatea agertu dugu, gure lehentasunak aldatzeko, hori guztia adostasuna lortzeko bidean. Alderdi Popularrak dio errealitatetik urrun gaudela. Ez dugula bizilagunen behar izan eta oinarritutako aurrekontua diseinatu eta presentatu dituzten emendakinak, aretako aparkalekuari buruzkoak eta bar jada guk osoko bilkura honetan aurreratutakoak dira, EAJko bozeramaileak zeinik. Zein da realitatea, ez duzuela adostasune bilatu nahi izan, ez duzu negoziatu nahi izan, errentagarriagoa iruditu zaizue politikoki behintzat, osotasunari emendakina aurkeztea. Elkarrekin Podemosekin ez dugu bide bera egin emendakin asko aurkeztu dituzte, luze eztabaidatu dugu, prest egon gara gure lehentasunak aldatzeko, eta 15 emendakin onartu ondoren, kopuru garrantzitsu batekoak gainera, tartean zuentzat akordioa lortzeko garrantzitsunak direlak, erabaki duzue ez duzuela nahi zuek lehentasunezko EAJko proiektua garatzen jarraitu nahi, errentagarriagoa delako politikoki kontu publikoen alde ez egitea. Esan diguzue, osotasunari eskainit aurkeztutako emendakina kenduko duzuela, negoziatzeko presaudetela. Baina azken orduan, dokumentu bat eman diguzue aurrekontutik kanpo akordiotara heltzeko. Eta osotasunari emendakina kenduko diozuela, baina oraindik ere kontrako bozka emango diozuela aurrekontuari. Itzi gabe geratu gara. Uste dugu aurrekontu hau tresna ona izango dela berreskurapenaren bidean. Guztiok batera krisi honetatik atera gaitezen, etorkizunera begira, udalerri jasangarriagoa izan dezagun ingurumenaren aldetik eta gizartearen aldetik. Horregatik ez ditugu osotasunari aurkeztutako emendakina babestu. EH Bildutik, Rodríguez jauna, zebera txanda.
Aurrekontu eztabaida honi nola aurre egin, ezta? Hori da gure buruari egiten diogun lehen galdera. Izan ere, gure ustez, aurrekontuen eztabaidak urteko eztabaidarik garrantzitsuenetarikoa izan beharko luke. Bertan islatzen baitira, edo islatu beharko lirateke, gobernu taldearen lehentasunak, 2022 urtean zer egingo duenaren aurreikuspena. Eta eztabaida berean, oposizioko taldeok gure lehentasunak aurkezten ditugu. Batzuetan, gobernu taldeak aurkezten dituen batzuen parekoak, eta beste batzuetan ez. Eta gauzak horrela beharko lirateke izan, baina gure herri honetan, getxon, gobernu taldeak, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSEek eztabaida hau erabat desitxuratu dute, eta Getxo Berriko propagandarako tresna antzu bat bihurtu dute. Aitzakia teknikoen babespean, oposizioko taldeok egin ditzakegun proposamenak murriztu dituzte era lotzagarri batean. Esaterako, gure ustez, zinegotzion soldatak, konfidantzazko langileon soldatak eta alderdi politikoen diru laguntzak 20% jaitsita, ia 400.000 euro irabaz genezake urtero beste zerbaitetan inbertitzeko. Gure proposamena, dakizuen bezala, hain aurrekontu gitxi eman dio zuen sustapen ekonomiko arloan inbertitzea da. Baina ez, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSEek honen inguruko bozketa saiestu nahi dute, eta ez digute bozkatzen utziko. Agian, euren benetako izaera azalaraztea ez dutelako gustoko. Y tampoco nos permiten, por poner un ejemplo, proponer modelos alternativos. Ez digute uzten, ez da ere bestelako kudeaketa ereduak aurkezten. PSE eta EAJ dire kontratazioaren aurkako tresna nagusienak. Zergatik esate baterako lorezaintza arloan kontratua subkontratatu ordez ez duzu zuzenean zerbitzu eskaintzen. Zan diguzu kontratu batzuk horiek indarrean daudela, baina gero arrazoirik ez duzu ematen kontrakoa dela uste dugula esaten dugunean. Baina gainera ez diguzue gero gainera nahi duguna bozkatzen utziko. Esan bezala, eztabaida hau distortsionatu eginda, eta oposizioari ez diozu hitz egiten utzi nahi gobernatzen ari diren alderdien erosotasunerako. Baina, klaro, zer pentsatuko dugu eztabaida honetaz, bozkatutakoa ez denean gero betetzen. Esate baterako ikusi dugu Getxoko kultur aretoko aurrekontuaren kasuan, kreditu gehigarriarekin finantzatuko dela bertako langileria gastua. Pasaden urtean gauza bera egin zen, aurrekoan ere bai. Getxo kirolaken aurrekontu 1,10 baino gehiagoan aldatu baitzen. Zuek saltzen dizkiguzuen inbertsioak ez dira egiten, eta gero eta ez betetze maila handiagoa dugu. Txakurrentzako parkea ere aurrekontu parte hartzailetan bozkatu zen, eta gero ez dugu ikusi parke hori egin. Bilamonteko kasuan gauza bera, inork ez du ezer gehiagori jakin. Fadurako garagardotegia errezenetik urteak eta oraindik ezer egin gabe. Kale asko berrituko zirela, bai, berrituko dira eta aurrekontutan ez da islatu. Beste kasu askorekin gauza bera gertatu da. Eta hori da gakoa. Eta erantzuna, gure ustez, behintzat, herritarrekiko zintzotasunez izan behar da. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSEek ezarri nahi dizkiguten mugen gainetik, zintzo lan eginez, eta herria hobetzeko borondate zintzo eta arduratsuarekin. Eta zergaitik ez dugu aurkeztu osoko zuzenketarik. Egia esateko egungo egoeran ez diogu erabilgarritasun handirik ikusten. Edonork argi du oso eredu desberdinak direla gobernu taldearena eta gurea. Gure zuzenketak argi uzten dute ez direla hauek gure aurrekontuak, eta lehen urratz batean nola aldatuko genituzkeguk. Baina politikariok, batez ere herrietan ari garen politikariok, jendearen bizitza hobetzeko gaude. Alegin horretan tematiak izan behar gara. Aurrez aurre beti ezetza izan arren tematiak izan behar gara. Eta horrela aritu gara. Eta ez dugu osoko zuzenketa aurkeztu elkarrizketarako aukera emoteko. Eta ez duguna izan, ez gura, ez dugulako baizik eta realitatearekin kontziente garelako, aurrekontuak bere osotasunean aldatu, baina bai, zertzela da garrantzitsu batzik eman. Y hemos de reconocer que hemos encontrado una actitud distinta por parte del equipo de gobierno. Gobernu taldearen partetik bestelako jarrera bat espero genuen. Akordioa lortzeko gure itxaropenak erabat desagertuak zeuden. Bigarren bileratik ateratzerakoan aldiz, akordioa hurbilago ikusi genuen. Tamalez ez da posible izan, baina aitortu nahi dugu gobernu taldearen aldetik ikusi ditugun jarrerak. Gure ikuspuntutik aldaketa egonda. Adostasuna lortzeko aleginak egin dira eta oraingoan posible ez bada izan, ere espero dezagun elkarrizketaren tonoa eta borondatea mantentzea, eta orain ireki den atea irekita jarraitzea. Esan bezala, herritarrak izan behar dira beti gure lanen helburua,
Eta bide horretan, adostasuna beti da desadostasuna baino hobea. Hori bai, akordioak eduki ona duenean. Guk orain lortzeko gai izan ez garena, lortzeko aleginetan segituko dugu. Eta espero dugu gobernuarengan azken bilera horretan antzeman genuen jarrera izatea. Es cierto que el acuerdo no ha sido posible. Egia da ez dugula akordioa lortu. Azken urteotan deskonfiantza oztopoak nagusitu dira eta ez dugu astirik izan guztia gainditzeko. Esan dugun bezala, oso modu positiboan baloratzen dugu gobernu taldearen esfortzua eta azkenengo bileran erakutsitako borondatea. Benetan zintzotasunez errespetuz jardun zuten eta hori ze pentsatu genuen guk. Zoritxarrez ez dugu denborarik izan akordio batera heltzeko. Alderdi guztia pozik geratzeko, baina hurbil egon gara behar bada, hausnarketa egin ahalko dugu epeen inguruan. Prozesuaren zurruntasunaz haratago. Izan ere adostasun batzuk lortzeko denbora behar da. Argi dago, gutxieneko batzuk behar ditugula konfidentziaren bidean, baina uste dugu zentzu horretan lan egin dezakegula. Ez dugu akordioa lortu, baina uste dugu ez garela alperrikari, guretzat esfortzua kontuan hartzeko modukoa izan da. Ikusi dugu borondate bat ikusi dugula legegintzaldi honetan ikusiz bezala. Eta espero dugu hori izatea ardatza zubiak eraikitzeko eta aurrera egiteko gobernantza modu berrietan. Egia da EAJ da PSek ez gaituztela behar, baina, guk ere ez ditugu haiek behar. Eta horrek egindako esfortzori balio gehiago ematen dio. Aldaketa bai behar da egiteko moduetan, talde lana egin behar dugu, getxostarren alde, eta espero dugu, aste honetan ikusitakoaren bitartez, bide horretatik aurrera egitea. Azalduko dugu Alderdi Popularrak adibidez aurkeztu duen zuzenketaren azalpe txiki bat egin behar dugu, ezta? Alde batean, ados gaude Alderdi Popularrak esaten duenarekin, hau da, aurrekontu hauek esan bezala propagandarako tresnak direla, baina gero zuzenketan aipatzen diren beste batzuekin ez gaude ados. Eta Alderdi Popularraren bozeramalea entzunda gero, are urrunago dago. Tematuta daude Alderdi Popularraren aretan parkina eraikitzearekin esaterako. Aretan parkin publikoa badago, gudakigunez. Eta gure ustez askoz premiazkoa da esate baterako Romoko sarreran parkina irikitzea, Romotik trafikoa ateratzeko, ez Romotik trafikoa sartzeko. Pero hay otro aspecto en el que existe el Partido Popular, que es el... Baina Alderdi Popularretik esaten digute pertsiana altzatzeko behar izana dagoela, baina kontutan izan behar dugu hori lan publiko eta pribatua dela. Eta arazo ez da kostua, baizik eta errendimendua. Eta hor bat gatoz kritikarekin, EAJaren eta PSeren kudeaketa hobetzeko modukoa da. Baina, beldur gara, Alderdi Popularrak ez diarduelako horren inguruan. Kudeaketan neoliberalaren alde egiten du, murrizketetan oinarritutakoa, eta emendakin horren aurka egingo dugu esandakoagatik. Alderdi Popularraren bozeramailea ez da kontziente, baina guk badakigun on bizi garen, eta bozkatzen dugun lekuan bizi gara. Hori normalean egiten dugun bezala. Elkarrekin Podemosek aurkeztu duen osoko zuzenketa babestuko dugu. Arrazoi gehienetan ardoz gaude. Edo hor zalantza batzu dauzkagu, baina babestuko dugu. Esan dugun bezala, aurrekontu hauetan ez da ikusten etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko apustu garbia. Ingurumena baztertuta dago. Ez dago tokiko merkataritzaren aldeko apustu garbirik. Herribuza ere eskatzen dute, eta bar, egia da, itxaropentzuegi ikusi ditugula gobernuaren egiteko eren aldaketan, baina itxaropen horretan ere orain agian zerbait partekatu beharko dugu aipatutako jarrera aldaketen ostean. Esan bezala, horiek izango dira momentu honetan, bozkatuko diren osoko zuzenketen aurrean mantenduko ditugun jarrerak. Babestuko dugu Alderdi Elkarrekin Podemosek aurkeztu duen osoko zuzenketa, eta ez dugu babestuko aldiz Alderdi Popularrak aurkeztu duen osoko zuzenketa. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. Oposizioko bi taldeek, PPek eta Elkarrekin Podemosek osoko zuzenketak aurkeztu dituzte. Haren argudioak entzun berri ditugu eta ia esan ez dute zerikusirik Getxoko udal errealitatearekin. Baina egia esan, gaur bere postura defendatzeko erakutsi duzuen jarrera ezberdina izan da. Elkarrekin Podemosena eskertzen dugu nolabait, bere tonoa aldatu du nabarmen, idatzita zegoena askoz gogorragoa da, baina gero zuen diskurtsoan suabeago izan zaite. Dena den, emendakina hor dago eta kontra bozkatuko dugu, noski. Baina PPek eginikoa aldiz bere ohiko estilokoa izan da.
datu realak eta datu irrealak nahasten. Al PP le recuerdo que la liquidación de último ejercicio... Alderdi Popularrari gogoratuko diot azken ekitaldiko likidazioa 118 milioi eurokoa izan zela. Hori da 2020rako aitortutako obligazioen zifra itxia, pasaden urtekoa. Orduan hasi zen pandemia. Hau da, aurreikusetako aurrekontuaren 110 egikaritza lortu genuen ekitaldi hasieran, 107 milioi euro. Osotasunen egikaritu genuen legegintzaldiko plana, ekitaldi horretarako zena. 110 gainditu genuen gainera. Barre egin Zorrialekerika jauna, baina zifra itxia dira, auditatu dira, fiskalizatu dira, hauek dira aitortutako obligazioak eta webgunean dituzu, ikus ditzakezu. Horrez gain beharrezkoa zen, pandemiaren urtea zelako, eta inbertitzen jarraitu behar genuelako. Jendeari laguntzen jarraitu behar genuelako. Esan bezala, legegintzaldi planaren 100 handi bat egikaritu genuen eta gainera jendeari laguntzeko bestelako laguntza neurriak ezoikoak ezarri genituen jendeari, sektore ekonomikoari eta elkartei laguntzeko. Askotariko elkartei. Eta urte honetan indartu egin dugu esfortzu hori getxo ekinez 2021 akordioarekin. 13.100.000 euroko zuzkidura izango du, 80 ekintza jasotzen ditu, osasun ondorio negatiboi aurre egiteko eta sozioekonomikoari bai, pandemiaren ondorioz. Eta ekintza hori guztiak gauzatzen ari gara. Beraz, Alderdi Popularrak esandakoak gora bera, zifrek erakusten dute udal gobernuaren kudeaketa ona izan dela. 2022ko aurrekontu hauek 13 milioi eurotik gorako inbertsioa aurreikusten dute. Honela banatuta, 5 milioi eurotik gorako inbertsioa hobekuntzetan, egokitzapenetan eta eraldeketetan bide publikoan. Bide azpegiturak, hirigintza, estoldak, argia, hori guztia udalerriaren mugikortasun jasangarriari mesede egiteko eta gastu publikoan efizientzia sortzeko ingurumena hobetzeaz gain. Gogoratu behar dugu, berez ikusten ez bada ere egiten dugun inbertsio guztia urtero egiten duguna, hobetu egiten duela hornidura sarea eta horrela gainera energian aurrezten dugula. Getxok sortutako hondakin volumena murriztuko dugu. Inbertsioak egingo ditugu transfer plantan eta garbigunean, biolehorketan eta barretan. Aurrera egingo dugu sendo. Honako helburu hau lortzeko, gure hondakinen 40% birziklatzea. 2022ko helburu horretarako 1,2 milioi bideratuko ditugu. Behar bada Alderdi Popularrarentzat ez da ilusionagarria, baina bai gure gobernuarentzat. 3,7 milioi euro erreserbatuko ditugu udal inbertsioetarako etxebizitza arloan. Apo berriaren onespena bidean da eta haiekin batera 2020-2025 etxebizitza plan berria. Plan horretarako aurrekontu zuzkidura beharko dugu eta hori urtez urte sortu beharko dugu. Hobekuntzak egingo ditugu udal egoitzan, 522.000 euroko balioan. Harro egon behar dugu eta hala gaude gure egoitzaz eta bertan emandako zerbitzuaz. Era berean, 750.000 euroko inbertituko ditugu hobekuntzak egiteko getxoko ikastetxeetan. Jarduketa guztiak ikus ditzakezue dokumentuetan eta guztiak adostuta daude ikastetxeekin eta lankidetzaren emaitza dira. Emakumeen etxea ere errealitatea izango da, badaukagu lekua. Venturillena kaleko lokala eta 400.000 euroko inbertsioa egingo dugu gure egokitzeko. Horrez gain, 1,8 milioiko inbertsioa finantzatuko dugu Aretako estazio geltoki plaza birgaitzeko eta kale nagusia oinezkoentzako egokitzeko. Gainera, 2022an zehar, mugikortasun jasangarriaren alde egingo dugu, efizientzia energetikoaren bidetik joan, hondakinen tratamenduen hobekuntzak, Thinking Fadura parte hartze programaren jarduketa garatuko ditugu, gizarte, kultura eta ekonomi sustapen arloan hobekuntzak egingo ditugu eta orain aztertzen ari garen proiektuak gauzatuko ditugu. Elkarrekin Podemosi esan behar diot osotasunari aurkeztutako emendakinak ez duela oinarririk. Errealitatetik urruntzen dira haien argudioetan. Egia da, negoziazio prozesuaren ostean ikus dezakegula tonu aldatu dutela, adostasunaren alde daudela. Negoziatzen aritu gara, zuen partetik babesa ikusten genuelako behar bada datorren ekitaldirako aurrekonturako, 2021 baterako gertatu bezala, baina ikusi dugu adostasun asko daudela,
guk aurkeztutako aurrekontuaren baitan, baina ostean ikusi dugu baita ere ez zuela adostasunak lortu nahi. Eta esan beharra dut horrela delako, automugatzen zarete zuen ekintza politikoan. Baina are zailagoa iruditzen zait ikustea nola oposiziotik jakinda ez duzuela gobernatzeko gaitasunik, nola nahi duzuen hautesleekin konpromisoak garatu, Getxostarrekin orokorrean. Gurekin adostasuna lortzeko gai ez bazarete. Udalekintza gauzatzeko gobernatzen duenarekin ados egon behar da. Eta oposiziotik ekintza hau autolimitatzea ez da onargarria. Beraz, esan behar dut, bi emendakinen aurka egingo dugula. Bigarren txarrean da, Uribe de Aspilla, 5 minutu dituz. Eskerrik asko. Quiero decir que no podemos ignorar... Eskerrik asko, esan beharra dut aurrekontuen negoziazio honen aurretik gauza batzuk gertatu zirela. Eta, horrek azaltzen du gure jarrera eta udalbatzako talde guztiena. Egia da Getxoekinez mugarria izan zela, eta horrela hasi ginela pentsatzen, jarrera aldaketa bat egon zitekeela udal gobernuaren partetik. Parte hartzarloan eta gu kontutan hartzeko momentuan. Egia da baita ere, gero ikusi dugula erabaki batzuk hartu direla, eta horiek ikusita behar bada ez da gauza horrela izango. Ikusi dugu esate baterako OHZ ez dutela negoziatuko kontutan izan da herritarrak eragiten dituen. Herritarri eragiten diene kontua dela, eta guk esan genuen bere garaian aldaketa horiekin ez geundela ados. Baina pentsatu nahi dugu negoziazio txanda berri honetan, lehio bat izten dela, baina esate bat. Horrela diot, uste dudalako, mantenduko dugun arren gure osotasunaren emendakina, bere garaian pentsatzen aritu ginen, atzo azken ordura arte, zerbait lortuko genuela. Askotan ikusi dugu urte askoren ostean inertzia egon dela, parte hartze gutxiko lana egon dela, udal gobernuen partetik, eta deskonfiantza ere egon dela. Eta deskonfiantza hori gaur ikusten ari gara bai, baina lehenagotik ere bai. Eta horren ondorioz gure partetik eta gu sostengatzen gaituzten alderdien partetik, ez dugu akordiorik lortu. Beraz, esan beharra dizuet, atzo amaiera arte itxaron genuela, emendakin aukentzeko, ez dakit denbora falta izan bazitza, egun borondate falta izan baitzen. Ze zentzutan, zubiak eraikitzeko denbora behar da, denbora gehiago behar dugu behar bada. Pasaden urtean gauza bera gertatu zitzaigun, aurten hurbilago egon gara, baina tira zer esan nahi dut, leiho bat itxiarren atea hor dagoela, eta orain, zerbait eraiten ari garela etorkizun zubiak eraikitzeko gure oinarri sozialetik ikusteko adostasuna positibo izan daitekela. Bestalde, osoko bilkura honetan esan denetik abiatuz, ikusten dugu 4 alderdi gaudela udal honetan akordioa lortzeko prest. Uste dugu hori mugarria izango litzatekela udal honeko historian izan ere ikusten dugu adostasuna ditugula EH Bilduk, Elkarrekin Podemos eta gobernuan diren 3 alderdietan, behar bada interesgarria litzateke datorren urtera begira lan egiten hastean momenturen batean akordio hori lortzeko. Bestalde eskerrak eman nahi dizkiote EH Bilduri, eskerrik asko zuen hitzagatik eta gure emendakina babestagatik. Egia da, kointzidentzia asko daudela, gero zuen emendakin partzialen inguruan hitz egingo dugu, baina uste dugu gutxienez gure arteko kointzidentzia hauek lan daitezkela. Eta gustatuko litzaiguke horren berri ematea baita ere, ez da? Eta etorkizuneko aurrekontuetan hori eslatzea eta negoziazioetan. Egia da orain negoziazio garrantzitsu asko egongo direla, etxebizitza plana, APOa hor daude, urte honetan zehar honetsi behar dugu guztia, pandemia ere egoera txarrean da berriz, eta neurriak hartu beharko ditugu. Hala uste dut adostasunak egoteak esan nahi duela lan gehiago egin dezakegula eta aztarna handiagoa izan eutxi halko dugula ezkerreko pentsamolde progresista oinarri hartuta, pertsonak erdigunean jarrita. Eta orain behar izanez hitz egin nahi dizuet. Aurrekontu honetan ez dugu ikusi behar izan horiek hartatuko direnik, etxebizitza arloan esan dugu jada labur geratu direla.
creemos que la medida que se presenta Gure ahora ustez, no aborda orain problemas aurkeztutako importantes como neurriak los ez del dio alquiler. konponbidea ematen Creemos alokairuaren que todavía no se arazoari. aborda el tema del Oraindik cohousing, que uste para dugu nosotros es una cohousingaren kontua ez dela alternativa a landu eta vivienda que guretzat se debe bada bestelako explorar, aukera bat, pero aztertu creemos que beharrekoa. estas cosas se Hala tienen que ere tratar en uste ese plan dugu de kontu vivienda y hauek esperamos que se guztiak pueda hacer de esa etxebizitza manera. planean landu behar En direla, cuanto hala al izate espero aparcamiento, dugu. sabemos que es un Aparkalekuen tema del que kasuan tenemos que hablar, es badakigu una de las kontu hori preocupaciones eztabaidatu behar dela, importantes de los vecinos y asko vecinas de kezkatzen Getxo. dituelako Nosotros no getxostarrak, queremos hablar en eta aparcamiento de los guk términos en orain que los hace el Partido Popular, ez dugu alderdi pero sí popularraren ildo beretik hitz egin nahi plantearnos qué horren uso hacemos, inguruan, por baina ejemplo, de esos behar que bada están planteatu subutilizados, beharko como son los de genuke Ibarbengoa y San oraingo Nicolás, y en el caso aparkalekuen de zein que se erabilera aprueben, egiten dugun como no Ibarbengoa son eta nuestra San usada Nikolasen del kasuan, gobierno eta gero municipal, udal estos sean gobernutik esan disuasorios bezala y no berria faciliten más direnean urbanización. izan daitezela Lo que disuasorioak creemos que es eta importante y que queda muy pendiente, hirigintza lan contrarrestar gehiago la ez brecha existente eskatzea. entre los barrios. Bestalde uste dugu Hablamos auzoen de, artean por decir alguno, desberdintasun Santa handia María, daudela, Zona Zubilletas, Antramari, Polígono Blanco, Polígono Rojo, Zubilletas, eta la eremu zona horiek aledaña también a guztiak, Santa Eugenia de Romo y muchos otros más. Romoko Santa Eugenia inguruan, Termino esto y luego sigo. ¿vale? orain bukatuko dut eta gero Y que jarraituko creemos dut. que no tienen ni Ba, servicios de uste atención dugu ciudadana, horiek que no ez están en los dituztela planes de promoción herritarrei económica del arreta emateko ayuntamiento, que han visto zerbitzuak, cómo se ekonomi recibió sustapen subvenciones arloan ez dela sociales de manera kontutan superior a hartzen, otros municipios, gainera ikusten que dugu por hori suerte son barrios que desberdintasun tienen handia recursos daudela beste agrícolas muy udalerrien altos, que aldean, se eta cuidan entre gainera ellos mismos y que solventan sus necesidades. ekonomikoki Y continuaré eta en la sozialki siguiente sarean parte. garrantzitsu dira da landu behar da. Urrengo partean jarraituko dut. Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Antes hablaba al presentarse los presupuestos de tres hitos, Aurrekontuak aurkeztu direnean aretako geltoki plaza aipatu da, nik aipatut baita ere, aretako aparkalekurako obra, bidegorri sarea, zugazartera aipatut, eta hirugarren gauza falta zait, apoa. Eta horren baitan etxebizitza plana. Lehen esan bezala, urtero hauteskundeak hurbil direnean gobernu taldeak etxebizitza plan berria aurkezten du. Nahi duena egiten du gero, ez dakizen bat etxe 30, 40, baina gero beti bueltatzen da plan hau, eta txiste izaten da, txiste txarra, urte honetan gauza bera. Eta okerrena da txiste txarra dela kaltetu egiten dituelako bizilagunak. Hemerotekatik tira egiten ari dira, eta promesak promesetan geratzen dira. 2018ko urrian esan zenuten 118 etxe bizitza egingo zenituztela, Ormazan, eta ez dira egin. 2018ko abenduan, 74 etxe bizitza Maidaganen. Orube bat konpondu ostean, hori ere ez da egin. Urtarrilan urren urtean 54 babes ofizialeko etxe bizitza Benantzioz inguruan. Horrek ere ez dira egin. 2019an zehar beste 28 babes ofizialeko etxe bizitza sarriko bason, ez dira egin. Eta, hoi ez gain, 158 etxe bizitza Iturribarrin, hoiek ere ez dira egin, eta 60 babes ofizialeko etxe bizitza, hoiek ere ez errez. Hoiek guztiak zuek horren beste saltzen duzuen etxe bizitza planean, Getxo Berrin argitaratzen duzuen horretan jaso dira. Hainbat eta hainbat promesa bete ez direnak. Eta gure gazteen itxaropenak hil dituzue. Orain berriro etxebizitza plan berria sari zarete, aurkeztu gabe, esaten duzu egingo duzuela, baina osoko bilkuren areto honetan uste dut pasaden hilabetean izan zela, arloko zinegotziak esan zuen abendu honetan bertan zozketatuko zirela Iturribarriko etxebizitzak eta giltzak eman. Abenduan esan zuen, ez da, abendu amaieran gaudet oraindik ez dut ikusi zozketarako deialdi atera denik, ez ezer. Beraz, Carmen Andreak esaten digunean alderdi sozialistatik haiek osoko bilkur honetan konprometitu direlaretan aparkaleko egitera, bazen sinesgarritasun du horrek. Aurreko hilabetean zozketaren berri eman bazenuten etxe bizitzen zozketaren berrien zuzen ere, da ez da egin. Euro bakar bat ere ez baduzu gero aurrekontutatik horretara bideratzen ezin gara fidatu. Eta zer gehiago esan? Ba, 1.185.000 euro bideratuko dituzte Aiboa Berri izaneko eraikin baterako brigada municipalak bertan biltzeko. Baina baditugu hainbat eta hainbat lonja. Utzik, eraikinak ere utzik, kirolsarrean, benta eraikinan, hainbat eta hainbatetan jada erabili aldirenak, eta zuek eraikin berria egin nahi duzu. Ez zentzu dauka horrek eraikin berria egiteak. San Martinen kasuan ezin da hori erabili, besteren bat, ez. Zuek nahi duzuena da udal brigadak txopoen ingurura eramatea, garbigune ondora, eta Getxo biko eraikina botatza eta berria egitea. Kaja egitea hormigoizko obrekin, zein beharri izan duzu horretarako? Ez dago horretarako beharrik, etxebizitza eremu batera, kamioiak, makinaria, eskonbroak eta zarata emateko beharrik ez dago. Behar izan bakoitza, kaja egitea da, dirua lortzea, eraistarekin eta eraikitzarekin, eta konporteko lurzoruen birkalifikazioarekin. Eta gero espero uste dugu etxebizitza libreak ere egingo dituzuela hor. Hondartzen garbik eta zerbitzuak kendu duzue, eta kontutan izan da txarren baloratzen gaituzten hondartzak garela.
Zaborbilketa enpresek diote gainera apurtuta daudela kamioiak, edukiontziak eta kontratuan jasotagoen arren ez dituzue berriak erosiko. Kontutan izan baita ere gure artxiboetan espediente basartzen denean desagertzen dela. Herritari arreta emateko zerbitzua kentzen duzue terminoaz erratu zaretelako. Leihatila bakarra den termino hori bakar bat jartzarekin lotu duzue. Zer egiten ari gara gure bizilagunen alde arreta puntuak ixten baditugu? Eta arartekoak ezarri bezala aldez aurreko hitzordu zerbitzua kentzen baduzue. Merkataritzaren, enpresagirien eta herritarren alde zer egin duzue? Gure nagusien alde zer? Igogailuak eta arranpak eraiki behar dira bai, baina funtziona dezatela. Eta ondo mantendu behar dira. Auzoak konektatzeko, ubeak arenerekin igogailuak hartzeko, aparkalekuak egin behar ditugu hirigunetan, herribusa behar dugu, atera dezagun aldundiaren makroautobus bakoitza gure hirigunetik eta izan dezagun auzoak lotzen dituen herribusa. Legeak ezarritakoa betez. Begiratu. Arazo handia duzue. Dirua xahutzen duzu eta gaizki. Eta ez dakizu zertan ere egiten duzuen. 188 udala irekitzean. Gainkostua daukagu, gelditu behar dugu. Eta aurrekontu berria egin behar dugu. Birpasatu behar dugu banan-banan gastu bakoitza. Ikusi zertarako den. Eta onuragarriak diren ikusi behar dugu. Familientzat eta herriarentzat. Eta mantendu beharrekoak mantendu eta kendu beharrekoak kendu. Eta mantendu bakarrik gure herriareko beharrezkoak direna. Txiringitotarako direnak ez. Hoiek azken finean txiringitoak ez ditugulako behar. Onurarik ez dakarren kasturik ez dugu behar. Zuek diozue txiringitoien alde konprometituta zaudetela gainera. Bai, luego hablamos, sí. Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea. Bueno, por todo lo que hemos explicado. Azaldutako guztiagatik, esan dezakegu 2022ko aurrekontu hau diseinatu dugu hori gobernu taldean eta aurrekontu honek ekintza asko ditu ingurumen jasangarritasuna lantzeko. Hala apustu irmoa egiten du hirigintza eraldaketa lortzeko, hiri atseginagoa izateko. Gainera, inbertsioak bultzatzen ditu energia jasangarritasuna sustatzeko. Gainera, hiri eredu desberdina lantzen ari gara mugikortasun jasangarria sustatu. Gainera, inbertsio handia egingo da hondakinak hobeto kudeatzeko, garapen ekonomikoa bultzatzen da, ideiak partekatu, saltokiak, ostalaritza babestuz eta turismo jasangarria bultzatuz eta gainera partida handia zuzentzen du gizarte jasangarritasunera eta hori apurka hasi da azkenengo ekitaldietan. Hori egingo da kulturaren bidez, kirolaren bidez, musikaren bidez, gizarte zerbitzuen bidez, erkidego garapenaren bidez, inklusioaren bidez, zaintzen bidez, arreta emango zaie adinekoei eta menpeko pertsonei. Hori egingo da gure egoitzan ere bai. Gazteak babestuko ditugu gure haurrak eta aurrentzako estalitako parke berriak egingo ditugu, udalekuak egingo ditugu eta gauza asko egingo ditugu. Hala, eskaria estaltzen da, gizarte eskariei dagokienez eta hori ez da ohikoena, hori egingo da pertsonarik ahulenentzat. Kasu batzuetan, ama bakarreko familiak ditugu, ama alargunak eta seme-alabak dituzten familiak. Eta 4 aldiz biderkatzen da Punta Begoña Fundaziorako aurrekontua ondarea babesteko eta hori etengabe aipatzen du Alderdi Popularrak, emakumeen etxea, APO, hondakinen kudeaketaren hobekuntza bidegorriak, zirriborro hau pentsatuta dago pertsonentzat eta pertsonentzako. Hala proiektu hauek eskatzen dituzte argi eta garbi herritarrek eta interesgarriak dira herritarrentzat. Andrade jauna, ez da egia diru sarreren 188 gastatzen denik pertsiana igotzeko eta zuen justifikazioan hori ematen du eta errepikatu berri duzue hori, ezin da gauza bat esan eta gero aurkakoa esan. Ezin da esan ez dugula aurrekontu egikaritzen eta gero esatea ia 180 gastatzen dugula pertsiana irekitzen. Horrek ez dauka zentzurik. Elkarrekin Podemosek bere justifikazioan esaten du bere oso
emendakinean esaten du, ekintza tarte handiagoa dagoela, adibidez. Eta aukera egongo litzatekeela adibidez oposizioak lan egiteko. Hala, negoziazioa egin dugu eta ematen du tonua aldatu duzuela, hitzaldia aldatu duzu eta eskertzen dugu aitortu izana zein izan den gure jarrera negoziazioan. Hala, negoziatzen jarraitu nahi baduzu eta eztabaidatzen jarraitu nahi baduzue zentzuduna izango litzateke alde batera ustea emendakina. Hala, de facto aitortu duzue zuen alderdiek ez dutela negoziatu nahi izan edo adostu nahi izan aurrekontua. Beraz, ez bota errua. EH Bildu koherenteagoa izan da, ez duelako osoko emendakinik aurkeztu. Gero, partzialak aztertuko ditugu eta negoziazio prozesua aztertuko dugu naiz eta harrituta gaudeen, babestuko dutelako Elkarrekin Podemosena. Hala, 2022ko planifikazioa hau da, eta COVID-19aren aurka lan egiten jarraituko dugu hasieratik egin dugun bezala. Negoziazio esparrua ireki zen getxoekin ezekin, eta uste dugu tresna ona dela egoera honetan lan egiteko, eta erakutsi dugun bezala pres gaude negoziatzeko, eztabaidatzeko, eta pres gaude hori egiteko alderdi guztiekin. Hala, ibilbide horria alde batera utz dezakegu eta partekatutako gauzak bultza ditzakegu, eta hori aitortu dute EH Bilduko eta Elkarrekin Podemoseko bozeramaileek. Hala, aurrekontuen proiektu honek ez ditu merezi osoko emendakinak. Zorionez, ez dira onartuko eta jarraituko dugu gure tresna garrantzitsu honekin funtsezkoa dena kudeaketarako, eta hori da hain zuzen ere aurrekontua. Berriz ere, nabarmendu nahi dugu desberdinen arteko akordioa lortu dela EAJaren eta PSN artean izan ere, egonkortasunak egintaldia lortu dugu horretarako, eta hori da beharrezkoena pandemiari aurre egiteko proiektu asko garatzen ari gara udal arlo guztietan. Ez da beti horrela izan. Hala, Getxon ez da beti horrelako aukerarik egon, gehiengo egonkorrak lortzeko eta horrela kudeaketa hobetzeko. Horregatik nabarmendu nahi dugu. Eskerrak ematen ditugu Elkarrekin Podemoseko eta EH Bilduko bozeramaileen tonuagatik, hori bat dator, krisialdi garai honekin eta erronka asko ditugu gainditzeke, eta jarraitu behar dugu elkarrizketak izaten, hitz egiten, aparkalekuen eta apoaren inguruan besteak beste eztabaidatzen jarraitu behar dugu eta horregatik eskerrak ematen dizkizuegu. Mi esker. Rodríguez jauna. Bueno, bigarren tarte honetan gure ustez pixka eta aurrekontuen inguruan zein da dauzkagun ikuspuntua azalduko dugu. Esan dugu ez direla gure aurrekontuak, baina aurrekontuak aztertzerakoan, inolako zuzenketarik sartu gabe, onartu behar dugu gauza zertzera positiboren bat ikusten dugula, ez da? Urtetan egon gara eskatzen gizarte larrialditasunerako diru laguntzen partidak benetako egoera islatu behartzuela, eta urten behintzat oraindik alegin bat ikusten dugu horretan, oraindik ez da 2021 garren urteko realitateari hurbiltzen edo parekatzen, baina bai onartzen dugu hor esfortzu bat egiten dela, eta nola ez, 10 urteko atzerapenez bada, emakumeen etxegerako arro ikuspena badago, eta hori zalantzarik gabe ondo ikusten dugu, ezta? Baina, esan behar dugu, zertxala horietatik aparte, gero beste gauza askotan, ez dugula ikusten, eta gero ikusten dugu bai egia dela hitzekin edozer gauza egin daitekela, baina gero hitzek nolabaiteko ekintzen sostengua behar dutela. Eta hori da batzutan ikusten ez duguna. Etxe bizitza aipatu da, behin da gehiago hemen, etxe bizitza plana aipatu da, baina egia da aurrekontu hauetan, fijatzen baldin bagara, etxe bizitza arloan dauzen ekimenetan, bi ekimen daude. Etxe bizitza arloan bi ekimen daude. Y nosotros no entendemos que este ayuntamiento... Guk ez dugu ulertzen, udal honek erreserbatzea 3 milioi euro baino gehiago inbertsioak egiteko etxe bizitzan. Izan ere, 2 orube salduko ditu etxe bizitza publikoa bertan egin zatekeen eta lortuko duen diru horretatik gutxi gastatuko du urbanizatzeko eta bestea PMS-en gastatuko da, baina hori ez da beharrezkoa genituelako lursaiak etxe bizitza publikoa egiteko eta hori egingo da etxe bizitzan eta ez gaude ados horrekin. Eta bai, aipatzen dira alokairurako laguntzak, eta bai, hor daude, laguntzak daude, baina oraindik ere kudeatu behar dira 2020 eta 2021 garren urtekoak. Eta horiek ez dute aurrekontu zuzkidurarik aurrekontuan 2022koak soilik daudelako. Hala, alderdi horiek
Gu saiatu gara aldatzen gure emendakinekin eta begibistakoa den bezala gure ustez horiek ez dute justifikatzen etxebizitza planik aipatzea aurrekontu hauetan, ez dagoelako horrelako planik aurrekontu hauetan. Aipatu indan beste arlo bat izan da beti arlo ekonomikoa eta zer nolako garrantzia daukan arlo ekonomikoa aurrekontu hauetan, baina aurrekontuetan fijatzen baldin bagara, arlo ekonomikoak, sustapen ekonomi arloak, aurrekontu osoaren 2,4%koa da. Hori da aurrekontu arlo ekonomikoaren pisua aurrekontu osoarekiko. Karo, esaten zaigu arlo ekonomikoa hazi egin dala, noski hazi dala. Hastea oso erreza da txikia zarenean. También se nos acaba de decir que se ha cuadruplicado. Orain, esan da, 4 aldiz biderkatu dela Punta Begoña Fundazioaren aurrekontua, baina ez da 300.000 eurora heltzen eta horrela ezin da konpondu. Claro, zenbakiak zelan aurkezten diren, ez da? Eta arlo ekonomikoari kentzen baldin badiogu turismo arloa, 2,4 hori geratzen zaigu 1,3 eskasmatean. Guretzako gutxi da. Eta fijatzen baldin bagara foro konsultibo de enpresatesetik ateatzen diren ekintzetarako esleituta dagoen dirua dira 50.000 euro. Horrek ez du gure ustez azalarazten foru horrekiko zuek behintzat aitortzen diozue, ez gainera ez da gure aitortza, zuek aitortzen diozuen garrantzia. La verdad es que si queremos un pueblo vivo... Egia esan, bizirik dagoen udalerri bat nahi badugu, ausartak izan behar gara, ezin gara geratu laguntzetan soilik, ezin gara geratu ekintza zikietan edo turismoaren babesan. Babesean, turismoa oso ahula da enpleguari dagokionez eta oso ahula da ikusi dugun bezala horrelako egoerak daudenean edo kontratu gabeko egoerak daudenean. Tiene la varita mágica. Inork ez dauka varita magikorik honetan, baina gustatuko litzaiguke eskatzea inbertsio handiagoa, inbertsio ausartagoa. Saiatu beharko ginateke adostasunaren barruan probak egin beharko genituzke eta bai, akatsak egingo ditugu, baina beste kasu batzuetan ondo ibiliko gara. Gauzak egiten direla, baina guri behin da berriro esan dugu eta gustatuko litzaigula gizarte zerbitzuak era publikoa eta zuzenean ematea. Egia da gauza asko egiten direla gizarte zerbitzuan, baina batez be larrialdi eta bazterkeriaren arloan eta eskertu behar diegu elkartei egiten duten lana, normalean eleizari lotutako elkartei, baina noizko gizarte zerbitzuak era zuzenean emanda eta benetako gizarte zerbitzu publikoak. Noizko bazterkeriaren kontrako apustua kudeaketa publiko batetik. Hori da aurrekontu batzuei egiten dizkiegun galderak, eta. Esan bezala aurrekontuenen inguruan beste atal batzuk badaude, bukatzea noa, ez daukagu aurrekontuekin oso harreman estua, gauza batzuk ondo ikusten ditugu, gehienak uste dugu ez diotela erantzuten herri honek momentu honetan behar duen edo behar dituen aurrekontuetara. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bai, Kate Andrea, eskerrik asko. Puntualizazio batzuk egingo ditut, eta, PP alderditik hasiko gara. En cuanto a los sorteos de las viviendas... Etxebizitza zozketei dagokienez, gustatuko litzaidake zerbait zehaztea informazio zuzena ematea ez delako berbera. Beti esan dugun bezala, datu errealak eta irrealak nahazten dira hitzaldia apaintzeko eta gustatuko litzaidake orain datu errealak ematea informazioa egiazkoa izan dadin. Hala, zozketa egiten da, eta bai egin da zozketa Iturribarriko etxebizitzei dagokienez eta zerrendak argitaratuta daude. Besterik gabe ñabardura hori egitearren esandakoari erreparatuz. Eta hortik aurrera, gainerakoari dagokionez, eraiki dezakegu, bai, datu faltsu bat eman da EH Bildutik, eta bai, datu txikia da, baina Punta Begoña Fundazioak gainditzen ditu 300.000 euroak, izan ere aurrekontua 400.000 euro baino gehiagokoa da. Hala, EH Bildu oso kezkatuta dago bere hitzaldian, eta osoko emendakina babestuko du, Elkarrekin Podemosena babestuko du, nahiz eta haiek ez duten aurkeztu eta bai, oso kezkagarria da gizarte zerbitzuen kontua haientzat, baina gero ez dago emendakin partzialek horren inguruan, emendakin partzialen gaian, hori landuko dugu, eta antzeko zerbait esan daiteke Elkarrekin Podemosen kasuan, egia delako Elkarrekin Podemosek aurkeztu dituela emendakinak horren inguruan naiz eta haientzat ez diren
hain garrantzitsuak negoziazioan eta EH Bilduren kasuan, emendakin partzialak oso esanguratsuak dira. Alderdi soziala ez da hain garrantzitsua izan EH Bilduren kasuan emendakinak aurkezterakoan. Haientzat ez da kezkagarriena. Etxebizitza izan ezik, eta bai, horren inguruan, gero hitz egingo dugu. Bi kezka adierazi ditu EH Bilduko ordezkariak eta gero ikus dezakegu nola egin daitekeen aurrera. Izan ere, hurrengo txandan horren inguruan hitz egingo dugu eta ikusiko dugu onartzen ditugun edo ez. Promozio ekonomikoari dagokionez eta sustapenari dagokionez, bai, aurrekontuan ditu da eta finkatu da. Getxoekin ez aipatu behar da zentzu honetan. Getxoekin ezen neurriak hartu ziren 2021ean, ezoiko modu batean, eta osatu ziren 2021 bateko aurrekontuan ezarritakoekin, eta bai, instrukzio bat zegoen, eta 2022ko errepikatzen da, eta esaten da, ekintza batzuk egin beharko direla ezoiko modu batean. Izan ere, pandemia egoera batean gaude, eta pandemiak ezoiko egoera batean jartzen gaitu, eta ez dira finkatu behar ekintza horietako batzuk aurrekontu orokorrean. Hori sustapen ekonomikoari erreparatuz, eta orain, azalduko dut nola garatzen da. Hala eta guztiz ere, getxoekin ezi dagokienez, batzuk finkatzen dira aurrekontuaren barruan. Batzuk lotuta daude kulturaren sustapenarekin, kultura egituraren sustapenarekin eta sormenaren sustapenarekin. Eta batez ere, finkatzen dira batzuk lotuta daudenak gizarte kohesioarekin. Hala, ekintza batzuk ezoiko modu batean ezarri ziren eta finkatzen dira aurrekontuan. Eta hor geratuko dira, urteak emango dituzte hor, izan ere, identifikatu da pandemiaren aurkako borroka indarrean dagoela, eta hori baino gehiago iraungo dutela pandemiaren ondorio negatiboek, sozioekonomikoek iraungo dute, denbora luzatuko dira, eta horregatik landu behar da, neurri horien gaia, eta horregatik sartzen dira aurrekontua, baina badaude ezoiko beste batzuk, besteak zehatzagoak dira, lotuta daude etxierekin, sustapenarekin, kontsumoaren sustapenarekin, besteak beste, tokiko kontsumoa sustatu nahi izan da udalerrian, eta esan den bezala, eta erakutsi den bezala, eta egikaritzen ari da, benetan, alderdien arteko akordioaren ondorioz eta finantzatuko dira ezoiko modu batean. Hori jasota dago aurrekontu hauetan, eta horregatik ez da harrigarria izan behar, finkatuta ez egotea modu errekurrentean. Bermatuta dagoelako babestuko ditugula eta finantzatuko ditugula ezoiko modu batean eta planteatuko dugula akordio orokorra eremu horretan. Getxoekin ezen 2022ko hori egingo dugu eta hori iragarri genuen getxoekin ezen berrikuspen bileran eta hori iragarri genien 5 udaltaldei. Hori egiten jarraituko dugu beraz 2022an. Badago esaldi bat, eta niretzat deigarria izan da Alderdi Popularraren kasuan. Eta esan da, eraikuntzaren eta eraispenaren bidez, dirua bildu nahi izan duela gobernu taldean. Nik uste dut, eraispenarekin eta eraikuntzarekin ezin dela dirua bildu. Eraisten badut eraikin bat eta gero eraikitzen badut beste bat ez dut dirua irabazten. Beraz zertaz ari da Alderdi Popularra. Udal, gobernuan gauden alderdiok eta beste alderdiok ez dugu ulertzen zer lortzen den eraistearekin eta eraikuntzarekin. Ez dakit zer den pentsamolde hori. Hala, administrazio publiko batek eraisten badu eta eraikitzen badu egiten duena da gastatzea eta inbertitzea. Ez dakit nork egiten duen kutxa eta nork lortzen duen dirua horrekin, agian batzuetan desliziak daude Alderdi Popularraren pentsamoldea kontuan hartuta, ezta? Mi esker. Eskerrik asko. Uribe Azpide anderea, azkeneko txanda, 3 minutu. Bueno, en la última intervención se me quedó una parte pendiente. Azkenengo hitzaldian ez dut aipatu kontu bat. Hala, aipatu ditut zeintzuk diren premia garrantzitsuenak Elkarrekin Podemosentzat. Aparkalekuak, auzoen arteko arrakala eta beste batzuk ez ditut aipatu. Horietako bat lotuta dago parte hartzearekin. Guk uste dugu parte hartzea ez dagoela inoiz sobera daitekeela eta borondatea izan daitekeela gobernu talde honen barruan harago eramatea, legetik harago. Hala, tresnak sortu dituzu eta horiek gehiago erabil genitzake. Hala eta guztiz ere gustatuko litzaiguke arreta jartzea espazio horietan. Hau da, beharrezkoa da lan kolektiborako espazio gehiago sortzea, ez soilik alderdi politikoekin. Horrez gain, besterako kolektibo batzuekin espazioak sortu beharko genituzke. Espazio aktiboak, ez dira soilik sortu behar foro izen batekin. Ez, espazio horiek elkartu behar dira, lan egin behar duteten gabe, eta horien gainean ondo legoke neurriak hartzea, aukerak aztertzea premiak eta bar luze bat. Nik uste dut, zentzu horretan, momentu honetan, adibide ona dugula enpresen foroarekin, adibidez. Guk uste dugu, bertan espazio ona sortzen ari dela, eta bai, hobe daiteke, baina espazio ona da, eta beste foro batzuekin ez da gauza bera gertatzen. Gainera, beste espazio batzuk behar dira, beste sektore batzuetan, eta horiei arreta eman behar zaie.
zaie. Horrez gain, garrantzitsua da arreta jartzea ondarean. Guretzat, aurrekontu hauek bai aipatzen dute Punta Begoñak egingo dituela gauza hori, baina guk uste dugu ondareari dagokionez, gabezia asko daudela eta neurriak falta direla ondarea babesteko, edo berroneratzeko zenbait espazio, adibidez, Galeako gotorlekua, baserriak daude askorrin eta eraisten ari dira etxe ospetsu asko, eta ondo legoke udalerekin horiek erabiltzea ondarea direlako eta egoitzak izan liratekeelako zenbait leku hartzeko eta herritarrak biltzeko. Hala, badago beste alderdi bat, eta hauze da, aurrekontu hauek zentratu beharko lirateke neurrien sakontasunean eta ez titularretan. Egia da, esaten dugunean aurrekontuak handienak direla, esaten dugu, esaldi hori logikoa dela, bai, begibistakoa den bezala, altuenak direla, inflazioa hor dagoelako, gastuak handitzen direlako, eta bai, noski, urtero hasten dira aurrekontuak, hori ez da berria, leku guztietan eta administrazio gehienetan gertatzen delako. Beraz, uste dugu kontuan hartu behar dela hori, eta hori kontuan hartuta garrantzitsuena ez da handiagoak izatea edo txikiagoak, baizik eta zertan gastatzen dugun eta zer nolako lehentasunak ditugun. Gero, ingurune naturalaren kontua daukagu, bai, ados gaude eta ziur gaude, honetan ados egon gaitezkeela, erabat gainera, uste dugu, ala ere, eta esandakoa gora bera, arago joan beharko genukeela eta legetik arago joan beharko ginatekeela, asko aurreratu da ingurumenaren eta feminismoaren gaian, eta legeek behartzen gaituzte gai horiek jorratzera eta lantzera, eta bete beharrak daude udalentzat, eta udalbatzentzat, eta erakunde guztientzat ingurumenaren alorrean, baina arago joan gaitezke, eta hori ikusiko dugu ez hori kapoaren negoziazioan, ez hori bakarrik, ala emisioen guneak sortu behar ditugu udalerrian, eta kasu horietan guztietan eztabaida dezakegu, eta espero dugu ados egotea, azkenik gustatuko litzaidake esatea, Alderdi Popularraren osoko emendakinaren aurka bozkatuko dugula. Ez gaude irakurketa horrekin ados, ez gaude ados haiekin, eta horregatik hain zuzen ere udalerri ereduagatik ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Andrade jauna. Último turno no íbamos de menor a mayor. Azkenengo txandan Yo pensaba que en el último turno vamos de menor a mayor. ez goaz txikienetik handienera? Uste dut akordeon hori esarri zela. Besterik gabe. Berdin dit, baina bai, hala egingo dugu, txikienetik handienera. Bai. Andrea, bueno, yo creo que es evidente. Begibistakoa da. Aurrekontuen eztabaida honetan, Alderdi Popularra bakarrik geratzen ari dela. Ez ditut aztertuko esandako gauza batzuk gezurra direlako, besterik gabe, baina gustatuko litzaidake EH Bilduri zerbait esatea. Akats bat egin du, aurrekontua aipatu du, Punta Begoña Fundazioari dagokionez, 4 aldiz biderkatu da, 400.000 euro baino gehiago dira, baina 1.000 zeuden gutxi gora bera. Hala, aipatu ditu zenbait kontu eta oso interesgarriak omen dira EH Bildurentzat eta gero eztabaidatuko ditugu emendakin partzialen partean. Aipatu dituzte alokairurako laguntzak edo lurren desjabetzea. Hala, bere eskuetan egonda akordioak lortzea emendakin hauek aurkeztu dituzte Getxobusarekin batera eta onartu ditu gobernu taldeak. Eta akordioan aurrera egina hala guk onartzeko aukera geneukan. Eta bai, ados gaude Elkarrekin Podemos gauza askotan ondarearen babesari dagokionez, eta horregatik inbertsioa handitu da eremu horretan, baina ezin duguna egin da dana egitea 2022an, ezin dugu dana egin hurrengo urtean, hori argi geratu behar da. Hala, faltan bota izan dugu zerbait. EH Bildu gizarte zerbitzuak aipatu ditu, baina ez dira emendakinak aurkeztu zentzu horretan gizarte zerbitzuen eremuan. Hala ere, eztabaida ekarri dute ona eta esaten dute inbertsio publikoa handitu behar dela. Nik esan beharra daukat. Gizarte zerbitzu publikoak arreta emateko gizarte bazterkeria arriskuan dauden pertsonentzat hor daudela. Erabat garatuta daude zerbitzu horiek, erabat betetzen dugu zorro dekretua eta ematen dira zerbitzu publikotik eta hori oso garrantzitsua da. Ezin da gezurrik esan. Horiek ematen dira zerbitzu publikotik. Entitate sozialak behar ditugula? Noski baietz, behar ditugu. Eta hori erabat bateragarria eta beharrezkoa da. Izan ere, lan komunitarioa egin behar da zentzu horretan, eta guk hori egiten dugu voluntarioekin, herritar voluntarioekin, ekintza asko egin ditzakegu erakundetik, baina muga batzuk ditugu, mugatuak gara, eta herritar guztiak behar ditugu modu solidarioan lan egiten. Mila esker. Eskerrik asko, Díaz Andrea.
Rodríguez jauna. Bueno, no voy a entrar en un tema de acá porque creo que no va. Ez nahi sartuko eztabaida honetan, ez doa inora, 430.000 euro badira ondo da, nik uste dut gutxiago dela, baina horrela konpondu alba dira galea gotorlekua Punta Begoña, esango didazue. Hala, ez da nahikoa 4 aldiz biderkatzearekin. Garrantzitsua da aurrekontu nahikoa egotea dana egiteko, eta kasu honetan ez dago nahikorik, baina gizarte zerbitzuei erreparatuz, ez dugu emendakin partzialik aurkeztu, eta ez ditugu emendakin asko aurkeztu, baina hasieratik esan dut zergatik. Hala, eztabaida hau mugatuta dago. Guk ez dugu nahi duguna aurkeztu nahi. Guk ezin dugu emendakinik aurkeztu kontratu bat ezestatzeko. Kontratu hori erabil daiteke adibidez, aterpetxe zerbitzua emateko entitate religioso batekin, baina ez dugu aukerarik horretarako. Nahiko genuke bestela egitea, eta noski horregatik ez dugu aurkeztu. Gizarte zerbitzuei dagokienez, esan dugun bezala gauza batzuk guretzat ondo daude, noski, positiboak dira. Baina beste gauza batzuk eman daitezke bestela, beste modu batera. Eta hirugarren sektoreko elkartekin lan egin daiteke, baina etengabeko babesa eskatu gabe horiei. Eta, bai, hobetu dira, noski, hobetu dira, orain hitzarmenak daude eta kontratuak daude, baina orain dela urte batzuk diru laguntzak zeuden horientzat. Beraz, eta esan dudan bezala, hasieran mugatzen ari da aukera guk aurrekontuen eztabaidan islatzeko bestelako kudeaketa ereduak izan ere. Ez dugu aukerarik emendakinak aurkezteko indarrean dauden kontratuen inguruan edo indarrean dauden hitzarmenen inguruan. Emendakinak aurkezten badira ez dira onartzen arau tekniko hau asmatu duzue eta soilik funtzionatzen du hemen. Estatuko beste erakundetan ez, baina hemen horrela funtzionatzen du eta horregatik ezin dugu ezer aurkeztu horren inguruan. Hala, gizarte zerbitzuen inguruan eztabaida dezakegu eta horiek nola eman daitezkeen azter dezakegu. Baina eztabaida osoa nahi baduzue osoa izan dadila, baina ez mugatu hasieratik. Gero emendakin partzialak aztertuko ditugu eta guk guztiak aipatuko ditugu, baita Alderdi Popularraren guztiak ere bai, kanpo geratu dira eta esango dugu babestuko genituzkeen edo ez, eta hori da benetako erreala. Bestela mugatutako eztabaida egiten ari gara. Bai, noski, aipatu nahi genuen guztia ez dugu ekarri. Egia da, eta lehentasunen barruan gizarte zerbitzuen gunea hobe dagoela etxebizitzarekin alderatuta. Gizarte zerbitzuak hobeto daude sustapen ekonomikoa baino, edo euskara saia baino, adibidez, hori egia da. Hobeto daude, horrek ez du esan nahi ondo daudenik. Hobeto egoteak ez du esan nahi ondo dagoenik, baina bestea baino hobeto egotea daudela hori bai. Guk ez daukagu inolako arazorik emendakin guztiak aurkezteko, baina zuek onartu beharko zenituzkete hori guztiak. Mila esker. Andrade jauna, orain bai. Eskerrik asko alkate anderea. Alderdi sozialista ez utz egin, ez gaude bakarrik, zuek zaudete bakarrik. Inork ez du babestuko zuen aurrekontua. Zuek zuen rodilloa aplikatuko duzue EAJ, PNV eta PSRena onartzeko aurrekontuak. Ez gaude kezkatuta, osoko emendakina ez dutelako babestuko. Hala, besterik gabe, arretan nahi dugu alderdi politikoetatik, agian ez zaizkigu gustatzen Elkarrekin Podemosen politikak, baina arretan deitu nahi dizuegu. Zuek zaudete bakarrik, inork ez duelako babestuko zuen aurrekontuak. Gero, emendakin partzialen kasuan, asko daude onartzeko moduan, baina ez dira onartuko izan ere, zuek batzuk onartuko zenituzten eta azkenean ematen du ezetz. Atzo, honako hasinen ez dakit gaur zergatik ez diren onartuko, baina gauza bere esango dut zuentzat, izapide hutsa da, goiza oso askar pasatu nahi duzue, ez gara asko aserratuko, eta aurrekontu honetan oinarritzen gara, baina faltsua da. Izan ere, esaten da, maileguak eskatuko direla, eta orubeak salduko direla, baina gero ikusiko dugu zer gertatzen dan. Hala, aurrekontua faltsua da, urrengo astean hasiko gara kreditu gehigarriekin. Beno, urrengo urtean hasiko gara diru zaintza soberakinak gehitzen eta kreditu gehigarriekin, eta 118 milioi euroko aurrekontua handituko da. Ez dakit nola esan dezake zuen 2008ko aurrekontua erabat bete zenik. Ez dakit nola esan dezake zuen hori. Ez dut ulertzen. Hala, aurrekontu likidazioek ezeztatzen dute zuek esandakoa. Aurkakoa direlako beti besterik gabe atera beharko ginateke kalera ikusteko zer egiten duzuen zuek. Hala, 2008an hitzematen zenituzten gauza asko eta esaten duzue 2008ko aurrekontuaren 110 bete zenutela, baina nik ez dut ikusten kalean gauza horiek egin direnik, adibidez aretan ez da egin ekintza hori, aurrekontuaren 110 egin bazen, hau nonbait egon beharko da, agian aurrentzako parkea estali zen beste udalerri batean. Hala, aurrekontu egikarituta badago estali eta egon beharko litzateke parke hori, Txakurren parkea aurre ikusi zen eta esen egin, eta ematen du aurrekontua erabat bete dela. Eta 2021an,
aurrentzako parke bat estalena izen Santa Anan, eta txakurren gunea egin behar zen, eta 15 egun dituzue oraindik egiteko. Hala, aparkalekua egin behar zen alokairurako bizikletak edukitzeko, eta 400.000 euro gastatuko zenituzten, ematen du bete duzuela. Hala, aipatu duzu eskola zentroen eskaerak bete dituzuela eta asko gustatzen zaizue hori esatea, baina egikaritzapenean erakutsi nuen 2021ko aurrekontuei dagokienez obra guztietatik 13% besterik ez duzuela aplikatu. Hau da, 400.000 euro baino gehiagotik 60.000 baskarrik gastatu dituzue eta Elkorreon esaten zen 2005etik ikastetxe batek aterpe bat bete eskatu duela eta oraindik San Martin eskolak ez duela aterperik 2005etik. Laburbilduz, Ibonek esan duen bezala, eztabaida orokorra ekarri nahi izan dugu herritarren eta udalerriaren egoera aztertzeko, baina mugatuta dago, mugak ditugulako esan bezala, aurrekontuaren 188 gastatzen da pertsiana igotzeko, eta zuek esaten duzue gauza horiek hitzeman daudela, eta ezin ditugula ukitu, baina txiringituak besterik ez dira, eta langileak asetzeko besterik ez dute balio. Argi izan dezazuela, ukituko dugula zuek esaten duzuen hori guztia. Eskerrik asko. Eta Uriarte jauna amaitzeko. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, se dice que el presupuesto está cercenado, que el debate está cercenado, que las votaciones están cercenadas. Esan da, bosketa eztabaida lotuta daudela, Elkarrekin Podemosek esate baterako 57 emendakin aurkeztu ditu. Todas han pasado el corte de legalidad, ninguna anterior. Eta guztiek legezkotasunetik pasa dira, oso ondo sartu dira helburuen baitan, baina eske gainera EH Bilduren partetik oraindik ez naiz ondo oroitzen, baina prentsan esan zuten kalkulu egina zutela, haien aburuz 8 milioi euro inguru kopuruaz ari ziren, 3.700.000 euroak, 7. emendakinak kenduta, etxebizitza arlokoak, 4 milioi euro inguru geratzen zaizkigu. Eta EH Bildu gai izan da 4 milioi euro aurkitzeko jomugarako horrekontuan. Zenbakietara pasatzen bagara esandakoa aintzat hartuta, bestelakorik ere egin zezakeen, diruaren jomugarik bila zezakeen. Apoa da garrantzitsuena, esanguratsuena. Horrek azken finean eraldatuko duelako udalerria datozen urteetan. Getxoko herritarri esango diogu bermatuta dagoela, hori aurrera aterako dela, horretarako gaude EAJ, PNV eta Alderdi Sozialista, horretarako dago udal gobernua eta alkatea bere buruan, baina hala ere, baikorra gara, uste dugu posible izango da akordioetara heltzea gainontzeko alderdi politikoekin, eta naiz eta gaur hemen entzutea eztabaida batzuk, egia esan ikusten dut funtsean, sustraietan akordatzeko esparrua badago alderdi guztiekin, eta hori ere lantzeko prest gaude, eta datorren urtean akordio gehiago egongo direla delakoan nago. Hau esan da, eskerrik asko eta horreko txandara pasatuko gara. Eskerrik asko. Egingo ditugu bozketara pasatuko gara. Beraz, baitugu ja? Orduan, lehendabizi Elkarrekin Podemoseko osotariko emendakina bozkatuko dugu, emendakinaren alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta orain Partido Popularraren emendakina bozkatuko dugu, emendakinaren alde, Partido Popularra, kontra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta orain, pasatu aurretik
bigarren partera, enmendakin partzialetara, etenalditxo bat egingo dugu, aireatzeko, eta berriro etorriko gara orduan ordu erditxo bateko etenaldia egingo dugu. Ordu erditxo bat, media horita, 11 eta 10. Vale? Orain dira 11 eta 10, ordu hogei gutxitan hemen.
Bueno, 20 gutxi dira. Hasiko gera, bigarren partea. Mesedez. Ordu erdi bat izan dugu, así que puntual etortzeko beta ere eman dugu. Hasiko gara orduan. Emendakin partzialetara pasatuko gara. Bai, hasten da, Uribe Espiella Andrea, 12 minutu dituzu. Eskerrik asko. Desde que me oigo, porque no sé, porque igual son los dos móviles. No sé, ¿os quito por si acaso? Vale. Ahora se oye mejor, ¿no? Vale. Bueno, vamos a empezar a defender las enmiendas parciales que hemos presentado a los presupuestos. Hasiko gara, para 2022. Getxoko udalerrirako Antes de empezar la exposición, aurrekontuari si queríamos aurkeztutako hacer emendakin comentarios, partzialekin. Lehenik eta behin zera esan nahi dugu. que sí nos parece, bueno, que nos da pena y que creo que es una cosa que Pena podríamos, ematen cambiar y digu, avanzar para egoerak próximos uste años. dugu datozen urtera begira alda dezakegula egoera, izan ere ikusi dugu aurkeztu diren emendakin partzialetako batzuk ziurrenik bat etorriko direla oraingo aurrekontuekin, interesgarriak izan daitezkela, eta behar bada batzuk aurrekontura txertatuko dira, baina beste batzuk ez, asko ez, jada aldez aurretik onetsita datozelako aurrekontu hauek. Eta azken finean pena ematen du emendakin horiekin aurrekontuak hobetu egin alzirelako. Hasierako asmoa aldatu gabe. Hori komentatu nahi nuen. Aurrekontu hauen kasuan 57 emendakin aurkeztu genituen bere garaian, hirigintza jasangarrian ingurumenaren babesan eta etxebizitza izateko eskubidean oinarrituta daudenak. Haien helburu nagusia da gaur egun gure udalerrian dugun arrakala murriztea. Izan ere, auzo batzuetan, pandemia aurretik bizilagun batzuk jada udalaren planetatik kanpo zeuden, eta konfinamenduaren eta pandemiaren ondorio egoera okerragoan daude. Hala, kaltetuta daude ez daudelako politika berri hauen erdigunean. Emendakin hauek helburu eraikitzailearekin aurkeztu ditugu bizilagunen alde. Hala, lan egin nahi dugu auzoen arteko alde hori murrizteko eta horrela aukerako betzeko auzoietan bizi diren pertsonentzat. Badakigu emendakin hauetako askotan bat etorriko garela oposizioko taldeekin, eta negoziazio prozesuan lehen esan bezala, gobernu taldearekin bat etorri gara gauza batzuekin, eta espero dugu zentzu horretan aurrera egitea. Oro har gainera, baina badakigu emendakin partzialak ez direla onartuko. Osotasunari aurkeztutako emendakinen esan bezala, bat etortze hoiei balorea eman nahi diegu eta pentsatu nahi dugu 2022an espazioak sortuko ditugula adostasunerako. Gainera badakigu udalbatzako alderdi guztiekin bat etorri algarela borondatea baldin badago. Emendakinak badakizkizue da, baina batzuk aipatuko ditut alde batetik, 714.000 euroko emendakin bat aurkeztu nuen Santa Eugenia Romo inguruko hirigintza planerako, eta bertan batez ere Santa Eugenia kale ingurua aipatzen genuen. Segurtasuna, genero ikuspegia, irisgarritasuna, eta abar kontutan hartuta, tokia deigarriagoak izan daitezen, eta auzoan bizilagunek parte har dezaten. Parte hartze prozesu bat aipatzen genuen gure emendakinean, bentako eraikinerako erabilitako prozesuaren pareko bat, herritarrek aukeratzeko haien ustez zein puntutan esku hartu behar den lehenbizi. Esan genuen baita ere, berroneratze prozesu honetan ekonomi sustapenak pisua izaten nahi genuela. Izan ere, urteetan zehar, inguru honetan lokalak itxiz joan dira,
ostalaritzakoak zein dendak, eta horren ondorioz inguru tristea da, hilda dago. Mugikortasun arloan emendakin bat aurkeztu genuen herribusaren eta lanzaderaren inguruan. Uste dugu garrantzitsua dela hiriko getxobusa martxan jartzea, batez ere kanpoaldean diren auzoak hurbiltzeko eta landaguneak ere bai Andramari tartean. Beharrezkoa dela uste dugu getxoztar guztiek eta batez ere mugikortasun arazoak dituztenek sarbide erraza eta azkarra izan dezaten metro geltokietara eta herrigunera. Lanzadera bat martxan jartzea eskatu genuen udarako, Ibarbengoa eta Gorrondatze eta Aizkorri hondartzarekin batzeko. Garrantzitsua deritzogu berriro ere arazorik ez izateko urte honetan gertatu bezalaxe, kotxe gehiegi egoten direlako ere moietan. Horrela gainera, aparkaleku hori aprobetxatuko genuke. Esan ziguten jada azterlan sakonagoa egin behar zela aparkaleku arazoaren inguruan. Eta nolabait hausnartu behar zela San Nikolaseko aparkalekua bizilagunei irekitzeko aukeraren inguruan. Espero dugu adostasuna lortzea osoko bilkura honetan askotan aipatu delako kontu hau eta gobernu taldeak askotan esan duelako egingo duela, baina egia da luze jotzen duela kontuak eta oraindik ez dela ezer egin. Hala herritarrek aparkalekua behar dute. Aizkorri eta Andramariko eremuak babesteko plan bat ere gauzatu nahi dugu, APO berriaren baitan, eta gobernu irekiaren bidez, interesa duten guztien parte hartzarekin. Uste dugu Aizkorrirako mugikortasun plan berezia egin behar dela inguru natural horretan kotxen zirkulazioa erregulatzeko, hondartzetan aforoak arautzeko, garraio garbiaren alde egiteko eta horregaitik lanzadera jarri beharko litzateke martxan. Kasu honetan APO aipa dezakegu. Jada esan denez, uste dugu horixe dela izango dugu negoziazio garrantzitsuena eta ez bakarrik legegintzaldi honetan, eta kontutan izan behar dugu hauxe izango dela gobernu taldeak herriari utziko dion leinua. Espero dezagun partekatua izatea, guztiok adostutakoa. Azken finean gure esku egongo da APO horren kalitatea. Benetan garrantzitsua da arreta eskaintzea eta parte hartze aktiborako espazioak sortzea guretzako zein herritarrentzako, legea zaratako. APO berria guztion artean egindakoa izan dadin, behar izanei erantzuteko, eta klimaldaketa ere kontutan hartzeko. Bestalde, emendakinak aurkeztu ditugu basuraleza delakoa garbitzeko, luze daramagulako horren inguruan hitz egiten, badakigu kanpaina batzuk egin direla ingurumen gelatik, baina oraindik asko dago egiteko. Eta gainera, naturan aurkitzen dugun zabor honen arazoa larriagotu egin da pandemiaren ondorioz, antza jente askok ikusi zuen menditik ibiltzerik bazegoela, landagunetik baita ere, eta uste dugu ezinbestekoa dela hondakin horiek batzea, dunetatik hurbil eta bar agertzen direlako. Era berean, esan genuen ezinbestekoa dela Bolueko ezeguneko instalazioak berritzea, plan bat aipatu genuen baita ere, hiri eraikinedek babesteko eta badakigu zaila dela bakoitza berezia delako, baina klimaldaketara egokitzeko ingurumen arlako lege berriak lagungarriak izan behar dira. Hiriko baratze saritu gara baita ere, espazioa erosteaz baratze publikoak egiteko. Getxon berez lehen sektorea sektore ekonomikoa dela esan digute, baina guk uste dugu ez dela existitzen sektore ekonomiko gisa babesteari utzi geniolako. Eta babesten badugu lan aukera berriak ager daitezkeela gure bizilagunentzat. Bestalde badago neurri bat nire ustez partekatua dena, eta da txakurren aiziarako eremuak sortzea. Ganera neurri erraza da, merkea. Badaukagu da espazio bat horren inguruan hitz egiteko eta proposamenak egin dira inguruen arira ere. Labolako parkea, Aiboa parkearen behealdea, Aizerrotako kanpak, Zugasarteko toki bat, aipatu da baita ere Kurtzaganeko parkea Zubileta zen, Errotatzuko poligonotik hurbil dagoen beste eremu bat, horiek guztiak aukera onak iruditu zaizkigu, baina beti esan dugu gero erabakia herritarren parte hartzearekin hartu behar dela. Haiek esango dute beharrezkoa den ala ez, etxetik hurbil txakurrentzako parkea izatea. Beste emendakin bat ere aurkeztu genuen,
itzulketa eta erretorno sistemarako ontzien arira, eta guk, eska dezakegu laguntza aldundiari, jaurlaritzari, azken finen aurrera pauso bat gehiago litzateke hondakinen bilketa arloan. Etxe bizitza arloan zehar aurreko defentsan luze hitz egin dugu horren inguruan. Hutsik dauden etxe bizitzak mugiarazteko, okupatzeko plan bat bultzatu nahi dugu, benetan azpimarratu nahi dugu egin behar hori, eta guk azken finen ez dugu eraiki eta gehiago urbanizatu nahi. Etxe bizitzak hutsik daudenak badaude, eta ez daude alokairu sozialaren zerbitzura. Horregaitzik uste dugu berrebizikoa dela honen inguruan hitz egitea, egokitzea etxe bizitza horiek eta herritarren esku jartzea. Batez ere gaztek behar dituztelako. Beste apustu bat egin dugu cohousingaren alde. Neurriak eta laguntza aukerak aztertu nahi ditugu gure udalerrian. Uste dut jada guztiok dakigula pertsona asko daudela etxebizitza formatu honen alde egiten, batez ere adin tarte zehatz batzuetan, 60 urtetik gorako tarteetan, hain zuzen ere. Gainera kontutan izan behar dugu belaunaldien arteko etxebizitza direla eta kooperatibek kudeatzen dituztela. Horregaitik administraziotik sustatu beharra dago. Familientzako proiektu bat ere proposatu dugu, proiektu pilotu bat eskatu dugu hain zuzen ere, ez proiektu handi bat, baloratzen hasteko Bartzelonan ere egin den bezala, emaitza honekin gainera, eta zerbitzu hau ludotekekiko osagarria izatea nahi genuen, liburutegi publikoekikoa. Aste barruan arratsaldez, eskolartegian, hortik kanpo, joan alizateko batez ere, ama edo aita bakarreko familien eta familia zaurgarrien kasuan, lanera joateko aurra norekin utzi ez daukatenean, horrela arazo hori, zaintza arazo hori ere konponduko litzateke. Berdintasun eta LGTBI arloan neurri bat proposatzen genuen, ez dena onartuko, LGTBI behatoki bat sortu nahi genuen, baina esan digute ez dela udal eskumenekoa. LGTBI fobiaren aurka egin dugu guztion arazoa delako, guztiok eskatu behar gaitu. Baina zer eskatzen genuen diagnostiko bat egitea, gure udalerrian LGTBIQ biztanleek duten errealitatearen inguruan, behatokia martxan jartzea beste udalerri batzutan egin bezala, Gasteizen adibidez, eta kolektibo sozialekin batera egitea. Era berean, indarkeria matxistaren biktima izandako emakumeentzako dirulaguntzak areagotzearen aldea agertu gara, eta dirulaguntza berri bat sortu nahi genuen indarkeria matxistaren biktimentzako. Eusko Jaurlaritzan aurreko legegintzaldian, hobeto esan da, legebiltzarretik abian jarri zen neurria izan zen, eta azken finean indarkeria batzuen biktimak aitortzen ditugun bezala, indarkeria matxistaren emakumek ez dute aitormen bera jasotzen. Aniztasun funtzionalaren eta gizarteratzearen arloan, eztabaida bat izan genuen jada osoko bilkuran, aldagailu inklusiboen inguruan, uste dugu zentzu horretan, jarrera hurbilketa bat egon daitekela, bere garaian negoziazioan esan digute behar bada, areta inguruan egingo diren komun berrietan plantea daitekela eta talde teknikoa jada kontua lantzen ari dela, elkartearekin harremanetan dela, gustatuko litzaiguke horren jarraipena egitea, gero ekonomi sustapen arloan programa bat aipatu dugu, altza persiana izenekoa, eta azken finean Gasteizen aurreko legegintzaldien erabilitako izena erabili dugu. Tokikoentzako dirulaguntzeterik haratago. Este punto lo reduzco y ya está. Bai, punto laburtuko dut. Programa hau dirulaguntza hutsetatik aurrerago doa eta alokairu irisgarrien poltsa bat sortu nahi du. Hurrengo txandan jarraituko dut. Eskerrik asko. Díaz Anderea. Berriro, bai, barkatu. Bai. Rodríguez jauna. Bueno, guk 28 zuzenketa aurkeztu ditugu, ez nahi genituen guztiak, eta gezurra badiru dire, eta batzu pentsatzen baldin badute, guk batu dugula zuzenketa horiek zenbat diru batzen duten, ez dugu egin batuketarik, orduan ez dakigu zenbatera heltzen den. Baina bai aitortu behar dugu, eta hori lehen esan dugun zerbait dela, gobernu taldearen ikusi dugu jarrera ona, 28 zuzenketa horietatik 11 bat onartzeko. Eta aitortu behar dugu, onartzeko prest zeudeten zuzenketen artean, batzuk esanguratsuak zirela. Eta gure lan hildoekin lotura estua zeukatenak.
Y es así, hay que reconocerlo, estabais dispuestos a aceptar 11 enmiendas. Eta hala da, 11 emendakin onartu dituzue, batzuk esanguratsuak, ondo legoke, ondo iruditu arren, gero lantzea eta esan bezala azpimarratu nahi dugu, ez dugula astirik izan gobernantza partekatua lantzeko eta deskonfiantza guztiak gainditzeko, hori ere esan beharra dago, askotan esan dugun bezala. Deskonfiantza handia daukagu eta espero dugu hori ere laster konpondu ahal izatea. Baina, momentuz gobernantza partekatuko esparru hori ezinbesteko baldintza da akordioak lortzeko, kontutan izan da egungo egoera edo ikusita egoera nola eta ematen duzuen zuen. Ditut zuzenketak eta lehenengo taldea etxe bizitzari egiten dio aipamen. Guk etxe bizitzarloan 3 zuzenketa aurkeztu ditugu, eta zuzenketa oso errazak ziren, batek saihestu nahi zuela lur publikoaren salmenta. Beste batek egin nahi zuena zen aurreikusita ez dagoen dirua jartzea diru laguntzen, etxe bizitza diru laguntzen atzerapenarekin bukatzeko. Eta 3. batek eskatzen zuen etxe bizitza institutu publikoa ezartzea. Y nos parece, porque lo hemos dicho, eta gainera askotan esan dugu etxe bizitza arazoa dela gure udalerriaren arazo larrienetako bat, eta ezin dugu orain bezala jarraitu. Ez dugu gezurrik esango, benetan ez dugu konfiantza handirik apo berri honetan. 12 urte berandu datorrelako, eta garrantzitsua izan arren, bertan jasotako izapide batzuk legeari ertsitakoa direlako, eta parte hartza mugatzen dutelako. Baina, goazen harira. Etxe bizitza uste dugu institutu bat horren arira sortzea ezinbestekoa dela arazoa osotasunean landu behar delako eta ez partzialki. Hala etxe bizitza instituto baten bitartez udalak sustatzaile lana egin lezake, eraiki eta zuzenean kudeatu alokairuzko etxe bizitza publikoa eta ez Madrilgo funtsen bitartez. Gainera guk uste dugu ezin dela lurzoru publikoa saldu etekin ekonomikoa lortzeko, ez behintzat etxe bizitza arazoa konpondu nahi badugu. Eta ez digu balio esateak etxe bizitza publikoa, etxe bizitza pribatutik lortutako etekinetatik finantzatzen dela esateak. Izan ere hainbat proiektu daude, etekin hoiekin finantzatzen ez direnak. Lehentasun kontua da hau. Etxe bizitza publiko erekin nahi izan ez gero, finantzaketa lortuko dugu. Eta kudeaketa modu egokiak ere bai, arazori aurre egiteko. Eta ez esan, etxea saldu behar ditut beste batzuk egiteko. Gainera ezin da esan alokairuzko etxe bizitzak, onartezina da gainera alokairuzko diru laguntzak 2 urteko atzerapenarekin etortzea, eta emendakinetan jaso dugu. Beste emendakin talde bat, mugikortasunaren ingurukoa. Eredu aldaketaren beharra aipatzen da, ibilgailu pribatu alde batera usteko, Alderdi Popularrak esandakoa gora bera, eta kasu honetan bidegorriak eskatzen ditugu, eta herribus ere bai. Jakin badakigulako metroa dugula herrian, metroa luzeran zeharkatzen duela getxo, baina bazterreko beste hainbat auzo urrun geratzen dira oinarrizko zerbitzuetatik, ze hondartzak garrantzitsuak dira. Baina are garrantzitsuak dira osasun etxeak, udal bulegoak, banketxeak, dendak eta bar. Edo adibidez, Portusarrean bizidan bat nola jungo da, nola demontre jun daiteke getxo kirolera. Edo zer egin dezaketen Andramariko estartetan zubiletan oikosan aldapan eta larraina zubin bizitzen direnak. Pentsaten baldin badugu auzo horietan ederki ondo uler daiteke herribusaren beharra. Eta Azkorri eta Gorrondartze hondartzan eta ingurunea zaindu nahi baldin badugu bertatik kotxeak atea behar ditugu. Eta bertatik kotxeak ateatzeko autobusak sartu behar ditugu, baina herri izaera eta herri ikuspuntua daukaten autobusen. Eta bidegorrien kasuan aintzat hartzeko da gobernuak egiten duen plantamendu aldaketa egin duelako gure ustez, eta garatzen ari den bidegorriak. Baina beste batzuk beharrezkoak ikusten ditugu bidegorri zarea, erabilgarria eratzeko, ze aisialdia garrantzitsua da, baina bidegorrien etorkizuna berarien erabilgarritasuna eta eguneroko bizitza izan dezaketen eraginkortasunean datza. Eta horretarako funtsezkoa jotzen dugu Sarriko Baso kalean bidegorri bat eraikitzea. Gainera, pentsatzen dugu bidegorri horrek lagunduko liokela Sarriko Baso kaleari betzat orden apur bat izatea. Jendeak deitzen baitio kale horri Sarriko Paso de todo, zerbaiten gatik izango da.
Algortako etorbidaren konponketak ez du azalpenik behar, gure ustez. Edonor hartzen baldin badu kotxea eta saiatzen baldin bada gasolindegitik udaletxera joaten eta autobus batekin topo egiten baldin badau, erraz uler dezake zenorako konponbidea behar du kale horrek. Eta gauza bera ezan dezakegu gasolindegi zarra. Jakin badakigu izapide batzuk ez direla udalaren esku, ez daudela udalaren esku, baina bai pentsaten dugu, eta hori da eskatzen duguna, izapide batzuk edo tramite batzuk udalak egin ditzakela, aurreratu ditzakela, eta gasolindegia garbi eskuratzen duenerako proiektuak prest izan. Hori da, gasolindegiarekin planteatzen duguna. Hau da, mugikortasuna eta herri eredu ezberdin batekin ere lortu dezakogu metro berriro ere. Badakigu udalak ez duela lurperatuko, baina udalak zerbait egin dezake lurperatze hori egia bihur dadin. Eta trantsizio energetikoari eta energia berriztagarriei beste bi zuzenketa aurkeztu dizkiogu. Udalak esaten digu, trantsizio energetikoan eraginkortasunean ari dela lanean, guk uste dugu eraginkortasuna zaretago, udalak badauzkala eraikin nahikoak eta horietan adibidez jar daitezke eguzki plakak. Horrela gutxienez energia apur bat sortuko da eta energia mis horretan energia berriztagarri gehiago sartuko da. Eta hortaz aparte garrantzitsua izango litzateke baita ere herritarrengan piztea energia komunitateak sortzeko eredua, Ekiolak adibidez planteatzen duen eredua. Horiek dira bi zuzenketa horien proposamenak. Tanto en Getxo Kirola, que dispone de edificios idóneos para instalar estas placas, como en otros edificios del ayuntamiento. Hori gertatzen da udal eraikin batzuetan, guztietan ez da posible, ez da erraza ere, baina batzuetan bai. Kezka, baita ere. Eta lehen aipatu dugu. Punta Begoñan gauzak egin behar dira eta Punta Begoña fundazioaren alde egin genuen. Eta alde egiten segiten dugu, baina Punta Begoña fundazioak beste abiadura batean sartu behar da. Ezin da esan Punta Begoña fundazioak Punta Begoña konponduko dituela eta bitartean Malakateak edo Galeako gotorlekua hor lagatzea. Geldirik, ea zer gertatzen zaion, jakin gabe zein den bere benetako egoera eta zein den hoiek konpontzeko egin behar dugula. Baina ondarea ez da soilik ondare arkitektonikoa, ondare naturala ere baldin badakagu. Eta Getxon badago hor ibai inguru bat, Mimenaga deitzen dana, eta Mimenagan etxeak egin beharrean guk planteatzen dugula da parke bat, baina natur parkea, hau da, kontua ez da natura gure erosotasunera egokitzea, baizik eta natura bere horretan jartzea, eta guk alba dugu naturaz gozatzea, baina naturaren errespetu osearekin. Hay otra enmienda que es bastante... Beste emendakin bat, lotuta dago eta ezaguna da, Getxostar txartela deitzen da, eta ezaguna da, gaur egun, kontsumo zirkuituekin lotuago dago, eta horiek erosotasuna sortzen dute eta antolatzen dira. Tokiko moneten filosofiei jarraiki eta badaude proiektu pilotuak horretarako sortzen hasiak dira dagoeneko eta horrela konponbide zehatzak emateaz gain berehalako arazoa konpontzeko aukera dago konponbide egonkorra jartzeko eta horrela tokiko saltokiei beste tresna bat emateko eta horrela abusuei egingo diete aurre interneteko kontsumoari, adibidez edo merkatalgunen arazoari egin ahalko diote aurre. Horren inguruan naizta eztabaida oso zabala den ezin dugu bozkatu. Baina guk bere horretan segitzen dugu, gure ustez soldata eta diru laguntzak eta dieten udal honetan nahiko altuak dira, hoiek 20% jitsita oso soldata duinak geratuko lirateke zinegotzi guztientzat, eta bueno, geratuko litzateke be, dirua beste batean gastatzeko. Y queremos acabar con la subcontratación. Eta bukatzeko azpikontratazioarekin bukatu nahi dugu. Kultur etxean kontratu bat proposatzen da eta bi langile eskatzen dira besteak beste. Eta horiei 2.500 ordu barkatu eskatzen zaizkie. Ez dakit zehatza den datua, baina beno, gutxi gora bera. Guk, hau ulertzen dugu, hau da, 2.500 ordu eman behar badituzte bi langile horiek uste dugu, zuzenean kontratatu beharko liratekeela langile horiek. Eta horrek ez du esan nahi horrelako kontraturik behar ez denik beste batzuetan, baina ez beti, eta ez erabat. Emendakin hori ez da onartu, ere ez. Baina gustatuko litzaiguke jai batzordeak ere bai, babestea izan ere, bere jokabidea eredugarria izan da garai hauetan. Eta beharrak izan ditzakete, agian babesa behar dute, ez soilik babes ekonomikoa, baizik eta morala ere bai. Hau da, ikusi behar dute bere lana aitortzen dugula, eta udal honetan, aurreko osoko bilkura batean, ezetz bozkatu zen, eta azkenik, vamos a lo que
Bueno, el parque de perros. Eta bai, txakurren parke askotan aipatu da. Aurrekontu parte hartzaileetan onartu da aurrekontuetan, baina ez da egikaritu. Beno, apur bat aurrera egin dugu bai udal hondartzak daude, hiri hondartzak daude, eta uste dugu bertan txakurrentzako espazioak egon daitezkela, baina hori beste kontu bat da. Eta udalaren eskumenei erreparatuz, beti esan dugu alkatetzak jarduteko tartea izan behar duela, beti esan dugu hori. Hala, 100%koa murriz daiteke, eta guk uste dugu 100% murriztu behar dela hain zuzen ere. Bueno, hasiko naz, ez dakit hasiko nazen orain, ez hasiko. Hauek dira gure zuzenketak, hauek dira aurkeztu ditugunak, esan bezala egia da udalak edo udal gobernuak hoietariko 11 onartzeko prest agertu dela, ez dakigu egingo duten ala ez, egingo balute ideia ona izango litzateke, baina esan bezala eta malez aurreko urteetan lortuta eraikitako deskonfidantza putsua sakonegia da eta akordio bat lortzeko tamalez oraindik denbora beharko genuke gobernantza eredu berri bat ezartzeko, denon artean adosteko, eta onartzen diren edo egiten diren gauzak, edo denon artean onartzen diren gauzak, hemen ere aipatu dinda getxoekin ez, eta guk keja asko, bukatzen dago, keja asko daukagu getxoekin ezen sortu den gobernantza ereduarekin, gobernantza eredu horren inguruko akordioa osagarria beharrezkoa litzateke. Eskerrik asko. Orain bai, lekerika jauna, zorrilla lekerika jauna, zeurea txanda. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Udal alderdi popularrak 16 emendakin partzial aurkeztu ditu, 11 milioi euro baino gehiagokoak. Lotuta daude udalerriaren premiekin, hain zuzen ere, eta bere helburua da bira bat ematea. Ez soilik aurrekontuari baizik eta ekintza guztiei, eta ez soilik udal gobernuaren ekintzei. Gure ustez, aurrekontu honek maniobra edo hobekuntza tarte handia dauka. Hala, aurrekontu egikaritzeko udal arauari dagokionez, uste dugu udal osoko bilkura dela organo eskuduna kreditu aldaketak onartzeko eta kreditu gehigarriak onartzeko. Ekitaldi bakoitzean, udal gobernuak aldatzen du udal aurrekontua eta hori egiten du forma desberdinen bidez eta 30 milioi euroko aldea egoten da. Hala, aldaketa gehienak egiten dira soilik osoko bilkuran jakinaraziz. Hala, gobernuaren proposamenarekin gardentasuna eta kontrola murrizten dira. Emendakin partzialak aurkezten ditugu eta taldeka genitzake horiek 5 taldetan sustapen ekonomikoa, gizarte kohesioa, mugikortasuna, ingurumenaren babesa eta instalazio ludiko eta kirol instalazioak. Hala, sustapen ekonomikoaren dekin hasita, getxok oraindik ere langabetu asko ditu 2008ko otsailearen datuekin alderatuta. Horregatik uste dugu sustatu behar dela jarduera ekonomikoa udalerri honetan. Uste dugu handitu behar direla ekonomia dinamizatzeko laguntzak, ekintzailetzarako laguntzak, turismolako laguntzak eman behar dira prestakuntzarako eta gainera arotza lanbidea edo itsasegurra izean elkarteak sustatzen duena sustatu behar da prestakuntza bezala. Gainera laguntza bat eskatu dugu karabanak aparkatzeko getxon eta turismo hori sustatzeko getxon. Hala, gizarte kohesiari erreparatuz proposatzen dugu etxesetxeko laguntza zerbitzua handitzea. Hala, etxesetxeko otordu zerbitzua jarri nahi dugu adinekoentzat eta gainera arnaz zerbitzuak indartu nahi ditugu zaintzaileentzat. Bestalde, handitu nahi ditugu laguntzak eta diru laguntzak erakunde guztientzat baldin eta pertsonarik ahulenentzat lan egiten badute Banco de Alimentos, Caritas, Hijas de la Caridad, Sortarazi, Cruz Roja, Gaude elkartea, Abnabi, Síndrome de Down elkartea, Sarekide eta Perualde. Horiek dira elkarteak. Mugikortasunari erreparatuz, aurkeztu ditugu zenbait emendakin partzial eta helburua da bira handia ematea aurrekontuari. Udal gobernuak azterlanak egiten ditu udalaren edo udalerriaren errealitateari buruz eta herritarrek uste dute getxon arazo nagusia aparkalekua dela eta alde handia dago bigarren arazoarekiko eta hori da etxebizitza. Hala, 3 pertsonek uste dute aparkalekuak ez direla nahikoak getxon. Horren aurrean, zein da udal gobernuaren erantzuna? Aparkalekuak kentzea, hori da erantzuna. Eta zein da gobernu taldeak ematen dien konponbidea aurrekontu honekin herritarrei arazoa konpontzeko? Bat ere ez. Horregatik hain zuzen ere uste dugu
aurrekontua ez dela nahikoa arazoi aurre egiteko, udalerriko arazoi aurre egiteko. Ikusten dugu desidia handia dagoela udal gobernuan eta hori islatzen da aurrekontu honetan eta horregatik emendakin bat aurkezten dugu aparkaleku bat eraikitzeko areetan. Auzokideek, saltzaileek, turistek, hau da, guztiek eskertuko lukete eta beste emendakin bat aurkeztu dugu lurberatzeko metroa udalerri osoan, ez soilik Algortan eta hori proposatzen du EH Bildu, baina guk udalerri osoan proposatzen dugu. Gustatuko litzaiguke alkate andereak esatea Leioako alkateak esan zuena. Hala, udalak eskaintza egin du lankidetzan aritzeko eta organismoekin sinatzeko akordio eta hitzarmen guztiak. Hori egingo dugu lurperatzeko lanak egiteko eta partaidetza ekonomikoa izateko horietan. Horrela, urratsan dia emango genuke baldin eta alkate andereak hori esango baluk eta gutxi gora bera Leioan esandakoa esango balu gure alkate andereak. Lurperatuko bagenu metroa espazioa lehengoratuko genuke. Areetatik bidezabalera, trenbideek asko okupatzen dute eta horrela, hirigintza berroneratzen dia lortuko genuke, espazio berdeak berreskuratuz, pasealekuak lortuz, jolasguneak lortuz eta bidegorri gehiago lortuz eta hor egin behar dira, ez sugatzarten, hor egin behar dira. Eta aldarrikapen handi bat dago prozesu parte hartzaile guztietan. Eta hori da abian jartzea hiri bus bat, auzo guztiak hartuko dituena. Hala, autobus horrek, geltokiak izango lituzke ambulategietan, hau da, osasun zentroetan, ondartzetan, portu zaharrean eta konektatuta egongo litzateke Bizkaibusekin eta metroarekin. Hiri autobus horiek daude adibidez Leioan, Lejonan eta Sopelan eta horiek dira eskuinaldeko udalerri batzuk besterik gabe eta lehen aipatu dugu osoko emendakinean, baina berriro ere esango dugu. El artículo 26.1d de la ley reguladora de las bases de régimen local. Tokiko araubideen legea gauze esaten du hitzez hitz. Hala, 50.000 biztanle baino gehiago dituzten udalerriek garraio bide kolektiboko zerbitzua eman beharko dute bidaiarientzako. Eta deigarria da, udal gobernua oso legalista da gauza batzuentzat, bai, hala da. Eta aurrekontua horren isla da. Hala ere, ez dute disimulatzen eta ez dute legea betetzen. Hala, herritarrei eskatzen diete bizikleta erabiltzeko dena egiteko, baina galdera bat egin behar dizuegu. Kontuan hartu behar dugu, 4 pertsonetatik bat 75 urte baino gehiagokoa dela. Zer da probableagoa? Pertsona horiek hiribusa erabiltzea edo bidegorria erabiltzea? Askotan entzun dugu, eta udal gobernuak askotan aipatu du, hiri lagunkoiaren kontzeptua herritarrentzat, baina ez gaude ados, ez adierazpenarekin, baizik eta egitateekin. Orain arte, EAJaren kontzeptua hiri lagunkoiaren inguruan hauze izan da, aparkalekuak kentzea, eta Alderdi Popularraren kontzeptua hiri lagunkoiari dagokionez beste bat da, lurperatzea metroa, hiri autobusa jartzea, eta igogailua konpontzea, Ereagakoa batez ere, eta arrapalak matxuratuta ez egotea beti salzidun adibidez. Zer nolako hiri lagunkoia eskaintzen diegu gure herritarrei salziduko arrapalek funtzionatzen ez badute eta bidezabaleko arrapalek funtzionatzen ez badute ere ez. Horregatik gure emendakin partzial batean proposatzen dugu horiek estaltzea. Bestalde, proposatzen dugu arrapala mekanikoa jartzea Altube kalean, Algortan. Hala, kale horren malda oso handia da, eta gune horretan, auzokide askok igotzen dute, edo igotzen dira metroaren geltokiraino edo osasun zentroraino, eta gainera, Arrigunagako hondartzara joateko, aukera ona izango litzateke. Emendakin batzuk aurkeztu ditugu ere bai ingurumena babesteko. Adibidez, proposatzen dugu ibai, ibilbide bat egiteak Gobela ibaiaren inguruan, areetatik Andramariraino, aisialdirako gune bat izango litzateke, gozatzeko gune bat, eta bai, ezagutzen dugu askorrin dagoen arazoa, eta horregatik uste dugu plan integrala egin behar dela gunea babesteko bertan, bateragarria izan behar da natura babestea gunearen gozamenarekin horregatik, besteak beste, neurri hauek hartu beharko lirateke. Bidegorri bihurtzeak Goienetxe eta Dilis estratak, indartu beharko litzateke garbiketa sistema, eraiki beharko litzateke aparkaleku sistema bat, eta bestelako espazio batzuk atondu beharko litzateke autoak esartzeko, eta gainera biribilgunea egin beharko litzateke askorrirako sarbidean, eta hori da legezkotasuna. Gure ustez, erakargarria eta interesgarria izango litzateke konexioa egitea kostaldetik, Portu Zaharretik hain zuzen ere, eta Arrigunagaraino. Hala, oinezkoentzako konexioa egin beharko litzateke baita bizikletaren bidezkoa. Oso erabilgarria izango litzatekelako oinezkoentzako. Ikaragarria da gune hori ikuspegiengatik
bakarrik eta gainera paisaia balio handia duelako. Hala, kostaldeko herriak aztertzen baditugu konponbide desberdinak ikus ditzakegu eta horiek erabili dira espazioak konektatzeko kostaldea erabiliz. Gure ustez, nahikoa izango litzateke pasabide bat egitearekin. Horrez gain, proposamen bat egiten dugu parke bat egiteko txakurrentzat eta askotan esan da osoko bilkura honetan, baina berriro ere esango dut 2020ko aurrekontuan udal gobernuak proposatu zuen jarduketa gisa eta gaur egun arte ez dute ezer egin. Izan ere, beste gauza askotan bezalase, aurrekontuan sartzen dituzte gauzak, emateko asko egiten dutela eta gero ez dute zer egiten. Baina gero, esango dute horretan lan egiten ari direla. Hala, jarduketa plan bat proposatzen dugu Portu Zaharrerako. Hain zuzen ere, musika kontxa bat jarri nahi da, kontzertuak eta jarduketak egiteko bertan, ikuskizunak eskaintzeko bertan. Kirol jarduerei dagokienez udal gobernuak pentsatu beharko luke zergatik getxo kirolakeko bazkideak murriztu diren 6 urtez jarraian. Hala, besteak beste, bazkiden kopurua murriztu da egoera txarrean daudelako instalazio batzuk eta oso generosoak gara, oso eskuzabalak gara, frontoiak eta oso egoera txarrean daude, eta aldagelak ere bai oso egoera kaskarrean daude. Orain, gutxiago erabiltzen dira COVID-19 ondorioz, baina hala ere, udal gobernuak ezin du alde batera utzi arazo hori. Horregatik proposatzen dugu partida bat gaitzea aurrekontuan behin betiko konpontzeko aldagelak eta frontoien aretoa faduran. Hemen, gogorarazi dezakegu EAJak esaten zuena bere hauteskunde planean berrantolatzea espazioak, erabilera berriak esleituz, eta birgaitzea egitura eta frontoien eremu osoa, eta zer egin dute orain arte eserrez, eta aurrekontuan zer proposatzen dute eserrez. Guk, kirolari dagokionez, eta fadurari dagokionez, gauza bakarra eskatzen dizuegu. Mesedez, interes berbera jarri aldageletan eta frontoietan. Hori eskatzen dizuegu. Trinketea konpontzeko interesa duzu eta bai, konponketa hori eginda, baina interes berbera eskatzen dizuegu beste gai horietan. Horrez gain, uste dugu, egokia izango litzatekeela kanpoko igerileku bat egitea Andramariko kiroldegian. Orain, aldaketa batzuk aipatuko ditugu eta hobekuntza batzuk egin litezke udalaren egiezin batzuetan. Emendakin bat aurkeztu dugu eta horietako bat lotuta dago Algortako gasolindegiarekin. Abandonatuta dago 2016 urtetik eta bere erabilera bakarra zein izaten ari da? Erakusketak egiten ari dira Getxo Fotoren kasuan, besterik ez. Eta hemen gogorarazi nahi dugu EAJak esandakoa bere hauteskunde programan. Aztertzea aukera desberdinak balioan jartzeko udal ekipamenduak, adibidez, Algortako gasolindegi zaharra. Eta zer egin du udal gobernuak? Eserrez. Eta zer proposatzen da aurrekontu honetan? Eserrez. Baina hori bai, noski, esango dute lanean daudela eta horretan ari direla. Bestalde, proposatzen dugu erabilera bat ematea aisialdi espazio gisa poligono gorriko eraikinari. Hala, San Martin eraikina dago, Algortan ere bai, eta hori egokia izan liteke topagune bezala, familia topagune bezala, eta uste dugu garaia dela berrera ikitzeko, eta bai, eraikuntza hori militarra da, eta Galeako gotorlekua berrera eki beharko genuke, eta arrantzaleen museoa egin beharko genuke bertan. Gure historia ezagutzera emateko arrantzale herri bezala, eta bai, emendakin asko ditugu, eta apur bat justu gaude denboran, horregatik hain zuzen ere, urrengo txanda erabiliko dugu bestelako emendakin partzial batzuk asaltzeko, mila esker. Eta orain, Uriarte jauna. Esker, alkate Andrea. Bueno, yo le quiero preguntar al Partido Popular, ¿dónde están las enmiendas? Alderdi Popularrari hauze galdetu nahi diot. Non daude gizarte kohesioaren inguruko emendakinak? 16 aurkeztu ditu Alderdi Popularrak, eta horien artean bakarra dago. Nik uste dut oker ari dela Alderdi Popularra. Alderdi Popularreko kideak ekintza asko proposatu ditu, eta gauza asko aipatu ditu gizarte kohesioaren eremuan. Ziurazki, dokumentua inprimatzerakoan beste urte batekoa inprimatuko zuten, baina besterik gabe, aipatzen ari dira beharrezkoa dela laguntzak ematea etxez etxeko zerbitzuari eta zerbitzu horrek zuzkidura handia dauka izan ere, eskaria baino handiagoa da aurrekontu zuzkidura. Hala, zalantzak badituzue, horren inguruan gustatuko litzaiguke horiek entzutea eta zuen proposamenak entzutea. Aurreko eztabaidan aztertu dut eta aipatu dut nolako negoziazioa izan dugun elkarrekin Podemosekin, eta ez negoziazioa
nolakoa izan den Alderdi Popularrarekin ez delako jesarri. Orain arte ez dut aipatu negoziazioa EH Bildurekin. Prest egon gara, emendakin asko onartzeko, 26 aurkeztu dituzte eta 11 onartzeko prest egon gara eta 2 lotuta daude aurrekontua egikaritzeko arauarekin, baina hori ez gain 11 onartzeko prest egon gara eta esan dugu zentzu horretan ez garela alde agertuko. Hala, udal arauaren inguruko emendakinak ez ditugu onartuko legezkoak direlako, bidezkoak direlako eta egokiak direlako horiek guztiak arintzeko udal kudeaketa. Hala, 30% en las enmiendas presentadas sobre proyectos. Proiektuen inguruko emendakin dagokionez prest egon gara 2,3 onartzeko gure lehentasunak aldatuz eta adostasuna lortzeko eta zenbateko ekonomiko handia zen, baina azkenengo momentuan atzo gauean esan ziguten ez zegoela akordiorik, ez da posible izan eta hemendik eskatzen dizuegu bide berean jarraitzeko. Hala, aurrekontu egikaritzeko udal arauaren inguruan arituko gara 2 Alderdi Popularrarenak, 4 Elkarrekin Podemosenak eta 3 EH Bildurenak. Hala, alkatetxak eskumenak ditu kreditu gehigarriak eta kreditu aldaketak onartzeko. Hala, udal boseramaien batzordeak eskumenak izango ditu, gastu konpromisoak egikaritzeko, beste ekitali dagokienez, eta Alderdi Popularraren kasuan da hau, eta desagerrarazi nahi da 16. artikulua, urtean itzeko gastuei dagokienez, mugatu nahi dira kreditu gehigarriak 3%, alkatetxaren eskumenaren kasuan, eta kendu nahi da 3. puntua 9. artikuluan horrek, eskuordetzen dio alkatetxari eskumena, bestelako ekintza batzuk burutzeko, eta aldatu nahi da aukera hori luzapenetan, kendu nahi da alkatearen eskumena kreditu gehigarriak onartzeko eta aukera hau kendu nahi da luzapenetan. Horiek dira Elkarrekin Podemosen proposamenak, besteak beste. Aipatu ditudan figura guztiak tresnak dira, zilegi dira eta noski legalak dira eta leku askotan erabiltzen dira horiek izan ere, tokiko administrazio publiko askotan erabiltzen dira bere helburua da eraginkorragoa izan dadin kudeaketa besterik gabe begibistakoa den bezala aurrekontua islatzen den momentuan edo administrazioetan aurrekontuak aurkezten direnean udal gobernuak aurrekontua egin zuen eta momentu horretan askotan egoera ez dator bat aurrekontua egikarituko den momentuarekin, izan ere, hori egingo da 2022ko abenduaren 31 arte. Eta adibide oso argia daukagu, eta ez hemen bakarrik, baizik eta administrazio guztietan. Izan ere, malgutu behar dira neurriak, tresnak malgutzen du kudeaketa eta beharrezkoak dira ziurgabetasun garai hauetan. Eta hori da, egungo egoera, pandemia egoera. Hala, gure aurrekontu arauak zorrotz eta zehatz mehatz jarraitzen ditu bere aukerak. Hau da, tokiko erakundeen aurrekontuen legea betetzen du, zehatz eta zorrotz eta kreditu transferentziak eta kreditu gehigarria jorratzen dira. Eta 5% baino gehiagoko igoerak eragiten ez badituzte, horiek aplikatzen dira normalean operatibitatea handitzen delako eta legezkotasuna hobetzen delako. Eta zentzu horretan, hori esaten du foru arauak, sistema arina esartzen da kredituak aldatzeko. Hala, betekizun edo informazio betekizunak aldatzen dira, asko geldotzen eta moteltzen zutelako kudeaketa. Eta ekonomikoki ez dira garrantzitsuak horrela, ez da kalitatea eta kontrola murrizten. Izan ere, kontuak eman behar dira eta datu ekonomiko guztiak eman behar dira. Eta dokumentu horren gainean egin behar da azken balorazioa jarduera ekonomikoarena, alegia, eta hori egin beharko du bai udalbatzak, bai herritarrek oro har. Eta hori esaten dut, batez ere bere emendakinetan Elkarrekin Podemosek hori esaten duelako eta Alderdi Popularrak gauza bere esango du. Hala, alkateak aukera izango du bestelako gastu batzuk egiteko eta ematen du askotan aurkakoak izango direla bere proposamenak eta ezin gara ados egon. Hain zuzen ere, kontu orokorraren eztabaidara jotzen badugu, eta hori egin genuen joan den urtean, foru arauak esaten duen bezala, eta momentu hori da, momentu egokia udal gobernuak publikoki kontuak emateko baita oposizioaren aurrean, ere datu ekonomiko egikarituak ematen dira, eta onartutako aurrekontuarekin alderatzen dira datu horiek, eta horrela aukera dauka oposizioak
egindako jarduera ekonomikoa aztertzeko, eta hori gehiengo absolutuarekin onartu zen eta ez zen egon aurkako bozkarik. Beraz, zentzu horretan, guretzat ez da koherentea kritikatzea delegazio eta eskuordetze horiek baldin eta lehenago onartu bazenituzten. Gero ez duzue ezer esaten kontuak ematerakoan eta horien inguruko eztabaida dagoenean. Kasu horretan ikus daiteke benetan jarduten den edo ez gehiengoaren aurka. Horrez gain, kreditu aldaketa bat gertatzen denean, nahitaezkoa da horren berri ematea osoko bilkurari eta horrek aukera ematen du gobernuaren jarduera fiskalizatzeko. Arintasun handia daukagu kreditua sartzeko gizarte prestazioak emateko, adibidez, eta ez litzateke berbera izango zuen aldaketekin. Eta horrek kalteak eragingo lituzke pertsonarik ahulenentzat. Horregatik ez dugu emendakinek babestuko arau horren inguruan. Hala, gainerako emendakinei dagokienez, koalizio gobernu honek PEMUSen jasota dagoen bezala, aztertu nahi du beharra, aztertu nahi du bideragarritasuna hiri autobusaren kasuan. Hala eta guztiz ere, 2023an egin nahi dugu beste jarduketa garrantzitsu batzuetan gaude, mugikortasunaren emuan momentu honetan, eta horregatik 2023an egingo dugu. Koalizio gobernu honek konpromiso hartu du ludoteka bat egiteko algortan, eta alden bezain pronto egingo da. Beste inbertsio batzuk ditugulako obretan eta eraikinetan, adibidez, Romoko gizarte zerbitzuak eraldatuko dira, emakumeen etxea egingo da, ikastetxe zentroak atonduko dira, Aiboa Berrin konponketak egingo dira, eta bar. Hala, 4 aldiz biderkatu da Punta Begoña Fundazioaren aurrekontua ondarea babesteko eta ziurazki bai, hala da, ez da nahikoa. Baina, fundazio horren bidez, bideratuko dira lan horiek, ez soilik Punta Begoñan, eta bai, momentu honetan, hori da lehentasunezko proiektua, baina aldenean eta alden neurrian Malakatetan eta Galean, gauzak egingo dira, ezin dugu dana egin 2022an, eta hori eztabaidatzen ari gara, muga logikoak daude, aurrekontu mugak, baita egikaritzeko gaitasun mugak ere. Hala, gobernu hau lan egiten ari da negoziazio plan batean. Hala, txakurren aizialdirako espazioak sortu nahi ditugu eta herritarren eskariei erantzun nahi diegu. Aurrekontu parte hartzaileetan hori proposatu dute, eta hori egiten ari da elkarrizketaren bidez, eta hori da sailaren proposamena, eta ez dugu egiten gobernuaren proposamen bakarrarekin. Eta hori gora behera kritikatzen diguzu, beraz ez dakit zer den zuzena. Hala, proposatzen da aldatzea dirulaguntzak gizarte kohesioaren eremuan. Hala, erreformatuko dira dirulaguntzak sail horretan eta uste dugu hori egin dela adostasun teknikoari esker eta gainera entitate guztiek oneritzia eman dute. Hala, ez dugu bestelako dirulaguntza ildorik sortuko, beste administrazio batzuek ematen dituztelako bere eskumenen esparruan. Konpromisoa daukagu, konpromiso irmoa, aztertzeko zein den lekurik onera, eta gainera abian jarri nahi dugu txandakatzeko aparkaleku bat, bai Romon, bai beste leku batzuetan, eta gobernuko alderdiok hori esan dugu dagoeneko taldeek, badakite zer pentsatzen dugun gobernu talde gisa, emendakinei dagokienez. Eta nora hel gaitezkeen gure proiektuan oinarrituta. Eta kontuan hartuta noski zein den udalaren gaitasun ekonomikoa eta gaitasun operatiboa. Horren bestez, akordiorik lortu ez dugunez, negoziazio esfortzu handia egin dugun arren, ez dugu alde bozkatuko. Ez dugu emendakin partzianen alde bozkatuko gure lehentasunak daudelako gure ibilbide horrian, eta hori da gure legegintzaldi plana, eta horren alde egingo dugu. Hala, elkarrizketarako prest gaude, ona delako, aberasten duelako udal jarduera, beti da oparoa, naiz eta ez den oparoa berehala, eta alderdi sozialistatik prest gaude oraindik ere hitz egiteko. Hala, nahi duzuenaren inguruan hitz egin dezakegu momentuz, ikusita negoziazioaren emaitzak ez dugu alde bozkatuko, ez dugu emendakinen alde bozkatuko, naiz eta proposatutako proiektu batzuk bat datozen, gure interesekin, gure valorazioarekin eta positiboak iruditzen zaizkigun arren. Hala ere, orain ez da momentu egokia horiek egikaritzeko, hau da, ezingo dira egikaritu 2022an, eta bai, horiek egin ahalko dira etorkizunean edo soberakinen berrikuspenean. Mila esker. Eskerrik asko, Díaz Anderea, orain bai Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, emendakinei buruz berraiteko 3 txanda dauzkagu, 20 minutu guztira. Hitz egin dezakegu, eta horrela egingo dugu. Baina benetan egin behar dena hori da egitea. Eta hori gobernuak egiten du. Horregatik, gure ustez, aurrekontuak gobernurako garrantzitsuak dira, baina oraindik garrantzitsuagoak oposizioko alderdientzat.
Bere proposamenak garatzeko hori baita daukate biderik nabarmena. Gobernuak, EAJ, PNV eta PS Euskadiko Ezkerra, gure akordioa, gure legealdi plana, gure konpromisua aurrera aterako dugu, duda barik, hori bermatuta dago. Eta prest gaude beste alderdien proposamenei ekintzeko. Baina horretarako bere konpromisua eskatzen dugu, noski. Alkaldesa, el gobierno municipal... Alkate andereak, udal gobernuak eta EAJ eta alderdi sozialista, alderdi politikook gehiengo absolutua dugu pleno honetan. 14 boto, 25 bozketatik eta horrela erabaki dute herritarrek udal hauteskundeetan. Hala, aurrekontu aurkeztu da 2022rako eta esan dudan bezala, goizean zehar, aurrekontu horrek betetzen ditu legegintzaldi planaren helburuak eta hori publikoa da eta ezaguna da. Hala eta guztiz ere, oposizioko taldeek 100 emendakin partzial aurkeztu dituzte. Horietatik, 7 lotuta daude aurrekontua egikaritzeko udal arauarekin eta besteetatik 9 ez dute bete legezkotasuna. Batzuk alderdi popularrenak ziren eta besteak EH Bilduranak. Beraz, eztabaidatu ditugunak 86 izan dira eta adostasuna bilatu dugu. Oroar, mugatu dugu eztabaida 2022ko aurrekontura, hori eztabaidatzen delako eta hori negoziatzen egon garelako udal eskumenak mugatu ditugu eta horietatik harago ez joateko eta eskumen batzuk beste administrazio batzuek egikaritzen dituzte, gure helburua izan da ez bikoiztea eta hori printzipio garrantzitsua da eta hori jarraitu behar da logikoki eta eraginkortasunez kudeatzeko jarduera publikoa. Hala, kontuan hartu dugu udal gaitasun ekonomikoa eta horretarako jarduten dugu honen inguruan. Eta helburua da beti legegintzaldi planaren aurka ez joatea. Guk konpromiso bat daukagu gobernu talde gisa eta aurka doana ez dugu onartuko. Talde guztiekin eztabaidatu ditugu bere emendakin partzialak. 86 aztertu dira eta negoziazio prozesuan prest egon gara 135 onartzeko 30 inguru. Egia da, jarrerak hurbildu direla negoziazio batzuetan, baina egia da azkenen ez dugula akordiorik lortu. Hala, udal arauari dagokionez gure jarrera ezaguna da. Arauak foru arauak albidetzen duena gasotzen du eta uste dugu gardentasuna bermatuta dagoela. Izan ere aurrekontuarekin lotutako guztia eta bai guztia hemen jorratzen da, bai onartzeko, bai kontu emate bezala. Beraz, banan joango naiz, alderdi popularrak ez du aukerarik eman aurrekontu akordiorako hori egia da eta egiazta daiteke. Izan ere osoko emendakin bat aurkeztu du eta emendakin partzial asko bete aurkeztu dituzten naiz eta irizpideak bete ez dituzten eta horrek negoziaziorako espazioa murriztu du. Hala, alderdi popularraren jarrera hori izan da. Hala, aukera geneukan soilik 7 emendakinen inguruan eztabaidatzeko. Gainera ez geneukan aukerarik akordiorik lortzeko eta hori gora behera alderdi popularraren jarrera berbera izango litzateke. Hala eta guztiz ere elkartu gara, hitz egin dugu eta egiaztatu eta alderatu ditugu gure iritzi politikoak. Baina ondorioa zein da? Ondorioa da alderdi popularrak emendakinak aurkeztu dituela galeriarako, horrelako hitzaldiak esateko eta ez daude batere lotuta adostasunarekin eta aurrekontua egitearekin. Beraz, hori izan da bere helburu bakarra. EH Bilduk ez du osoko emendakinik aurkeztu eta 25 partzial aurkeztu dituzte osoko bilkura honetan eta 11 onartzeko aukera zegoen. Hau da, 154 baino gehiago onartu nahi genituen. Eta negoziatu dugu eta harrigarria da elkarrizketen ostean atzo esatea akordiorik ez zegoela. Baina gustatuko litzaidake jarraian azaltzea zein den gure jarrera emendakinei dagokienez. Hala, aldekoei erreparatuz alde geunden, adibidez alde geunden emendakin batzuetan. Bigarrenean, laugarrenean, zigarrenean, zazpigarrenean, zortzigarrenean, 11garrenean, 18garrenean, 20garrenean, 22garrenean, 24, 26 garren emendakinen kasuan. Hau da, gure aurrekontu proposamena aldatu nahi genuen emendakinak onartuz. Eta abstenituko litzateke EH Bildu eta batera lan egingo genuke EH Bildurekin ekintzak planteatzeko emendakin horiek egikaritze aldera. Zifretan, aurrekontu aldatuko genuke 1,2 milioi euro. Kontuan hartu gabe zazpigarren emendakinaren aldaketa bere helburua zen orubeak esaltzea 2022an, baina horrez gain zen aurrezpena sortuko etxe bizitza planerako eta 3,7 milioi euroko zenbatekoa dago kasu horretan, baina gure ustez zer ukatzen du EH Bilduk izapide honetan, inbertsioak zeuden eta izapide batzuk aurreikusita zeuden 2022ako eta adibidez emakumeen etxea aipatu da, hobekuntzak egin nahi ziren, mugikortasun jasangarrian eta hondakinen kudeak eta hobetu nahi zen, besteak beste, eta EH
EH Bilduk uko egiten du protagonista izatera. Hau da, 2022an jarduera batzuk egingo ziren, eta uko egin dute hala, azterlan bat egin nahi zen, ezartzeko hiri autobus bat Getxon, eta bestalde, aipatu beharra dago beti egin daitekeela hori, izan ere, hori da PEMUSaren ezaugarrietako bat, hori guk garatu dugu, gobernu taldeak garatu du, eta ekintza hori aurre ikusten da. Eta agian izango da hori 2022, baina ez aurrekontu akordio bezala EH Bildurekin, baizik eta gobernu taldeak egingo duelako bere epeak betez. Agian hori garatu ahalko da, egin beharko delako, eta jarraitu beharko dugulako garatzen PEMUS hori. Horrela, ikusiko dugu zer esaten duen azterlanak. Azterlana izango da teknikoa, finantzieroa eta parte hartzailea. Esan bezala, parte hartzen zuten 500.000 euro handitzea emantzipaziorako laguntzak, 700.000 euro gainditu arte, eta horrela, helburua zen oinarriak aldatzea horiek hobetzeko. Egia esan, udal gobernua, kudeatzen ari da laguntza horiek, esleitzen ari da, esleipenak egiten ari da, eta ekitaldi honetak falta direnak esleitu beharko ditu. Hori hala da. Eta posible da, ikusita zeintzuk diren egindako esleipenak, estaldura nahikoa izatea aurrekontuarekin, oraingo aurrekontuarekin bestela, osatu beharko dugu, den eta behar den neurrian. Ez dugu uste beharrezkoak direnik 500.000 euro hori, baina prest geunden onartzeko planteatu zuten bezala, eta edonola ere, hori da gobernu taldearen asmo bat, eta lerrokatuta dago EH Bilduren helburuarekin, eta besterik gabe, egingo zena izango zen batera garatzea alderdi hori eta udal jarduketa hori saiatuko gara hori egiten EH Bildurekin, eta gonbidatzen ditugu gainerako alderdi politikoak horretan parte hartzera. Algortan ludoteka martxan jartzea osoko bilkura honetan hartu dugun konpromisoa da, eta iritsiko da, ez dakigu 2022an izango den ala ez, alderdi sozialistako bozeramaileak esan bezala, ekintza asko egiten ari garelako saietatik, esate baterako kultura aretoa Bilamonten eraldatzen ari gara, hori ere hortxe dago, eta 2022an irekiko dugu Urgul ere hortxe dago. Beraz, hainbat eta hainbat jarduketa egiten jarraitu beharra dugu. Posible bada, egingo dugu hori ere. Sarrikobasun bidegorria egiteari lehentasuna ematea badakizue, lanean ari garela, lanak esleitu direla, eta martxan jarriko dela Zugazarte etorbidearen eraldaketa lana, bidegorri bat barne hartzen duena. Horrez gain, gero, kale nagusia eraldatuko dugu, Aretako plaza, hori ere gehitu beharko litzateke, ez dakigu 2022an egin ahalko dugun. Akordio honekin behartuta gongo ginateke. Posible bada egingo dugu, ea iristen garen. Baina, ez da EH Bilduren akordioarekin izango. Algortako etorbidegan trafiko azterlana egitea ere, hori ere pendiente dago, bat gatoz horrekin, azkartu nahi genuen, 2022ako guneratzeko egingo da, bai, hori ere egin beharreko zerbait delako trafikoa hobeto berrantolatzeko algortaren muan. Tokiko merkatarien hileko merkatua egitea baita ere. Txakurrentzako espazioak egokitzea hori ere, bai. Udaltalde desberdinekin lanean ari gara horretarako, eta aterako dira ondorioak. Hortzadar parkearen alde bat eta estaltzea, hori ere badakigu haizeak asko jotzen duelako, komiki azoka hobetzea, Andramariko polikiroldegia hobetu eta berritzea, besteak beste. Fadura eta bertako instalazioak hobetu behar dira, Getxo Kirolak oroar. Eta horrez gain, arestian esan bezala, salmenta askerako etxe bizitzak ere konturi landu beharko dugu. Behar bada EH Bildu pentsatu du lehenago edo geroago udal gobernuak ekintza hoiek egingo dituela, eta egia da hoietako asko ziurrenik egingo dituela 2022an, baina gauza da oposiziotik EH Bildu lehentasuna eman nahi ziela 2022an izateko. Uste dugu hori gainditzeko kapazak izango horrela etorkizunean. Nos encontramos con un caso similar en la negociación. Antzeko kasua Elkarrekin Podemosekin, egia da kasu honetan proposatutako ekintzak gauzatzeko orduan gauza zegoela horren argi, eta ez gentozen horren bat EH Bildurekin gertatu bezalaze. Baina bat gentozen kontzeptualgi eta 15 emendakinetan behintzat ados geunden, baina beste askotan ikusi dugu proposatutako gauzak egiten ari garela jada, edo behintzat beste administrazio batzuek. Hau da, negoziazioan aritu diren bi parteak,
Udal gobernua zein Elkarrekin Podemosek ikusi dugu aurrekontuan adostasuna lortzeko espazio badagoela, edo gutxienez osotasunari aurkeztutako emendakinak kentzekoa. Baina Elkarrekin Podemosetik alderdi politiko gisa zurruntasuna egon da. Beraz, kasu batzuetan parte hartzeko espazioak, espazio politikoak izan, adostasuna dagoela ikusi dugu, baina zoritxarrezpena da, gainera, Elkarrekin Podemosek azkenean ez duela emendakin hori baztertu eta zorroztasunez, zurruntasunez hobeto esan da jardun dutela, eta automugapen politiko kezkagarriz. Beraz, esandako guztiagatik, emendakinak ukatuko ditugu, baina espero dugu proposatutako zerbait egitea 2022an zer. Eskerrik asko. Bai, Uribe de la Espriella, 7 minutu. Gracias. Voy a continuar con lo que nos faltaba. Eskerrik asko, jarraituko dut, emendakin partzialen azalpenarekin, lehen utzi dudanean hitz egiteari zera aipatu nahi nuen. Udalerrian saltoki berriak irekitzeko apostua egiten dugula, eta neurri hau eta getxo ekinezen arira aipatutakoak desberdina dira, proiektu pilotoa delako, labur geratzen delako, eta azken finean ekintzaietza utzetik haratago joan behar delako neurri hau, arazoaren mamia lantzeko. Kasu honetan kontutan izan behar dugu, hainbat eremu daudela, saltokiak itxita dituztenak, eta bestelako aukerak bilatu behar ditugu. Bartzelonan esate baterako alokairuak diruz laguntzeaz gain, pizgarriak ematen dira, eraikinen gorengo solairuetan, beheragokoetara pasatzeko eta horrela dinamizatzeko udalerria. Horrela, gainera, orain bulego eta horretakoetarako erabiltzen diren lokalak berrerabili ahalko dira etxe bizitza gisa. Bestalde, autokarabanen parkina ere hortze daukagu, kasu horretan badakigu kointzidentziak daudela, baina hor aritu gara esaten, non egingo zen autokarabanen parkina, eta ez dugu erabaki. Puntu hau ere oso garrantzitsua da, bestelako turismo mota bat delako, eta ondo datorlako pandemia garaietan, eta kasu honetan bai, azpimarratu nahi dugu, autokarabanen parkina egiten nahi dugula, baina gehiago urbanizatu beharreko urbanizatu behar ezten eremu batean. Ondare arloan zer, beste emendakin bat, baserrien babeserako kasu honetan, Aizkorri eta Andramari inguruan, batzuk birgaitu eta kontserbatu behar direlako, batzuk oso antzinakoak dira, babestuta egon beharko lirateke, eta APOaren araudiak azkenean eragina izan du. Espero dezagun, arlo horretan alizatea landu. Bestalde, askotan eskatu dugu proiektua replanteatzeko, nagusien etxeko eta elkarte gizarreko eraikinen erregaizte hori planteatzeko eta horretan jarraitzen dugu. Hezkuntza arloan emendakin bat aurkeztu dugu, Zabala ikastegiko gurasoen beharrizan erantzuteko hemen zer esan digute, ez dela udal honen eskumena, kontuan izan da, hala ere Eusko Jaurlaritzak ere esan duela ez dela bere egitekoa, baina Eusko Jaurlaritzan planteatu dugu galdera hau eta dakigunean bakarriko duguna. Beste kontu bat guretzat garrantzitsua dena, udalerri honetatik uste dugu aurreskola berri baten irekiera bultzatzen hasi behar garela, hezkuntza publikoa bultzatzeko eta areta inguruari zerbitzua emateko eta romori ere bai. Kasu honetan esan digute azterlan segmentatuago bat egiten hasi garela, gizarte kohesiotik esan den bezala, udalerri osoa barne hartuko luke azterlan honek, baina auzoak ere bai ikusteko, zegaitik auzo batzuk behar duten hau beste batzuk baino gehiago. Bestalde, enparen zentroa guk lekualdatzeko eskatu dugu, momentu honetan uste dugulako ez direlako instalaziorik egokienak are gutxiago pandemia garaian, baina esan bezala prest gaude honen inguruan hitz egiteko. Honek azken finean baldintzatuko luke egungo eparen egoitza, kontutan izan da gure ustez ahasturan eroria dagoela.
irakasleak zein erabiltzaileak beti kexatzen dira, esanez udalak ez diela kasurik egiten zentzu horretan. Etxe bizitza bulegoa eta trantsizio energetikorako bulegoa ere guretzat garrantzitsua dira, herritarrei laguntza emateko, eta udal honi ere bai, trantsizio bideo horretan kontutan izan da, ezinbestekoa dela hori lantzea. Esan bezala, aurreko defentsan esan bezala, etxe bizitza bulegoan kontu garrantzitsuen inguruan ari gaitezka. Alokairuan prezioa, etxe bizitzarako sarbidea, etxe bizitzen bergaitzea, nola ekidin desauzioak, ordainketa faltak, eta bar. Aurrekontuak ikaritzeko neurrien arloan, PSEk eta EAJak ondo azaldute zein iritzi duten, urte asko daramatzagu hori entzuten, eta guk hemendik ez dugu esan nahi leialak ez direnik, zilegi ez direnik, legezkoak ez direnik, baina bai esan nahi dugu araudi hau zabal daitekeela alkatetzak ez izateko erabakitzeko botere osoa. Guk uste dugu eraginkortasuna babestu bai, baina parte hartzaren kaltetan ez dela izan behar. Eta orain gainerako alderdi politikoen emendakinen inguruan arituko naiz. Alderdi popularraren kasuan egia da ez dugula adostasun handirik edo komunean gauza handirik haiekin, baina emendakin batekin bat gatoz, eta uste dugu emendakin batzuk babestea garrantzitsua dela bultzatu ahal izateko. Izan ere gaur esan arren emendakinak edo proiektuak gauzatzea gobernu taldearen lana dela, egia da ezako bilkurara proposamenak sarritan ekartzen direnean, eta esaten badugu 2023an edo beste momenturen batean bete halko direla, azken finean, jarraitu beharko dugu gauza hauek hona ekartzen posizioko taldeen partetik. Beraz, lehenik eta behin algorta ingurua deskontaminatzearen inguruko emendakinen alde egingo dugu, deskontaminatu behar delako, eta uste dugulako garrantzitsua dela. Herribusaren emendakinaren kasuan, egia da puntu horretara heltzen garenean, desadostasunak izango ditugula ibilbidearen funtzioaren eta barren inguruan, baina uste dugu babestu behar dugula momentu honetan hain zuzen ere, jada garrantzi handia ematen ari gara kontu honi behar dugu herribusa getxoan aurreko legegintzaldian ez gertatu, baina oraingo honetan 2023ako behar bada izango dugu autobusa. Hori baina bardura txiki bat. Defentsan, esan duzue Bizkaibusen autobusak atera behar direla, baina momentu honetan ez dugu uste hori egin behar denik. Gainera guk maiztasunak areagotzeko eskatu dugu, herribusik ez daukagulako getxon, horregatik, foru aurrekontuetan esan dugu Bizkaibusen maiztasuna areagotzea nahi dugula. Beste emendakin baten alde, Markezinen proposamena. Guk ere foru aurrekontutan eskatu dugulako. Igerilekuen eta polikeroldegiko konponketen kasuan, Andramarirako, bat gatoz esan duzuenarekin, azpigitura hobetu behar da, baina egia da informazio gehiago jaso nahi dugula Igerilekuaren inguruan. Dena den, bai, onartuko dugu, eta hurrengo txandan jarraituko dudanez, zer aurreratuko dut. Alderdi Popularren hurrengo neurri asko zalantzan jartzen ditugu, nahaztu egiten direlako hainbat neurri eta hobe dira, behar bada bereizita aurkeztea, bestela hori. Eskerrik asko. Eta EH Bildutik, Rodríguez jauna. Bueno, lo cierto es que no somos nosotros mucho de valorar las enmiendas. Bueno, egia da gu ez garela emendakinak pisuaren arabera bere horretan baloratzekoak ez dut hori egingo, baina EAJko bozeramaileari eskerrak eman nahi dizkiot, zehaztasunez aritu delako gure emendakinen inguruan. Lanak kendu didazu, eskerrik asko. Guk nahiago dugu hasierako tonoari heltzea, negoziazioari irekita gaude, pentsatu nahi dugu aurrera egiteko bidea hor dagoela, eta nolabait uste dugu negoziazio lan horretan, lehen esan bezala, alderdi guztiek borondatez egin dutela, guk zein Elkarrekin Podemosek seguru bat etorriko garela gauza batzukin eta horrekin geratu nahi dugu. Era berean ez gara zehaztasunetan sartuko, nik behintzat negoziazio lan horretan ikusi nuelako zehaztasun gehiago nahi zutela, baina tira, galdetuko dut etxe bizitza planan inguruan askotan aipatu da eta nik ez dut ikusten, ez dakin irarazoa den. Bestalde, nabardura txiki bat egin nahi dut.
que hace Euskal Herria Bildu y las que deja de hacer. EH Bilduk ukatutakoa eta ukatu gabekoaren goran guk ez diogu esierri uko egin. Que hace el equipo de Interpretazio hori egin du gobernu taldeak. Ez diogu eserri uko egin jarraituko dugu lan honetan, baina ikusi dugu gobernu taldearen jarrera honekin behar bada proiektuetako bat gobernu taldearen proiektu izargi zagertuko dela urte batzu. Bueno, gutxienez egiten bada, gauza ez da gauzak nork egiten dituen baizik eta zer egiten den. Gobernu taldeak dio protagonismoari uko egin diogula, behar bada. Edo ez dugulako protagonismoa bilatu. Protagonismoaren bila ibiliko bagina, akordia onartuko genukeen bermeetan fijatu gabe. Eta protagonismoak arduratzen genez gaituenez, baizik eta gauzak ondo egitea, moduren batera egitea eta bermeekin egitea, ez dugu asti nahikoa izan gobernantza akordio bat lortzeko bermea emango diguna alderdi guztiei eta azken finean horregaitik ezin dugu akordioa babestu. Baina berriro diot oso modu positiboan baloratzen dugu gobernu taldeak erakutsitako jarrera. Nola nahi ere berriro diot. Horren onak baldin badira gure emendakinak, egia da hoiek onesteko almena duena, edo uko egiteko almena duena, ez dela Euskal Herria Bildu gobernu talde baizik. Berriro diot, ez diogu proposamen bakar bati ere uko egingo, eta gobernu taldetik badatoz proposamen hoiek, eta hitz egiteko borondatea badute benetan, eta aurrera egiten badugu, horregongo gara. Beti egon izan garen bezalaxe. Negoziazio prozesuak hasi direnean eta gero bere horretan geratu direnean ere gortxe egon gara. Eta hau esan da, zartuko naiz beste taldeen zuzenketak azaltzera. Usten badiguzue hasiko gara Alderdi Popularrak aurkeztutako zuzenketekin, batez be, Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoak gehienetan ados gaudelako, eta hori ez dio inorai ustekabean harrapatuko pentsatzen dugu, egia da salbuespen txiki batzuekin abstentziora joko dugula, eta hori denbora baldin badaka gero azertuko dugula, eta egia da arauaren inguruko zuzenketaren baten ezezkoa emango diogula, baina ez da lehen aldiz ezezkoa ematen diogula, eta arrazoia lehen azaldu du. Sartuko naiz, Alderdi Popularrak aurkeztutako zuzenketekin, eta lehen esan bezala, sartuko gara aztertzera eta gure jarrera azaltzera en todas las enmiendas. También en las que por arte de birlibirloque no han pasado. Guztiak blokean zein banan eztabaida irekia dau eta ez dugu denetarik bozkatzen hitz egin bai, baina bozkatu ez. Beraz. Eta Alderdi Popularrak esaten du osoko bilkura honi gero eta eskumen gehiago kentzen zaizkiola eta legala izango dela, ez da izango legala, baina arrazoa daukate, eta hori babestuko dugu. Bigarrena ere babestuko dugu. Osea, nos parece bien ejecutar de manera ondo iruditzen zaigu modu subsidiarioan egikaritzea Algortako Auzune Zaharreko obrak. Ez dugu babestuko momentu honetan aretan parkin berria egitea, lehen esan dugu uste dugu badagoela aretan parkin bat. Eta Romo interesatzen zaigu areta baino gehiago. Eta Romo kanpoaldea, ez barnealdea kasuetan. Laugarren zuzenketan hiru gauzan hasten dira. Frontoien eraikinaren konponketan ados gaude, ez ordea Andramarin igerilekuak egitearekin. Beraz, horretan hasten dituko gara. Bosgarren zuzenketa ez da bozkatuko gobernu batzordeak ez duelako nahi, baina errespetu oso horren inguruko gure iritzia eman nahi dugu. Eta Alderdi Popularrak hori egiten lan hartu duelako da. Bozkatuz gero, babestuko genuke zuzenketa, bosgarrenen zuzen ere. Herribusa da, 6. zuzenketaren helburua, seguru eredu desberdinak izango direla, eta diru kopuruak nabarmen desberdinak dira gure proposamenarekin, baina hala ere, babestuko genuke zuzenketa, baina udal gobernu taldeak ez digu bozkatzeko aukerarik ematen. Segurtasunarekin lotuta dago 9. zuzenketa, eta da, auzoetan komisaldegiak eskatzen duena. Arrazoiak ez gaituzte azebetetzen eta argi dago Alderdi Popularra eta gure polizia ereduaren artean amildegi ederra dagoela. Beraz, hasten dituko gara. 10. kuriosoa iruditzen zaigu, berriro agertzen zaizkigu, 8. proposatu dizkiguten arrigunagoko arrapala mekanikoak, eta hori komun publikoarekin hasten dute, eta horrekin ados gaude, baina aldi berean segurtasun kamerak sartzen dituzte, eta horrekin ez gaude horren ados, beraz,
abstenituko gara. 11. zuzenketa azkorri berreskuratzea nahi du, baina berreskurapen gizakion ikuspuntutik egin nahi du, ez natura babesteko asmoarekin, eta ezingo dugu buzkatu, baina abstenituko ginateke zuzenketa honetan. Markesinak eskatzen dituen zuzenketari babesa emango diogu, baina 13. ezin dugu babestu nahazte borrastea belako. Gauza batzuekin ados gaude, Portuzarreko ekintza plana adibidez, baina txakurren kontuan gurea osoago dela iruditzen zaigu, takilen kontua ez dugu garbi, eta autokarabana parkinaren ados gaude, baina jakin badakigu Alderdi Popularrak non jarri nahi zuen, azkorrin, guk ez. Guk hor ez dugu nahi. 14. ez digute bozkatzen utziko eta proposatzen dituenak babesteko prest egon gintezke, baina ez diru ateratzen duen lekutik ikusita. Berriro ere, Euskara sustapena da Alderdi Popularraren biktima eta hori ezin dugu babestu. Eta azkenik, heldu zaigu Alderdi Popularrak, bukatzera noa, Alderdi Popularrak egin nahi duen oinezkoen pasabidea arregunaga, hori ez dugu inoiz babestuko, eta are gutxiago euskaratik ateatzen baldin bada dirua. Eta 16. babestuko genuke, baina ez digute bozkatzen utziko. Eskerrik asko. Ongi, Alderdi Popularrak, Zorrilla Lekerika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, vamos a... Eskerrik asko, alkate Andrea, gure emendakinak azaltzen jarraituko dugu eta gero talde politikoek esandakoari erantzungo diogu. Azterlanen arabera, herritarrak oso kezkatuta daude segurtasunaren inguruan. Zifren arabera, aurten delitu askoz gehiago gertatu dira. Segurtasuna areagotzeko Alderdi Popularretik zera proposatzen dugu. Auzoko komisaldegi bat irekitzea aretan. Eta puntu honetan emandako arrazoiak gobernu taldeak emandako berberak izango dira. Hain zuzen ere, ark erabiltzen dituenak udaletxetik herritarrei arreta emateko bulegoak kentzeko orduan. Dio, erosoagoa dela herritarrentzat bulegoak auzoetan egotea izapide desberdinak egiteko. Ba, egin ezazue gauza bera aretan komisaldegia irekita. Horrela, bizilagunei segurtasuna emateaz gain, herritarrei lagunduko diezue izapideak egiten, baimenak, salaketak, eta bar. Bestalde, berriro eskatzen dugu segurtasun kamerak instalatzeko lurpeko pasabideetan delituak ekiditeko. Eta hau zehaztasun gehiagorekin azaldu nahi dugu. Aurpegiratu digute, ez dugula inongo negoziazio borondaterik, bitxia da, baina gainera aurpegiratu digute, hala dela, bileran bertan egon ez ziren taldeek. Baina, bueno, 2008ko aurrekontuetarako, emendakin berber hau proposatu genuen eta honetzi zen. Gaur egun, EAJak eta Alderdi Sozialistak kontutan izan behar dute honetzi zutela. Eta oraindik ez da burutu. Oraindik ez dira kamerak jarri. Hori dela eta ezinbestean berriro eskatu behar dugu kamera horiek jartzeko. Izan ere, segurtasun kamerak daude arrapala mekanikoetan eta bada garaia lurpeko pasabidetan jartzeko. Bestalde, hondartzetan takilak jartzeko eskatu nahi dugu, segurtasun handiago emateko erabiltzaileei. Egia da batzuk instalatu direla, baina uste dugu oraindik komun publikoak falta direla udalerriko toki batzuetan. Azkorrin edo Santanan esate baterako. Bide batez, komun publiko ezari garen honetan, badago prentsa ohar bat, udalarena, 2021ko uztailekoa, eta bertan iragartzen dute, laster aterako dela bi komun publiko jartzeko lizitazioa. San Inazioko parkean bat, eta Lagaleako fortean beste bat. Uztailekoa da. Abendu amaieran gaude, eta oraindik ez daukagu horren berririk. Bere garaian udal gobernuak emandako datuen arabera, Getxon 9 autobus geltoki ditugu, Bizkaiko Foru Aldundiaren eskumenekoak ez direnak. Horregatik nahi dugu udalak berak instalatzeko markesinak. Horrela, erabiltzaileek denboraren inklementziak ekidingo dituzte. Bestalde, proposamen batzuk aurkeztu ditugu, haur eta gazteria arlorako.
Seguimos creyendo que es necesario. Oraindik ere uste dugu guztiz beharrezkoa dela ludoteka bat martxan jartzea Algortan, uste dugu udal gobernuen utxikeriaren ondorioz, Padre Félix de la Virgen kaleko lokala utxi dagoela 2006az eta Algortan ez daukagu ludotekarik. Beharrezkotzat jotzen dugu pump track zirkuito bat jartzea, oztopoekin, badenekin eta horrelakoekin, adin eta maila guztietarako. Bestalde, Getxoko familia asko Leioara joan behar dira, izan ere inguruan pista bat dago haur txikiagoentzakoa dena. 7 urtetik beherakoentzat, baina momentu honetan ez da hori gertatzen areetan edo Arrigunagan. Bestalde, uste dugu bestelako programa bat behar dugula gaueko aiziarako, hori guztia gazteentzat. Hala, kirol jarduera, kultur jarduera, edo lehiaketa desberdina behar ditugu kultur zentroetan, polikiroldegietan, edo hondartzetan egitekoak. Horrez gain, udal asko, toboganak, kurtxorrotak eta abar jartzen ari dira, erabilitako ura berreskuratzeko sistemekin. Gure ustez, hori azken finean pizgarri modukoa litzateke aurrentzat. Respecto a lo dicho en el turno por parte de los equipos de gobierno, eta gobernu taldeak bere txandan esandakoaren arabera izan ere, guk esan berro dugu ez dugula inoiz zalantzan jarri, la alcaldesa en este caso y no el pleno el competente. Alkateak eskumenduna denaren legezkotasuna. Guk ez dugu zelantza jarri alkatearena da, eta osoko bilkuranera. Azken finean, foru arauan hori dio, baina guk uste dugu osoko bilkurak izan beharko lukela eskumena. Baina hori bai, gobernu taldeak lan egiteko modu hori, bai, legezkoa da, baina ez da horren gardena. Bitxia da zuek aipatzea kudeaketaren eraginkortasuna, azkartasuna bermatu behar direla, kontutan izan da gobernu taldeak 4 urte behar izan dituela baranda konpontzeko. 2011az geroztik areetako geltoki plazaz ari gara. 2006az Algortan ludoteka bat egiteko zain. Beraz, haiek eraginkortasunaz hitz egitea, azkartasunaz, ba ez dugu sinesten. Bestalde, gure emendakinak udalerriaren behar izanak hobeto erantzuteko helburuarekin egina dira. Bizilagunekin hitz egin ondoren proposatu ditugu, ikusi dugu udalkudeaketan hutsunea daudela eta horregatik emendakinak aurkeztu ditugu. Beste kontu bat, herribusaren arira. Gure taldeari mentzioa zuzenan ez diot egin, baina esan diguta, egingo dugu azterlan bat. Azterlan batek erakutsi du Getxok herribusa behar duela. Azterlana agindu du udalak eta bertan txarren komunikatutako puntuak agidea, Andramari eta Portu Zarratartean. Albiste hau 2018koa da. Orain berriro egingo dugu azterlana, baina hori eginda dago. Kontua da, hemen EH Bildu eta Podemosik gola markatu diozuela esan diezulako egingo duzuela azterlan bat, eta sinestu dute, baina azterlana eginda dago. Baina, badirudi ez herribusaz ez duzula jarri nahi. Eskerrik asko. Díaz Anderea. Mila esker, alkate Anderea. Bueno, voy a empezar respondiendo a Hasteko, Elkarrekin Podemos erantzungo diot. Juan Bautista Zabala. Juan Bautista Zabala ikastetxearen aterpearen arira. Denbora luzea darama kontu honek mahai gainean. Eta ez ditugu gurasoak nahastu nahi. Haien nahi duten gauza bakarra da aurrak eskolara doazenan ez bustitzea. Garrantzitsua da argitzea Eusko Jaurlaritzak ez duenik esanaren eskumeneko estenik, edudalaren estenik. Eusko Jaurlaritzak aitortu du bere eskumeneko kontua dela. Inbertsioa da argita garbi. Hori ez mahai gainean dagoena. Eusko Jaurlaritzak dio udalak eman behar duela lanetarako baimena. Guk udalgiza baimendu dezakegu markezina jartzea, baina antzinako sarreran. Eta hori egin zen, baimena eman zen.
La realidad es que Zein da fue el realitatea? gobierno vasco a lo largo de los años Eusko quien ha Jaurlaritzak modificado, urtetan la zehar entrada aldatu egin duela al colegio y ahora se entra por un ikastetxearen lateral. sarrera eta orain alde Claro, batetik sartu behar da. colocar la marquesina en ese Beraz, lateral markesina alde no cumple la horretan normativa en jarriz cuanto a gero distancia, en ez cuanto a litzateke deslindes, beteko tenemos que respetar en base al deslindeen edificio de al lado. araudia. Esa es la cuestión. Horixe da Podemos colocar kontua. una marquesina Markesina en bat jar en la dezakegu antigua parte central, por supuesto, antzinako pero sarreran seguirán bai, bajando al entrar. baina Y si le sartzean colocamos aurrak donde está la entrada ahora, bustiko dira pues van oraindik, eta respetando orain todo. dagoen Esa es la tokian cuestión. jarriz Ahora que gero este mugak proyecto y esta deslindeak estación eraikinarekiko distantziak ez está dira parada, betetzen. pero lo que se nos ha Eta requerido hori da gertatu dena, baina udalak egindu eskatu es zaiona. conveniente que no Beraz, mareemos y que no mesedez digamos que ez no nahastu kontua, eta ez nahastu familiak. Bien, decía que no hemos llegado a acuerdos. Ez gara akordiotara heldu, baina baliagarria izan da negoziazio prozesua eta benetan esaten dugu. Izan ere, ondorio argiak atera ditzakegu, proiektu batzuk garrantzitsuak dira, eta adostasuna lortzen dute bost talde gaudemen eta behintzat lau ados egoten gara. Egia da, dena ezin dela egin 2022an, dena ezin delako egin aurrekontu ekitaldi berean. Hori gora behera, soberakinak gehituko ditugu eta ikusiko dugu kasu horietan zeintzuk diren lehentasunak ekitaldi honetarako. Egia esan, pairatzen ari gara osasun krisialdiaren ondorioak, krisialdia ekonomikoa ere bada, COVID-19ak ondorio larriak izan ditu, gure artean dago oraindik ere, eta horretarako getxoekin 2022 esparrua daukagu izan ere, emaitzak oso onak izan dira 2021an, eta egia esan dezakegu, armarri edo económico para el conjunto de nuestro soziala izan daitekela gure udalerrian. Hala, negoziazio prozesu hau adostasunera heldu da gai garrantzituetan, eta EAJak hori izan du, aztertuko da hiri autobusaren aukera, egunean jarri behar gara emantzipaziorako laguntzen kasuan, gure gaztei aukera horiek emateko konpromisoa dugu ludoteka berria egiteko algortan. Bidegorriak zabalduko dira sarriko basora, adibidez, sustatuko da lehen sektorea toki mailan batez ere kontsumitzailentzako, sentsibilizatzeko kontsumoaren inguruan eta 0 kilometroko kontsumoa egin dezaten, aisialdirako guneak sortuko dira txakurrentzat, estaliko dira aurrentzako jolasguneak, azpiegiturak hobetuko dira, kiroldegietan adibidez, prebenituko dira menpekotasunak eta hori aipatu du Elkarrekin Podemosek. Elkarrekin Podemosek badaki proiektu hori gobernuarena dela, hau da, arreta berezia jartzen dugu horretan ludopatiana hain zuzen ere. Erabat ados gaude, Alderdi Sozialista erabat ados dago beharrezkoa dela aurreskola jartzea Romon. Proiektu hori egin behar da, hala da, eta lanean ari gara dagoeneko Elkarrekin Podemosen emendakin batean protokoloa aipatzen da erreparazioa eskaintzeko genero indarkeriaren biktimak diren emakumei, eta oso positiboa da aurrera egitea kontzientziazioan, eta esfortzu bat egin behar da naturan eta hondakinen gaietan. Turismo jasangarrian pentsatu behar da, autokarabanetan pentsatu behar da, eta bai, gauza asko planteatu dira, eta horiek guztiak garrantzitsuak dira. Azken argazkia, hori da, soilik udal gobernuak onartuko du, udal aurrekontu hau da EAJak eta PSE, baina uste dugu negoziazio prozesua produktiboa izan dela, eta jakin behar da zein den diagnostikoa partekatua den edo ez, hau da partekatzen diren edo ez, gure premiak, eta zer nolako proposamenak egiten ditugun, hori jakin behar da, eta guztiz ere esan den bezala, ez da EAJak eta PSEek behar duten edo ez akordiorik aurrekontu proiektu bat aurrera ateratzeko, hala gehiengo absolutua dugu, egonkorra da eta funtzionatzen du, gure egonkortasun horrek, baina horrez gain garrantzitsua da Getxoko herritarrentzat. Aurrekontu proiektu errealista behar dute herritarrek, egokituta dagoena errealitatera krisialdira eta oinarritu behar da jasangarritasunean eremu guztietan. Hori dakigunez, eta egoera ezagutzen dugunez, kontuan hartzen ditugu oposizioaren proposamenak eta hori erakutsi dugu. Beraz, beste aukera bat daukagu eta negoziazioa berrartuko dugu soberakinak berreskuratzeko 2022ko Getxoekin ezen esparruan eta saiatuko gara adostasunak bilatzen horrela pandemiaren ondorioak arintzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Eta Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, la coletilla de
Koletilla bat esan da. Desidia y dejadez. Hori esaten du Alderdi Popularrak. Bozeramailean norden gora bera beti esaten dute gauza berak. Koletilla hori erabiltzen dute erritmoa emateko hitzaldiari. Ez dauka edukirik, ala legegintzaldia 2019an hasi zen, legegintzaldi guztiak udal mailan noski, eta gero, martxoan, 2020an, hasi zen pandemia, COVID-19aren pandemia. Beraz, hori kudeatu behar izan dugu eta premiaz jardun genuen horretan 2020an gauza desberdinak aztertu genituen eta 2021an akordio bat lortu genuen talde guztion artean 13 milioi euro baino gehiagorekin ondorioei aurre egiteko. Ondorioak desberdinak ziren osasunekoak, sozioekonomikoak, hau da pandemiak ondorio asko izan ditu Getxoko udalerrian eta 80 ekintza garatu izan dira Getxoekin esen barruan eta 2022ako berriro ere proposatuko dugu horrelako ekintzak egitea zentzu berean pandemiak hor jarraitzen duelako. 2 urte eta erdi horietan, legegintzaldi honetan, apoa entregatu dugu, Manuel Gaintza aparkalekoa ireki eginda, ireki eginda zentro bat ete berritzaileentzat Kirol portuan, musike barri dago, errendimendu osoarekin, pandemiak albidetzen duen neurrian, eta noski argi dago erabilera hori mugatuta daudela, pandemia dela, eta baina hor dago, funtzionatzen ari da, eta irekita dago, horrez gain, fundazioa sortu da, Punta Begoña fundazioa sortu da, eta gero eta gehiago bultzatzen ditugu inbertsioak hondakinen, konpostajearen, eta lehengoratzearen eremuetan. Hau da, birziklapena lehengoratuko da beste proiektu batzuk ditugu zorroan eta aterako dira. Adibidez, eraldatuko da Sugatzarte etorbidea, eraldatuko da Aretako geltoki plaza, aldatuko da eta oinezkoentzako egingo da kale nagusia. Adibidez, beste zentro bat daukagu kasu honetan. Para las personas las que van acumulando juventud. Adinekoentzat edo gazteri asko duten pertsonentzat algortan urguleko eraikinean, baina horrez gain bertan beste zentro bat egongo da, kasu honetan beste pertsona batzuentzat, ekintzaientzat izango da. Hau da, jarduera ekonomikoa egingo dutenentzat izango da beste espazio hori sormenaren eremuan zentratuta eta gainera hor egongo da, irekita eta gauza gehiago egingo dira aurrerantzean eta hori deskribatu izan ditugu goizean zehar, baina badago gai bat garrantzitsua dena. Esan dugun bezala, apoa daukago entregatu da dagoeneko eta landu behar da, noski, landu behar da politikoki, bere ondorioak itzelak dira, etorkizunera, begira, bere alakoak dira izapidetzeari dagokionez eta oso ondorio garrantzituak izango dituzte urrengo hamarkadetan. Eta agertoki horrekin etxebizitza plana lan daiteke hori eskatzen ari da, eta gobernu taldeak hitzeman du eta esan bezala egin behar da eta agertoki egokian gaude hori bultzatzen hasteko. Beraz, horrek ilusio handia eragiten digu, baina gustatuko litzaidake aurrekontuaren gauza bat asaltzea izan ere, horrek baldintzatzen du esaten dena batzuetan, emendakinak ez dira onartzen, ez dago akordiorik, ez dago adostasunik eta ez dira onartzen. Agian hori gertatzen da, ez dagoelako adostasun nahikorik eta saldu dira horretarako arrazoia, baina egia da, daudela jarduketa hildo batzuk, baina gero aurrekontua itxita dago, hau da, gobernu taldeak izten du bere aurrekontua legegintzaldi plana betetzeko, baina gobernu taldeak gai da bestelako gauzak egiteko. Nola finantzatzen dira? Sorionekoak gara. Oraindik ere 2021 urtea ez da amaitu. 2022a berdin izango da. Hala, itundutako zergen bilketa edo entrega handiagoa izango da. Eta kasu horretan, diru nahikoa izango dugu eta aurrekontu handia izango dugu. Eta diru nahikoa izango da ekintza gehiago egiteko aurrekontuan daudenak baino gehiago egiteko hain zuzen ere. Eta horrez gain, entre ellas las que pueden haberse recogido aquí como batzuk jasota egon litezke hemen eta eztabaida honetan agian aipatu dira interesgarritzat eta gainera getxoekin ez finantza daiteke ezoiko jarduerak egiteko eta hori proposatuko dugu ekitaldi hasi eta berehala. Gero, gustatuko litzaidake aipamen berezia egitea argitzeko zein den udal maileguen egoera. 2022 urtea bukatuko dugu ziur aski 1,5 euroko zorrarekin. Nik uste dut egoera ona dela. Inbertsio oso garrantzitsuak egikaritu dira azkenengo urteotan udalerri honetan eta egun ordainduta daude, udalako zorik ordaindu ditu, funtzionatzen ari dira, zurgatuta daude aurrekontuan gastu korrontea sortu dute, noski eta hori zurgatu da aurrekontuetan eta gure finantza egoera gero eta hobea da. Eta gero eta hobea da horrela inbertsio gehiago egin alizateko eta beti egin nahi dugu hori zuhurtziaz eraginkortasuna bilatuz, gastu korrontean eta
aipatutako hildoetan, eta hori egin nahi dugu gizak garapen jasangarria bultzatzeko. Hor, oposizioak nahi badu eta proposamenak egin nahi baditu, hor egongo gara eta legegintzaldian horrela jarraituko dugu. Saihestezina da lidergoa guk edukitzea sentitzen dut, oposiziokoei esaten dira sentitzen dudala. Bai, gobernu taldeak hartu behar du lidergoa, EAJak eta PSek hartu behar dute lidergoa hori erabaki dutelako herritarrek, baina berriro ere esan nahi dugu aurrekontuen gaineko negoziazioak egingo direla. Eta oparoak direla, nik uste dut oparoak dira, eztabaida horiek agertoki positibo batean bestelako negoziazio batzuetan aurrera egiteko, baina horrez gain, gustatuko litzaidake esatea egikaritzeko abiadura hori dela, hau da gure helburua da legegintzaldi plana egikaritzea izan ere, hauteskundeetan konpromiso hori hartu genuen eta gobernu akordioa hartzerakoan herritarrekin hori izan zen gure konpromisoa eta gure lehentasuna da, bai, gai batzuetan bat gatoz eta bai, aurrei ikusitakoekin bat badatoz, kontu horiek ez izan zalantzarik, erabakigarritasun handiarekin aurrera aterako ditugu proiektu horiek. Guk adostutako proiektuak ateratzen ditugun ilusio berberarekin aurrera aterako ditugu bestelako proiektu batzuk ere bai, noski. Mila esker. Eskerrik asko. Eta azkeneko txanda zabaltzen dugu, beraz, Uribe Lasprilla Andrea, zeurea txanda. 3 minutu. Bueno, voy a ver si me da tiempo. Ikusiko dugu denbora nahikorik daukadan. Alderdi Popularraren emendakinekin nengoen, nahi nituen azaldu besteak eta bozkatuko ez direnak azaldu nahi nituen ere bai. Hala, 13. emendakinean hasten dira gauza asko gure ustez. Autokarabanentzako parkina nahi dugu, baina ez Hondartzan bertan. Portu Zaharreko jarduketak proposatzen dira eta batzuk interesgarriak esan daitezke, baina adibidez, kontzertuetarako kontxa guretzat ez da oso argia. Ez dakigu non jarri nahi duten ur jolasetarako espazio eta horregatik aurka bozkatuko dugu agian, banaka aukera egongo litzateke alde bozkatuko. Gauza bera gertatzen da 15. gauza asko nahazten dira Galeako gotorlekuari dagokionez ados gaude eta lokalak lagatzearekin ere bai, baina beste gauza batzuk ez daude argi. Adibidez Arrantzalearen museoa non jarri nahi duten eta pasabidearen kontua aipatu da, baina erabat aurka gaude kasu honetan. Hala, zentro zibikoari eta poligono gorriari dagokienez, soilik hori izango balitz, alde bozkatuko genuke, baina zalantzak ditugu kokapenari dagokionez, familia topaguneari dagokionez horregatik, abstenituko gara lurperatzeari buruzko emendakinean. Ez dugu uste getxo osoan egin behar denik. Algortan bai, egingo dela uste dugu eta egin behar dela uste dugu eta horregatik EH Bilduren emendakinaren alde bozkatuko dugu. Horrez gain, emendakin batzuk aurkeztu dituzte segurtasun kamerak eskatuz eta beste komisaldegi bat eskatuz aretan eta aurka bozkatuko dugu. Ez dakigu zer egin nahi duten sugatzarte etorbidean, bai, guk ez dugu nahi autoa protagonista izatea, hori ez dago helburua eta gobelako ibilguaren ibilbidea ez da nahikoa eta uste dugu ez dela erabili behar herribera hori edo ibilgu hori pasealekoak egiteko eta EH Bilduren kasuan antzeko zerbait gertatzen zaigu. Alde bozkatuko dugu, gehienen alde bozkatuko dugu, alde gaude, bai, mimena galen goratu behar da, etxebizitzaren inguruko emendakinen alde gaude, energia berriztagarriak ustiatu behar dira fadura, ludoteka, orube publikoen salmenta, sarriko basoko bidegorria, alde gaude, gai horiekin guztiekin, nahikoa ados gaude, eta zentzu horretan proiektu asko antzekoak dira gure artean. Aztenituko gara batean aipatzen da zuzenean kudeatu behar dela kulturetzea, batez ere jakin nahiko genuke zer gertatzen ari den, eta aztertu nahiko genuke oroar 2 plaza aipatu dituzu eta horretan alde egon gaitezke, ondo hartatzen badugu, baina emendakina lotuta dagoen eskudeak eta orokorrarekin gustatuko litzaiguke langileekin hitz egitea, azpikontratekin hitz egitea, ikusteko nola saiestu daitekeen lanpostu horiek altzea. Horregatik abstenituko gara, eta esan beharra dago, osoko bilkuran aurkeztu ez den arren, aipatu dela soldatak murriztu beharko liratekeela, eta gu horren alde gaude. Azkenik, ez hasteko, gustatuko litzaidake eskerrik asko esatea batzordearen egunean, eskerrik asko esan nuen. Gustatuko litzaidake eskerrak ematea kontu hartzaileari eta kontu hartzailearen taldeari. Gustatuko litzaidake eskerrak ematea oso lan garrantzitsua izan delako niretzat eta nire teknikariarentzat. Eta horregatik eskertu nahi dugu kontu hartzaileetzatik egindako lana guri laguntzeko. Mila esker. Eta honekin batera, Díaz Andrea. Y es que alkate Andrea, bueno, pues iba como modo de conclusión a este... Ondorio gisa, eta eztabaidaren ondorio gisa, gustatuko litzaidake esatea 2022 urte garrantzitsua dela, de los 4 años que nos da este mandato
agintaldi honetan 3. urtea delako 2023an berriro ere hauteskundeak egongo dira. Hauxe da egikarituko dugun azkenengo aurrekontu osoa agintaldi honen barruan eta horrek esan nahi du 2022 urte garrantzitsua izango dela proiektu garrantzitsuak bultzatzeko eta horrela planifikatuta dago hain zuzen ere. APOa erabat beharrezkoa da. Hala garatu behar dira etxebizitza planaren ildoak eta hori egin behar da etxebizitza publiko babestua sustatzeko. Jarraitu behar dugu lanean indartzeko zerbitzu sozialak, gizarte zerbitzuak, izan ere aitortu da gizarte zerbitzuak apustu ekonomikorik handiena direla gure aurrekontuetan, ez soilik Euskadin, baizik eta Espainia osoan. Oso garrantzitsuak dira gizarte zerbitzuak 2022an aurrera egin behar da berdintasunean. Hori izango da urterik garrantzitsuena berdintasunean aurrera egiteko emakumeen etxea, 5. berdintasun plana, esparru berria lan egiteko erakundeen artean, genero indarkeriari aurre egiteko abian jarriko dira aurrekontuak berdintasun eta genero ikuspegiarekin proiektu asko ditugu, ilusio handikoak, mugikortasun jasangarrian, hiri berraneratzean, jasangarritasunean, ingurumen jasangarritasunean eta bai egia da beste proiektu garrantzitsu asko ditugula egikaritzen ari direnak momentu honetan, baina aipatutako hauek proiektu garrantzitsuak dira eta denon dialogoa eta elkarrizketa eskatzen dizkigute. Beraz, prest gaude, jarraitzen dugu prest egoten, espero dugu negoziazioarekin berriro hastea, soberakin horiek berreskuratzeko eta noski jarraitu ahal izateko onena eskaintzen herritarrei egoera honetan eta noski horrekin batera pandemiaren ondorioak arintzeko. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bueno, bai, ja azkenean pizkat zerrendatuko ditut denbora baldin badaukat Elkarrekin Podemosek eginiko zuzenketak eta zein izango den gure jarrera. Estamos absolutamente de acuerdo con recuperar la oficina de... Ados gaude herritarrei arreta emateko bulegoa berreskuratzearekin. Ados gaude jarduerak egitearekin bullyingaren aurka eta ludopatiaren aurka. Hala, mahai bat egitea proposatzen da kulturaren eremuan. Kasu horretan, abstenituko gara. Hori ziren momentu batean artezkaritza batzordeak, baina berriro ere berreskura daitezke. Nik uste dut besterako zerbait izan behar dira. Haurtzaroetan erabezaro tokiko gutxiloaren zorrearekin ez dugulako garbi ikusten, ez alde edo kontra gozelako, baina hendik ere zer lortu nahi den horrekin ezakatagulako bat ere garbi. Bizikletak erosteko eta konpontzeko dirulaguntzak babestuko ditugu, baita hondakin arloan planteatzen den SDDR sistemaren ezarpena, eta ekonomia sostengarriarekin lotzen dugun eskola jantokien inguruan egiten den proposamenarekin. Zer esan tokiko elkarbizitza foroari buruz? Zer esan horren inguruan? Urtero eskatzen dugu foroa ez baldin bada, bai berrikuspen bat, eta alkatearen promesa gerentzun izan ditugu, baina oraindik ere horren inguruan ez daukagu ezebez, eta erabat babesten dugu hori. Aurparken alde ere, txakur parken alde ere egongo gara, markatu, aurren parken alde ere baita ere. Ez dakagoen argi laborako ondartzaren kasua, baina hortaz aparte alde gaude. 16. zuzenketan aztenituko gara izin ere ingurumen arloan diharduten elkarte gure ustez dirulaguntza jasotzen dute dagoeneko. Orduan, dirulaguntzoien beste modu batera ezartzea edo ez dugu ondo ulertu momentuz, baina aldiz zahartze aktiboari dagokiona bai ulertu dugu bestera batera eta bai babestuko dugu. Eta gauza bera berdintasun arloan indartzera etortzen diren proposamen guztiekin. Lehen sektoreari buruz zer esan, sonometroen erosketan guk uste dugu okorrez bagaude aurrekontuan dagoeneko sartuta dozela. Basura lezarekin harremandutako zuzenketa biak onartuko ditugu, eta baita nola ez zaintzak sektorearen inguruan diagnostikoa egiteko eta ikuspegi feministatik diagnostiko egiteko proposamen hori be babestuko dugu. Ez ditugu ahaztu nahi duela gutxi, murriztu gauzak egin direla eta esan bezala horretan babesa emango diogu. Eta horren atzetik datozen zuzenketa guztietan baita ere babesa emango dugu. Ez ditu zerrendatuko ze denbora agontzen zait, baina, jakin dezazuen eta inori ez dio lehen esan bezala ustekabean harrapatuko. Eskerrik asko. Eta Zurrialek Erika jauna.
Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Labur. Respecto a las enmiendas de grupos Elkarrekin Podemosen eta EH Bilduren emendakin partzialei dagokienez, horietako asko izandako bosketa desberdinekin lotuta daude, eta horregatik koherenteak izango gara gure bosketekin, dagoeneko boskatu dugulako gai horietan batzuetan ados egongo gara. Adibidez, uste dugu berriro ere herritarrei arreta emateko bulegoa egon behar dela hemen udaletxean, eta bai, txakurrentzako parkea egin behar da, askorrin jardun behar da, eta beste proposamen batzuk guk ere egin ditugu hiri autobusaren adibidez, proposatu dugu askorri hobetzean naiz eta ez gauden erabat ados metodologian, horien alde boskatuko dugu, eta beste batzuetan abstentzioa boskatuko dugu, eta beste batzuetan aurka. EH Bildu proposamen bat egiten du antzekoa dena, organismoa aipatzen du, Etxebizitza Institutu edo organismoa aipatzen dute, eta guri hori txiringitoa dela iruditzen zaigu, eta ez dugu ondo ikusten, beraz, ez. Jakin badakigu, etxebizitzaren arazoa larria dela getxon, baina uste dugu institutu bat sortzea ez dela aukera egokia. Alderdi sozialistari ez diote esan gauza bat, eta esan nahiko nioke, uste dut gaizki irakurri dutela gure emendakina, hala, gure emendakin bat 0,40 lotuta dago etxeko zerbitzuarekin, baina bi horri ditu emendakinak. Beraz, bigarren orrialdean, emendakin horretan, aipatzen da, zer nahi dugun handitu, eskuartze sozioedukatiboa, harrera zerbitzuak, familientzako transferentzia arruntak organismo guztiei, eta hori ipatu dugu lehenengo txandan, eta hori da, funtzean, beraz, bi horri alde dira esan bezala. Ez duzue dana irakurri, beraz, jakin dezazuen eta denok dakizuen, denok jakin dezazuen. Hala? EAJ-an nahazmendua egon da, ipatu dugunean emendakin bat onartu zela, eta emendakin bat onartu zen, eta gero ez da egikaritu, eta ez duzuen ez erantzun, bigarren txandan, segurtasun kamerei dagokienez, esan beharra daukagu, hau orain, naiz eta EAJak ez digun erantzun horren inguruan. 2008ko urtarrila Barakaldok, 4 segurtasun kamera gehiago jarriko ditu tuneletan delituak saiesteko, ez dago segurtasunik, eta bai, jarduketa horiek egiten dira adibidez Barakaldon. Barakaldoko udalak egin albadu, noski, Getxoko udalak egin aldu. Eta gero, besterik gabe eta bukatzeko, ikusita zein izango den bosketa, gaur da loteriaren sosketaren eguna, Gabonetako loteriaren sosketaren eguna, eta ikusten dugu errazagoa dela norbaiti loteria tokatzea, edo sosketan zenbaki bat tokatzea, EAJaren eta sozialisten rodilloak emendakin bakar bat onartzea baino. Errazagoa da loteria irabaztea. Hori gertatzea baino, mila esker. Bueno, Uriarte jauna, azken txanda. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bai. Ez dut orain dela 2 urte, ez dugu horatzen zentzu izan ziren, baina ez dut alderdi guztien emendakinen batzuk onartu egin genituela, orain dela 2 urte. Eta, bueno, beraz, bai, ni aipamen txiki bat egin dut, eskatu duzu ja 2 aldiz eta bazalduko dizuet. Egia esan, la ley de biovigilancia exige que haya... Bideozaintza legeak eskatzen du ciertas cuestiones, ciertas características para... ezaugarri batzuk betetzeko, instalatzeko, eta horiek lotuta daude delinkuentziarekin eta horrelako gauzekin. Hala, guri dagokigunez, ez da hori betetzen eta horregatik ez dira instalatu. Hori behin baino gehiagotan ez azaldu da, eta espero dugu betekizunak ez betetzea izan ere datu ona delako. Baina hori aparte, beste hainbeste izan da zure insistentzia, azkenean erantzun hori eman dizut, ez nuen pentsatuta hori ematea. Nik azken zandau normalean beti gabe ditzen dut, eskerrak emoteko, azteko alkateari, berak eskerrik asko alkate Andrea, berak borondate osoa ipintzen dago aurrekontuak garatzeko, diseinatzeko eta markoa argi eta garbi ipintzen dago aurre ateratzeko, eta hori eskertzekoa da, eskerrik asko. Bai negoziaketan ibili zareten eta ibili garen gure taldetatik zinegotxei, bereziki, esfortzua garrantzitsua izan da, oposiziokoena ere bai,
Así que eskerrik asko zuei bai. Udal gobernuan zaudeten zinotxi guztiei errazten duzue asko negoziaketan. Hau da, guk batxarretatik itzultzen garenean zuei eskatzera gauzak eta ia bidegarriak diren, beti zaudete prest horri erantzun bat emateko eta zuen arloetan garatzeko teknikoki ere bai. Beraz, zuen arlo guztietako udal teknikoi ere bai, eskerrik asko. Eta hau esan da, baikortasuna partekatu nahi dut, eta mezu hau da getxostar guztiei, naiz eta hemen batzuetan eztabaida ikusi, gero egia da, kapasa garela akordatzeko puntuak, eta igual aurrekontu honetan, ez da horrela ikusi, baina datorren urtean akordio gehiago gongo direla, eta ez bada horrela, pentsat, bermatuta dago udal gobernuak aurrera aterako dituela, bere legealdi plana, aurrekontua, eta hori ere bermatuta dago. Beraz, alde horretatik, baikortasuna partekatu nahi dut. Zorionak, bihar beste osoko bilkura bat edukiko dugu, baina, nik aprobetxatu dut aukera hau guztiei zorionak esateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eta honekin batera, enmendakinak bozkatzera pasatuko ginateke. Beraz, hasieran Elkarrekin Podemoseko enmendakinak bozkatuko ditugu, beraien zenbakiangatik, bale? Bale, lehenengoa, aldeko botoak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioak, EH Bildu. Bigarrena, aldeko botoak, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Hirugarrena, alde, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos. Kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Laugarrena, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Bosgarrena, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE eta PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Seigarrena, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Zazpigarrena, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV. Abstentzioa, PP. Zortzigarrena, alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, PP, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioa, EH Bildu. Bederatzigarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. Hamargarrena, alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioa, EH Bildu. Hamaikagarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioa, PP. Hamabigarrena, alde, EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Hamahirugarrena, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV.
14. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 15. alde, EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 16. alde, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, EH Bildu eta Partido Popularra. 17. alde, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 18. alde, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 19. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, PP. 20. alde, Elkarrekin Podemos kontra, PP, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV. Abstentzioa, EH Bildu. 21. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, PP. 22. alde, PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 23. alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 24. alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, PP. 25. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. 26. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, Alderdi Popularra. 27. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, PP. 28. alde, PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 29. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PP, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 30. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, PP. 31. alde, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 32. alde, PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 33. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, PP. 34. alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PP. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 35. alde, PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 36. alde, PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 37. alde, PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 38. alde, EH Bildu, PP, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV.
39. Alde, EH Bildu, PP, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 40. Alde, PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV. 41. Alde, alde, Elkarrekin Podemos bakarrik. Kontra, PP, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Abstentzioak, EH Bildu. 42. Alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Abstentzioa, PP. 43. Alde, EH Bildu, PP, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV. 44. Alde, PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 45. Alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PP, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 46. Alde, EH Bildu, PP, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV. 47. Alde, PP Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 48. Alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Abstentzioak, PP. 49. Alde, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 50. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 51. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PP, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 52. Alde, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Abstentzioa, EH Bildu. 53. Alde, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Abstentzioa, EH Bildu. 54. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PP, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. 55. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 56. Alde, EH Bildu, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin, amaitzen ditugu Elkarrekin Podemosek aurkeztutako emendakinak. Orain, EH Bilduk aurkeztutakoak bozkatuko ditugu. Lehenengoa, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Abstentzioak, PP. Bigarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Abstentzioa, PP. Hirugarrena, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PP, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ, PNV. Laugarrena, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Bosgarrena, alde, EH Bildu. Kontra, PP, PSE, Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV. Eta, Era a favor.
Bai, berriro errepikatuko dugu. Bueno, orduan, alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos eta gainontzekoak kontra. 5. zan. Oain, 6. Alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 7. Alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PP, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 8. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PP, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 9. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 11. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV eta PP. 12. Alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV eta abstentzioa PP. 13. Alde EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP eta Elkarrekin Podemos. 14. Alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV eta PP bai. 15. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PP, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 16. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 17. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 18. Alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioa PP. 19. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioa PP. 20. Alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa Partido Popularra. 21. Alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PP, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 22. Alde EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 23. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 24. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 25. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 26. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV abstentzioa PP. 27. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioa Partido Popularra. 28. Alde EH Bildu Elkarrekin Podemos kontra,
PP, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin Partido Popularraren emendakinak bozkatzera pasatzen gara. Beraz, lehenengoan alde PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontra PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Bigarrena, alde PP, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Hirugarrena, alde PP, kontra EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Laugarrena, alde Partido Popularra, kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Bederatzigarrena, alde PP, EH Bildu bai edo ez. Alde PP, kontra PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioa EH Bildu. Hamargarrena, alde PP, kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV eta baita Elkarrekin Podemos. Abstentzioa EH Bildu. Hamabigarrena, alde Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamairugarrena, alde Partido Popularra, kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin batera emendakinak amaitutzat emango genituzke. Eta orain bai aurrekontua bozkatzera pasatuko ginatekela. Beraz, 2022ko urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektuaren bozketaren alde PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin, beraz, aurrekontua onartua geratzen da. Eta honekin amaitutzat joko dugu osoko bilkura hau bihar ikusten gera beste osoko bilkuran. Venga, bihar arte.